Egunon, bederatziak eta 3 minutu direnean osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenik eta behin beti egiten duan moduan iragarki bat, un anuncio para vecinos. Beti bezala, auzokidei gustatuko litzaidake esatea zuen eskura daukazuela aldi bereko interpretazio zerbitzua eta horretarako gailuak daude atetik sartu eta eskuinetara. Hasiko gara beraz gai zerrendarekin. Denok dakigun bezala eta arrazoi ezberdinetatik ez Iñaki Gamero Alderdi Popularren aldetik eta Paula Amieba guk getxoen aldetik ez direla egongo, denok dakigun zer dela eta bestaldetik Kike Prada pixkat berandu etorriko dela ala adirazi digute oraintxe bertan. Beaz, hasiko gera gai zerrendarekin 122. puntuan Getxoko Udalbatzak 2018ko uztailaren 25ean egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena, idazkari jauna. Inork ez du aldaketarik proposatu, beraz, inork ez baldin badu zer esaten onetzitzat eman dezakegu, bai? Aurrea jotzen dugu beraz, ogasuna kontuak ekonomia sustapenak gisa baliabideak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruan, 123. puntuan 2018ko bigarren hiruhilekoko aurrekontuaren burutzapenaren berri ematea. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena, hau da, 2018ko bigarren hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorraren exekuzio egoera jakintzat ematea zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedientean jasota dago. Inork ez baldin badu eskatzen, horrengora pasatzen gara, 124. puntura beraz, hainbat dekretuaren berri ematea transferentzien bidez aurrekontuak aldatzeari buruzkoak. Eskari jauna. Batzordearen proposamena, hau da, transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak. Eskerrik asko, horrengo puntura pasatzen gara, inork ez baldin badu eskatzen, eta 25. puntuaren zuzen, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, bankiaren maileguaren aurreratutako amortizaziorako. Batzordearen proposamena hau da, honestea, gehigarrizko kreditu emateko espedientea, zenbaki 2018-45, zenbatekoa 1.450.650,05 euro duela, aurrekontu partida hori lotuta dagoena. Gastoak, maileguen amortizazioa eta finanziazioa diruzaintzak erakinak gastu horretarakoa. Ignacio Uriarte, zurea hitza. Bai, egun guztiai, eskerrik asko alkatea hona. Puntu honetan, urrengo azapena emango dut. Se solicita la amortización anticipada de un... Amortizazio bat eskatzen da bankiaren mailegurako. Askotan, osoko bilkura honetan eskatu da diruzaintzako, geldikinerako, kargurako, kargatzeko mailegu horiek. Eta orain erabaki dugu hori egokia dela egitea. Izan ere, ekitaldi honetan amortizatu egin dira mailegu batzuk interes tipo desberdinen arabera, Euriboraren arabera, eta 103 izan da zenbateko hori gutxi gora bera. 2018koa, 3 milioi eurokoa baino gehiagokoa izan da. 2018ko aurrekontu informazioan agertzen den bezala. Hala, zor eranskinean agertzen da bankiarekiko daukagun maileguan, 1.000.000 eurokoa baino gehiagokoa izango litzatekeela geratzen zaiguna. Eta zenbateko hori amortizatzeko proposatzen dugu. Eta espero dugu zor hori zerora murriztea hemendik eta EPS-atz batera. Esan bezala, 1.000.000 baino gehiagokoa da saldo bizia. Eta hori horrelakoa da Euriborraren egoeraren eta bestelako interes mota batzuen egoeraren ondorioz. Proposamen hau ekartzen da gaur ona, osoko bilkurara, eta horren inguruan esan behar da legegeria ekonomikoak eta estatuko bestalako araudi batzuek esartzen dutela hori egin behar dela ekonomia egoera honean egon dadin. Udalean egoera ekonomikoa ondo da, baina egoera ekonomikoa
areagotzen bada, hau da, zor hori areagotzen bada, hobe da, zor hori murriztea, naiz eta titulu nominalean izan. Baina hori egiteko ezin dugu gure inbertsio beharrak alde batera utzi eta gainera udalerria hobetzen jarraitu behar dugu. Beraz, urratsak eman behar ditugu hori lortzeko eta legegintzaldiaren amaieran 10 milioi euro baino gutxiagokoa izan beharko da saldo bizia. Eta horrela gainera bideragarria izango da zorra osorik kentzea hurrengo legegintzaldirako. Hala ere, garrantzia gutxiago daukan arren kontuan hartu behar dugu, amortizazio aurreratuaren aukera azpimarratzeko Euribor hori hasi daitekeela inflazioaren arabera eta Europako Batzordeko presidenteak esan duen bezala. Eta horregatik uste dugu zorra lehenik eta behin murriztu behar dugula eta ahalik eta lasterra enpresarik gabe, baina hori egin behar dugu. Hala, 2009ko abenduaren 31an, orain dela 9 urte ia, saldo bizia 42 milioi eurokoa zen. Eta abenduaren 31an amortizazioa 10 milioi eurokoa baino gehiagokoa izango da. Beraz, esan dezakegu azkenengo 9 urteetan, krisialdia egon den urte hauetan, gogorrak izan direla, paralizazioa, geldia, erazpena egon da. Baina hala ere, udal honek inbertsioak egiten jarraitu du eta saldo biziaren amortizazioa 31 milioi eurokoa baino gehiagokoa izan da. Hau da 9 urteko saldo bizi horren 9% gutxi gora bera. Andrade, zure da hitza. Eduardo Andrade. Mikrofonoa mesedez. Norbaitek entzuten badu mikrofonoa mesedez. Ignacio Uriartek esan duen bezala, askotan eskatu da osoko bilkuran eta PPek askotan eskatu du mailegu horiek amortizatzeko eta horregatik zor publikoaren amortizazioa onestuko dugu. Hain zuzen ere guk askotan eskatu dugulako eta aurrekontu likidazioak egin direnean hori eskatu dugu eta zorionak gobernu taldeari esaten dena gora bera ez dauka zentzurik diruzaintzako oso berakina edukitzea, hain zuzen ere 42 milioi eurokoa eta oraindik zorra eukitzea bankuekin. Badakit askotan esaten duzuela interesa oso basua dela mailegu horietan eta diru hori hartzen duzuela eta bankero izatera jolasten duzuela eta hori ondo inbertitzen duzuela, badakit hori esaten duzuela, baina guk kesa hori helarazi dizuegu zuen papera ez delako hori, hau da, bankero izatera jolastea ez da zuen lana eta zorra murriztea erabaki baduzue, zuen ondoan egongo gara eta erabakia babestuko dugu. Esan bezala, familia on batean egiten den bezala egin behar dugu. Hau da, kontuan dirua daukatenean maileguak kentzen dituzte familiek ondo funtzionatzen badute eta loteria sari garenean mundu guztiak esaten du gauza bera, maileguak kendu ditut, inork ez du pentsatzen diru hori, hau da, loterian irabazi duen diru horrekin jolastea interes finkoarekin eta esan bezala mundu guztiak egiten duen gauza hori da, zuzen ere, maileguak kentzea eta posten gara benetan erabaki hori hartu izanaz, EAJ-ari eta PSE-ri gauza bera gertatzen zaielako akatsak egiten dituztenean soilik pentsatzen dute agian aukera beste bat dela eta berriz ez nahi du zorionak zorra murrizteko erabaki hori hartu izanagatik. Honen aurrean pizkat zapore gazigozoa daukagu. Batetik bankuei zor diogun dirua kentzea ontzat ematen dugu, beste kontu bat izango litzateke jakitea zergaitik zor diogun bankuei dirutza hori, zein makroproiektotan sartu dan, baina gero, ontzat ematen dugu, baina guk uste dugu be kontuan hartu behar dela zein da momentu honetan prestamoiek dauzkan gastuak edo kostuak, eta zeuk esan duzun bezala kostua hutsa da, ez dakala inolako kosturik, eta jakitea zergaitik orain egiten den hori, eta ez da egin adibidez iaz, diruzaintza soberakina handiagoa zenean edo aurrek urtean. Eta hori egiten denean, guk be pentsaten dugu, beste gauza batzuk ere badauzela diruzaintzako soberakina gastatzeko. Batez be, izaera soziala dauzkaten gastuak, eta askotan topatzen dugu pleno honetan esaten zaigula ez dagoela horretarako dirurik, edo ez da horretarako momentua. Eta lehen ez du hitz egin, baina bai gogora ekarri nahi dut, agian kudeaketa ere hobetu daitekela diruzaintza soberakina horrekin, ze lehen izan dugu urte erdiko exekuzioaren dazioa, eta hor, aipatzearren bakarrik bi gauza ikusten diela, eta da, bat, diru laguntza asko berandu doazela, eta horrek herri elkarteen kalterako dela,
Eta bestetik, adibidez, gizarte laguntzetan bakarrik 25% banatu indala urteko lehenengo 6 hilabetetan. Suposatzen dugu, egoera txarrean dauzen getxostarrek, egoera txarrean egoten diela urtearen hasieran eta bukaeran. Ez diela denak batera egoera txarrean egoten urte bukaeran. Beraz, agian diruzantzatzo berak inori erabil daitekela ere udal honen kudeak eta hobetzeko hainbat arlotan nahiko kaskarra ikusten dugula edo izaera soziala dauzkaten proiektuak erabiltzeko. Bankuei zorrak kentzea, ontzat ematen dugu, beti ere udalaren egoera konpontzeko baldin bada, udalaren egoera hobetzeko baldin bada, eta batez ere adibidez, jende gehiago kontratatzeko baldin bada, enplegu publikoa sustatzeko, baina zoritxarrez ikusten dugunaz da udal honen apostua dela subkontratazioaren apostua. Baina, bueno, printzipioz esan bezala, gazi gozo zapore baten aurrean gaude, orduan gu azten ditu ingo gara. Susan Andoio. Eskerrik asko, alkate jauna. Eta egun on guztioi. Guk ez daukagu zalantzarik bihar, hauze izango da albistea prentzan, zorra amortizatuko dugu, inbertsio handiak egiten ditugu eta dena egiten dugu primeran. Guk apur bat azpimarratu nahi dugu esan dena. PP-ko bozeramaileak eta EH Bilduko bozeramaileak esan dutena azpimarratu nahi dugu. Herritarrei esaie gauza bat esaten, hau da, aurrekontuak ez direla egikaritzen 100%. Hori ez dakit eta horregatik daukagu diru zaintzako geldikina eta horregatik amortiza dezakegu zorra. Suposatzen da diru hori gastatu behar dela auzokideen onurako eta azkenean guk daukagu diru hori, udalean dago diru hori eta horregatik guztiagatik abstenituko gara. Bozketara pasatzen gara zuzenean, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra, abstentzioak, guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos. Beraz, unetzita geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara. 126. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea onesteko proposamena, eskolatzeko gastuetarako diru laguntzaren suskidura gehitzea. Eskari jauna. Batzordaren proposamena hau da. Honesteak gehigarrizko kreditua emateko espedientea 50.000 eurokoa aurrekontu partida hori lotuta. Familiei hezkuntza jarduerak gastu moduen eta finantziak eta diru zaintzak erakina gastu orokorretakoa. Edor Andrade. Gracias, señor alcalde. Mila esker, alkate jauna. PP badago proposamen honen alde. Izan ere, diru laguntza horiek areagotzearen alde gaude. Izan ere, gaur egungo aurrekontua 1.000 eurokoa da eta 50.000 euro gehiago emango dira. Askotan eskatu dugu, alderdi popularretik, eta guk uste dugu hori zuzena dela. Hala ere, gauza batzuek eskatzen gaituzte, espero dut hori Inaziok argitzea. Lehenik eta behin ikusten dugu, oinarri arautzaileak honetzi zirela 2018ko irailaren 11 eta gaur 26 da. Eta oraindik ez dira argitaratu. Ez webgunean, ez aldizkarian, beraz ez dakit epeak irekita dauden diru laguntzak eskatzeko, baina nolanahi ere, esan bezala ez daude argitaratuta. Eta aurrekoekin bakarrik aldera ditzakegu eta gauza batzuek eskatzen naute adibidez, diru laguntza horietan, espero dut orain aldatuta egotea, baina ez dakit oraindik ez direlako argitaratu, baina soilik kontuan hartzen zen, eskola materiala ordaintzeko katastro balioak ziren oinarri bakarra eta nik uste dut errenta hartu behar dela kontuan horrelako gastuak finantzatzeko eta bestetik uste dut urriak direla diru laguntza horiek aurreko urtean eman zirelako 40 eta 60 euro bitartekoak eta hori gutxi da. Izan ere, okuk esaten duen bezala, eskola hasierako gastua 500 eurokoa da, batez beste, Espainia osoan, eta badakigu, atzo esan zen bezala, Getxon erosketa egitea oso garestia dela. Espainiako lekurik garestiena da, hain zuzen ere, beraz 40 edo 60 euro ematea ez da nahikoa, eta nik eskatuko nuke diru laguntza horiek handitzeko oinarriak aldatzea gustatuko litzaidake, baina ez dut aukerarik izan proposamen hori egiteko. Mila esker. Inezio Uriarte. Egunon berriz, eskerrik asko berriz. Bueno, se ha explicado durante la legislatura
legegintzaldian askotan azaldu da, eta oinarriak eta eskola materiala erosteko diru laguntzen deialdia egiten da udalerriko familientzat, eta eskola adinean dauden seme-alaben kopuruaren araberakoa izaten da laguntza hori, eta laguntza hori ematen da PSEk eta EAJak hartutako erabaki proposamenaren arabera 50.000 euro ematen dira 2016an dakizuen bezala diru sarrerak basoagoak ziren eta 100.000 euro bakarrik eman ziren horretarako eta 50.000 euro gehiago emateko aukera sarri zen eta programatuta dagoenez ikusi dugu beharrezkoa dela hori osatzea 50.000 euro gehiago ematea zenbateko horretara heltzeko eta osoko bilkurara ekartzen dugu eta posten gara benetan lortuko dugulako 50.000 euro gehiago izatea eta nola ez asko posten gaitu hori eman ahal izateak. Finantziazio osoa eduki arte 15 egun itxarotea esparo genuen argitaratzeko osoko bilkuran onartu ostean negoziazioa itxita egongo da eta horrela izapidetxe prozesua hasiko dugu. Hala, irizpideei eta oinarriei dagokienez, balorazio bat eginda eta proposatzen da familia errenta estandarizatua gehitzeko proposatzen da eta dakizuen bezala ordenantza batzuetan hori sartuko da, baina purka egingo da eta oraingoan erabaki da ez ukitzea diru laguntza hauek momentuz, baina ziurazki etorkizunean aldatuko dira, baina esan bezala ziurazki hurrengo legegintzaldian izango da. Beraz, kadastro balioaren irizpidea mantentzen da eta eskaeren 90% baino gehiago egikaritzen dira diru laguntzekin eta balio horrekin. Beraz, katastro balioak berritu egin ziren 2017an eta horiek, hau da, balio berriak ezarri dira eta 50.000 eurotik 100.000 eurora pasada eta horregatik balio katastral gehiago sartzen dira eta eskaeren 90% baino gehiago betetzen dira, hau da. Hori ematen zaizkie laguntzak, bai, nahi dugu hori hobetu, baina pertsona askok eskura ditzakete laguntza horiek eta hala ere zuhur jokatzea erabaki dugu eta pentsatu dugu errenta familiar estandarizatua gehituko dugula, baina aurrerantzean eta purka. Baina hori askotan kontuan hartzen da, udal honetan, familia unitateko diru laguntza asko eta ordenantza askotan hartzen da kontuan irizpide hori, baina modu apur bat egokituan. Hala ere, kasu honetan zuhur jokatzea erabaki dugu eta hori hurrengo edo beste momentu batean egitea erabaki dugu eta hori da arrazoia. Bai, egunon guztioi, eskerrik asko. Labur esateko, Euskal Herria Bildutik ontzat ematen dugu diru laguntza hau. Noski, irizpidea bide horretan segitzeko deialdia egiten diogu udal gobernuari, hau da, errentaren araberako diru laguntzak ematea, ez bakarrik katastroaren arabera, baizik eta justuagoa deritzogulako familia errentaren arabera izate horri. Hala ere, ontzat ematen dugu eta begi honez ikusten dugu diru laguntza hau. Beraz, baiezkoa bozkatuko dugu. Santiago Sain, zurea hitza. Buenos de Ciudadanos. Ciudadanosetik uste dugu ekimena ona dela eta horregatik diputatuen kongresura eta autonomi erkidego batzuetako kongresuetara eraman ditugu eta horregatik gobernu taldearen proposamena onetsiko dugu eta gainera esan nahi dugu guk mozio bat aurkeztu dugula gazteen prestakuntzari dagokionez eta horregatik gain zuzen ere koherenteak izateagatik alde bozkatuko dugu. Zuzenean, proposamenaren alde, hau batez onetsita geratzen da, beraz, aurrera goaz, gaitzerrendan, 127. puntura, hain zuzen, bai, aurrak egin. 127. puntuan, La Terraza izeneko udaleraikina ustiatzeko zerbitzua adjudikatzeko proposamena. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena hau da. Alde eragikorrenean jartzen du lehenengoa. Salen 21 SL eta Ostebus Servicios Hosteleros SL enpresek osatzen duten adjudikatzeko La Terraza izeneko udal eraikina ustiatzeko zerbitzua hilean 19.975 euroko kanonaren truke bezaren 21 barne
emotea. Kontratuen iraupena 10 urteko izango da, administrazio kontratua sinatzen den unetik aurrera zenbatuta. Kontratua behin bakarrik luzatu ahal izango da 5 urtez, sektore publiko kontratuaren legearen 9.2 artikularen 2. paragrafoak zehazten duenaren egokituko da luzapena. Hau da, nahitaezkoa izango da, enpresa buruarentzat, beti ere kontratuen epea amaitu baino, 2 hilabete lehenango gutxienez jakinarazten badu kontratazio organoak erabakiko du beren beregi. Epea beteta eta hala badagokio emandako luzapena, Getxoko udalarentzat doan izango dira emandako ondasunaren erabateko jabaria eta egindako obrak, eraikuntzak eta instalazioak. Bigarrena, sektore publiko kontratuaren legearen 153. artikuluan lehen eta 3. aparteetan zerratukoari jarraikiz, adjudikazio dunak kontratazio zerbitzuko bulegoetan agertu beharko da kontratu administrazio agirian formalizatzeko. Erabaki honen jakinarazpena jaso eta 15 egun balioduneko epean gehienez ere. 3. zenbat klausula sozial kontratazio publiko saltzeari buruzko Eusko Legebiltzarraren 3.016 legearen 5.4 artikularen zerratukoarekin bat etorriz, enpresa adjudikazio dunak adierazi du kontratuaren zede den jardueran arituko diren langilea aplikagarrik zaien hitzarmena kolektiboa Bizkaiko ostalaritza hitzarmena dela. Joseba Arregui. Egunon, bueno, traemos hoy la propuesta de adjudicación de la concesión de este edificio. Ereagan dagoen La Terraza udal eraikinaren ustiakuntza kontratua da karkizuegu ona eta 10 urterako proposatzen da, hau da, 4tik 10 urtera igarotzen da esleipen denbora, horrela esleipendunak denbora nahikoa izan desan proiektua garatzeko eta horrela hori egokitzeko nahi dituen inbertsioak egin ditzan. Bi aldeek erabakitzen badute, gainera 5 urtez luzatu ahalko da kontratua. Lizitazio prezioa 5.000 euro ingurukoa izan zen hilean, baina azkenean 16.000 euro ingurukoa izango da hilean. Gainera, orain langileak direnak hartuko ditu, 20 zehazki, eta gainera konpromisoa hartzen du kalifikazio energetikoa hobetzeko eraikinean. Eta hori aurkeztu beharko du kontratuaren lehenengo urtea, orain zuzen ere lizitazio honekin, ostalaritza udal lizitazioetan dauden eraikinen egoera hobetuko dugu, La Ola, La Terraza eta horrelako eraikinei dagokienez. Beraz, usategi bakarrik dago hobetzeke. Eta askotan hitz egin dugu honen inguruan, izan ere, lizitazio egin aurretik, irisgarritasun obrak egin behar dira, irisgarritasun hori hobetzeko eta generatzu eta usategi parkea konektatzeko eta irisgarri egiteko eraikina bera. Horrez gain, eskuhartze batzuk egingo ditugu eraikina birgaitzeko eta berrikuspen teknikoak betetze aldera. Hau da proposamena eta onartzea espero dugu. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Mila esker alkate jauna. Gu ere, gobernu taldearen proposamenaren alde gaude eta kontratua luzatzearen alde ere bagaude. Josebak esan duen bezala epeak laburragoak izango dira eta horren alde gaude. Plegu bat ezarri genuen epeak luzatzeko. Horrela, esleipendunak segurtasun maila handiagoa dauka, denbora gehiago izango du, inbertsio gehiago izango ditu edo egingo ditu lokalean, udalak ere diru sarrera finko batzuk izango ditu epe luzeagoan eta gainera hautapen prozesuek dakartzaten gastuak aurreztuko ditu. Asko posten hau ikusteak izan ere epean esleitu egin dugu La Terraza eraikinaren erabilera eta lehen bunker bat ekarri zuen ona gobernu taldeak. Izan ere hori zen bere helburua eraistea eta bunker bat eraikitzea, baina posten naiz hasierako eraikina mantentzen da eta eraikina zegoen bezala mantenduko da. Beraz gobernu taldeari gauza bat ohartarazi nahi diegu. Arregik esan duen bezala, usategi eraikina oraindik ez dago behar bezala. Zuek oker bat izan zenuten, gaizki eta txarto joan zineten esleipen prozedurara, usategi eraikina itxi zen, pleguak ez ziren ireki, ez ziren azterlan egokiak egin, eta igogailu bat jarri beharko zen, ikusiko dugu hori egiten den azkenean, baina akats bat egin zenuten, gaizki eta txarto kudeatu zutelako eraikinaren egoera eta horrek ondorioak dakartza udalerriko herritarrentzat eta gainera guk diru sarrera hori galtzen ditugu. Bozkatzen, zuzenean bozketara jungo inateke, beraz, proposamenaren alde.
Jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra abstentzioak, EH Bildu, guk, Getxo eta Ciudadanos, beraz, onetsita geratzen da proposamena eta urrengo puntura pasatzen gara. Hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparroaren barruan eta 28. puntua udalaren ondasun eta eskubideen 2017ko abenduaren 31ko inventarioaren zuzenketa honesteko proposamena. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena udalerengoak etxeko udalaren 2017ko abenduaren 31ko udal inventarioaren honestea erantzitako zedean azaltzen diren baldintzetan. Bertan agertzen da bebai inventarioaren laburpen kuadroa. Bigarrena, estatuko administrazioi eta Bizkaiko Foru Aldundiari erabaki honen eta honetzi den inventarioaren berri ematea. Hirugarrena, alkatetza udalburutzari ahalmena ematea erabaki hau betetzeko behar diren zelapen guztiak eman ditzan. Inork ez baldin badutxe, eskatzen bosketara partzen gara zuzenean. Bai, Kike Prada? Eskerrik asko. Bueno, en relación a este titular... Orain, udalaren ondasun eta eskubideen 2017ko abenduaren 31ko inventarioaren zuzenketa honesteko proposamena ekartzen da ona osoko bilkurera eta gauza bat aipatu nahi dugu. Dokumentazioan aipatzen den bezala, bai, jaso dira udal ondareko ondasunak, baina esan nahi dugu guketik berriz ere kritikatzen dugu gauza bera. Hau da, gobernu taldearen kudeak eta ez da ona. Izan ere, legez ezarritako dirua ez du ematen gobernu taldeak lurzoru udal ondarea babesteko. Gainera, hori erabili behar da etxebizitza soziala eraikitzeko. Ez duzue dirua eman horretarako 2017an eta ematen du 2018an ere ez duzuela egingo. Beraz, ez dakigu zein den gobernu taldearen jarrera. Izan ere, lurzoru udal ondarea ez duzue erabiltzen eta ez duzue horretan inbertitzen gizarte etxebizitzak eraikitzeko. Legegintzaldi osoa eman dugu hori salatzen. Ez bakarrik ez dela dirua ematen, baizik eta diru gehiena erabili dela Getxo Antzokia eraikitzeko, baina bai, egia da, hala ere 10 urte beranduago, dirua behar duzuen horretan gastatzen duzuela, baina berriz ere esan nahi dugu, ez da zuzkidura egokia inbertitzen udal ondare horretan. Ez dugu ulertzen eta ez dakit zuek hau nola azaldu aldio zuen Getxoko hiritargoari. Pues muy sencillamente. Oso arrasa da, azalpena, legea betez, hori da egiten dugune eta azalpena badago, eman da. Izan ere, 2014-2017 bitarteko aurrekontuetan, kopuru hori, 85 milioi eurokoa ingurukoa da, eta PMS-en 2 milioi euro baino gehiago gastatzen dira, eta 10 milioi baino gehiago gastatu dira horretan. Horiek dira, zifra argiak. Udal kontabilitatea da eta horretan gastatzen da aurrekontua, baina horrez gain eta argitzearren gainera etxebizitzan adibidez Alangoko promoziotik 30 milioi euro baino gehiago gastatuko dira, baina horiek ez dituzue aipatzen, ez aizuelako interesatzen hori esatea. Horrez gain orain inoiz baino etxebizitza sozial gehiago egiten ari gara eta oraindik Iturribarri eraikiko dugu, Benantzion eraikiko dugu eta Sarriko Bason eraikiko dugu, baina horien batzuen aurka zuek agertu zarete. Beraz hori da Getxoko gobernu taldearen proposamena etxebizitzaren arazoa konpontzeko. Horrez gain Euskadiko Auzitegi Gorenak esaten du PMS-ren erabilerak anitzak direla eta ez dagoela bakarrik oinarrituta babes ofizialeko etxebizitzaren eraikuntzan. Beraz, argitu zuen burua eta ez aldatu edo ez interpretatu araua zuek nahi duzuen bezala. Eta mesedez, etxebizitza proiektu bat aurkeztu, promozio publikoko etxebizitza bat aurkeztu Getxorako. 6 hilabete baino ez dituzue horretarako. Kike Prada. Eskerrik asko. Le ruego, señor... Hirigintza arduradunari eskatuko nioke, gezurrik ez, esateko zer egin duzu ez zuek, zer nolako ekarpena egin duzu 2017an, 0 euro eman dituzue 2018an, 0 euro, eta aurreko urteetan zer egin duzue, bai, milioi asko inbertitu dira etxebizitza arazoa kudeatzeko, baina zuek sortu duzue arazo hori, eta ematen du, gauzak gehiago errepitzeagatik gauzak hobeto egiten direla, baina ez da horrela, esan bezala.
promozio publikoari dagokionez, oraindik ez dakigu zer egingo duzuen edo zer egin duzuen. Oraindik dago ikusteke bai, udalak parte hartzen du promozio publikoko ekimenetan, baina zer da, ekimen publiko edo pribatua. Parte hartu arren, hori ez dago argi. Beraz, ez esan gezurrik eta ez aldatu errealitatea. Talde hau ez dago etxebizitza publikoaren aurka baizik eta zuek egiten duzuen lekuetan egitearen aurka gaude adibidez, faduran uholden arriskua oso handia delako eta gukek arrazoia daukan oraindik egiaztatzeke dago. Beraz, guk, bai, egin ditugu etxe bizitza proiektua, baina zuek erredikulizatu dituzue eta ematen du hori dela zuen helburua guk getxorekin. Aiboako lurzoruetan ere eraikitzea proposatu duzue. Eta Martiturriko poligono industrialean ere, barkatu ez dut izena gogoratzen, baina bueno, zuen ideiekin ez gara ados egon, beste proposamen batzuk egin ditugu, baina gobernu taldearen ezetza etengabea da. Beti esaten diguzue ezetza eta gainera erridikuluak direla esaten duzue. Baina berriz ere esango dut, 10. kapituluan, eta diru sarreren lehenengo eta 2. kapituluan, zer ekarpen egin du gobernu taldeak. Kontua ez da zertan erabiliko den dirua. Baina badakigu legeak esartzen du etxe bizitza sozialean gastatu behar dela, baina Getxo Antzokian inbertitu da diru hori guztia. Orain arte hori eginda, baina benetan posten gaitu bidea aldatzeak, izan ere etxe bizitzaren arazoa zuek sortu duzue, eta bai, orain konpontzean jarri duzue harreta. Proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos eta guk Getxo beraz honetzita geratzen da proposamena, eta hurrengo puntu batzen gara, kasu honetan mozioak eta interpelazioen esparruaren barruan. Egun eta 29. puntuan PP Alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa udalak kontratatutako enpresen kontrolari buruzkoa. Edor Andrade, zurea da hitza. Eskerrik asko, jauna. Moción que presenta el Partido Popular sobre el control de empresas contratadas por el Ayuntamiento. De un tiempo a esta parte son constantes las denuncias que las familias de nuestro municipio están realizando a través de las redes sociales sobre el mal estado de nuestro pueblo. Dira gure udalerriko familiak sare sozialen bitartez gure herriaren egoera txarrari buruz egindako salaketak. Egunero biztanleak kexu dira beren kalen zikinkeria, zaborren bilketaren funtzionamendu txarraz, lorategien egoera eskasaz, obra pribatuak eta publikak egikaritzeko praktikak eskarraz, aurrentzako zabuen egoera txarraz eta bar. Getxoko udaleko zerbitzu ugari entitatei pribatuek kudeatzen dituzte lehiaketa eta adjudikazio publikoen bitartez. Zerbitzu horiek udal zerbitzutetik kanpo entitate batek kudeatzeak ez du udala salbuesten zerbitzu horiek ematearen bermatzaile moduan duen erantzukizunaz, eta horrek gobernu taldeari hainbat bete behar dakarzkio. Horiek ez dira kontratazio prozesuarekin amaitzen, jarraitu egiten dute kontratuaren indarraldian eta indarraldi horretan zaindu egin behar da enpresa adjudikazio ondunak modu egokian betetzen eta garatzen duen kontratua. Horregatik guztiagatik, Alderdi Popularraren udal taldeak osoko bilkurari honako erabaki proposamena aurkezten dio. Getxoko udaleko osoko bilkura gobernu taldeari eskatzen dio, abian jarri dezan enpresa pribatu horiek emandako zerbitzuen kontrol eta jarraipen mekanismo bat, eta mozioaren berri udal edabaidetan ematea. Oposizioko taldeak ezagutzen dugun moduan herritarrek ematen dituzten kexak eta ez dutela baliabiderik udalarekin harremanetan jartzeko zaielako erantzunik ematen, esan dezakegu, sare sozialen bidalez egiten diren salaketak gero eta gehiago direla. Zaborren bilketaren sistema eskasa delako, herritarren ustez, zaborrak kalean usten delako, aparte utzita edukiontzien kontua, espero dut egunen batean gai horrez hitz egin ahal izatea, bestetik lorategien zerbitzuan, sare sozialetan ikusten dugu, bertan bera utzita daudela lorategiak, lorategi zerbitzua oso eskasa dela ikusten dugu. Hainbat kexa jasotzen ditugu ere, aurrentzako jolasen eremuak egoera txarran daudela. Orokorrean, udal honek bere zerbitzuak gaizki exekutatzen ditu. Badakigu kontrol zerbitzu bat duela, kontrol talde bat, baina gaizki funtzionatzen du kontrol talde horrek. Ez du diru publikoa ondo kudeatzen, eta hori bertan bera usten du, ez dio axolarik dirudienez, kamioia ez da pasatzen pasaberdan tokitik
eguneroko garbitzailea ez da pasaten pasa behar den tokitik. Lorazainak ez ditu zaintzen lorategiak zaindu behar diren moduan. Aurrentzako jolasen mantentze lanak egin behar dira eta ez ditu egiten eta alde egiten du edo zeudena baino gaizkiago urtzen ditu. Hori uskeria da. Eta gure ustez gobernu taldeak kontratatuta dauden enpresa horiek kontrolatu egin behar ditu. Esaten zen, esan izan da, atarietan argitaratuko zela, jarriko zela, kaleko garbitzaileak nolako maiztasunarekin pasako zen kaletatik. Hau da, herritarrek jakin ahal izatea, kaleko garbitzailea ze ordutan pasako dan kalea garbitzera, ze horrela dago planifikatuta. Hori planifikatuta dago segunetan eta ze ordutan pasatuko den, eta orduan herritarrek hori jakin beharko lukete. Eta edozein herritarrek esan ahal izan beharko luke udaletxean, gaur kaleko garbitzailea ez da pasa. Baina kontua da, kaleko garbitzailea ez dela pasatzen, astean behin pasatzen dela edo agian ez dela bat ere pasatzen. Beti jartzen diren kartelak gobernu taldearen propaganda egiteko jartzen dira. Baina beste zerbitzuak argitaratu egin beharko lirateke eta ez dira argitaratzen. Garbitasun zerbitzua nola funtzionatzen duen herritarrentzako argitaratu egin beharko litzateke. Birziklatzeko iragarpena jartzen dira, baina ez diogu esaten herritarrari bere kalea zein egunetan eta zordutan garbituko den. Guretzat argi dago, herritarren salaketak ikusita, zerbait ikutze egiten duela udal honetan, gero eta txarto gari gara funtzionatzen, eta espero dugu osoko bilkuraren gaineko taldeek gure iritziarekin bat egitea eta denon artean irtenbide bat aurkitzea. Ibon Rodríguez, tenemos una enmienda a presentar al Partido Popular. Euskal Herria Bilduk honako zeharkako gehigarria proposatzen dio Alderdi Popularrari. Bigarrena, kontratatutako enpresa pribatuen kontrol eta jarraipen mekanismoek ere kontratuan sinatu diren klausula guztiak betetzen direla bermatu beharko dute, eta bereziki langileen lan baldintzen bermea eta lan hitzarmenen betetze maila arautzen dituztenak. Ezin baita onartu, udal zerbitzuak eskaintzen dituzten langileek, naiz eta zeharka izan, lan prekarioak izatea. Alderdi Popularrari dagokio EH Bilduren aldetik mahai gaina jarritako zuzenketa edo etekin horren erantzuna. Beraz, Eduardo Andrade? Sí, en principio, bueno, el objeto era controlar la vida práctica, es decir, lo que vemos los ciudadanos en la calle, pero entendemos que esto es básico también, es decir, controlar, garantizar el cumplimiento de las cláusulas es esencial, por lo tanto no nos importaría incorporarla a esta moción si con eso conseguimos que la corporación, que este pleno tome una posición mayoritaria. Gracias. Eskerrik asko. Santiago Sainz, jarraitzen dugu beraz eztabaidarekin eta mozioa zuzenketa horren arabera, onartutakoaren arabera geratzen da, beraz jarraitzen dugu. Santiago Sainz. Sí, por nuestra parte, en primer lugar, nos gustaría comenzar la intervención. Guk esku hartzea eskertu nahi dugu, herritarrei eskertu nahi diegu, ematen dizkiegun ekarpenak, esaten digutelako zerbitzuan zer nolako gabeziak dauden edo zer nolako konpondu beharreko gauzak dauden gure herrian, hori alde batetik. Gero, Alderdi Popularrari esan nahi dugu ados gaudela beren proposamenarekin, baita EH Bilduren aldaketarekin ados gaude, nahiko koherentea da, beraz gure horrek babestuko dugu, baina jakin behar dugu honek dedikazio handia behar duela. Eta funtzionarioek ere, gure etxeko funtzionarioek, denok dakigun moduan,
nahiko lan asko dutela jakin behar dugu. Horrek esan nahi du, baliabide gehiago jarri behar diegula langileei, eta horrekin ados nago, baina gure jarrerekin koherenteak izan behar gara, esan dugunarekin ere koherenteak izan behar gara. 2016ko aurrekontuen osoko bilkuran Alderdi Popularrak esaten zuen diru gehiegi erabiltzen zela langileen gastuetarako eta gastu arrentuetarako, eta gaur eskatzen dugu gastu gehiago eskatzen dugu langileentzako, eta horrekin ados gaude, baina aurrekontuak aurkezten direnean ere lerro horiek ez dia kritikatu behar. Horregatik Alderdi Popularrari esan nahi diogu proposamen honen alde gaudela, babestuko dugula, baina koherenteak ere izan behar garela gure hitzaldietan. Eskerrik asko. Gracias. Enrique Olaso. Buenos días. Bueno, guk egiten dugun hausnarketa agertu diren 2 puntoekin guztiz ados gaude. Alde batetik, maila honen gainean jarri behar da zemotatako zerbitzuak ematen diren, ia kalitatezkoa diren ala ez, ia kalitate hori handitu edo txikitu egiten den, eta oso nabarmena da momentu honetan berantzagoa zela, eta gure ustez kontrol eta kalitatea lotuta daude, zenbat eta kontrol gehiago ziurazki kalitate gehiago ekiko genuke. Beste aldetik horrekin lotuta dago ere lanpostuena, guztiz ados gaude, EH Bilduk egiten duen proposamena hobetu egiten du. Baina badago beste gauza bat guk atera nahi duguna eta hausnartu nahi duguna, eta da zer gertatzen da etekinekin, zer gertatzen da onurekin, bakar batzuentzat dira onurak, privatizazioak baditu bere arazoak, edo onurak sozializatu egiten dira, ezen motatako herria nahi dugu etorkizunean, eta guk benetan planteatu nahi dugu etorkizunean, zerbitzu batzuk privatizatu egin direla era orokor batean, politika baten atzean egonda horren atzean, eta guk uste dugu municipalizazioa planteatu behar dela pizkanaka. Ez era batekoa, baina gauza batzuetan udalak zergatik ez du hartuko gauzen ardura, logikoa izan beharko litzateke. Baita kontrola eta zerbitzu hobea, baina etekinak ere barruan geratuta. Alde egingo dugu. Ibon Rodríguez. Hainbat gai ipatu diramen, gu aspaldi esan dugu gure ustez oinarrizko diren zerbitzuak, esate baterako garbiketa zerbitzua, edo hondakinen bilketa, edo loratzaintza, hainbat zerbitzu era zuzenean eman behar dituela udal honek, era zuzenean ematen direnean kalitatea hobeagoa dalako, langileen lanbaldintzak hobeagoak direlako, eta gainera aberastazuna eta udal honek sort dezaken aberastazuna hobeto banatzen delako. Horiek izan daitezke hiru arrazoi nagusi, baina gero ezin dugu ahaztu be azken hilabete hauetan ikusi izan dugula askotan udal langileak, era prekario batean diren udal langileak, era privatizazioaren bitartez udal zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresa pribatuetako langileak greban egon direla. Greban egon direla normalean euren baldintzak, lan baldintzak hobetzeko, eta greban egon direla askotan sortzen dan izugarrizko diskriminazioa lan berdina egiten, bi langile dauzelako, bat udalana eta bestea udal zerbitzua ematen duen enpresa pribatu baten langilea, eta euren soldata eta baldintzak guztiz desberdinak direlako. Eta horren adibidez orain daukagu Erromo Kulturretzean, adibide garbiena, hortik bilatu ditzakegu. Beraz, ados gaude zerbitzuak hobetu inbar diela, ados gaude zerbitzuak eta kontratuak udalak kontratuak sinatzen dituenean enpresa pribatuekin kontratu horiek kontrolatu egin behar direla, ez dakagu hain garbi, naizta udal gobernuak ala esan kontrol horiek egiten direla, horregatik ikusten dugu ontzat eta egoki Alderdi Popularrak planteatu duen mozioa, zerbitzuen kalitatea bermatu behar da, baina baita pentsatzen dugu ere, zerbitzuen kalitatea bermatzeko lehenengo neurria izan behar dela beti langileen lanbaldintzen egoera ona.
Hau da, egoera txarrean dagoen langilea ez du inoiz bere lana ondo egingo. Egoera txarrean dagoen langilea ez du inoiz bere lana ondo egingo, eta bere lana ondo egiten ez baldin badu zerbitzuaren kalitatearen kalterako da. Eta egoera horren aurrean, ardura ezin zaio langileari bota. Egoera horren aurrean, ardura bota behar zaio eredu bat inposatu duenari edo eredu baten alde egin duenari. Eta eredu hori, eta kezkagarria den eredu hori, da privatizazioaren eredua. Horregatik, gure helburua izango litzateke zerbitzu publikoan, oinarrizko zerbitzu publiko guztien publifikazioa, naiz eta epeka egon, guk duela urtebete, okerraz banago edo urte terdi planteatu genuen azkintezkela lorezaintzako zerbitzuarekin, hemen Alderdi Popularrak, PNVk eta ezetz esan zenuten, eta hori izango da gure burua. Baina bitartean bai uste dugu privatizatutako zerbitzuak edo era pribatuan eskaintzen diren zerbitzu publikoetako langileen bizi baldintzak edo lan baldintzak bermatu behar dituela udalonek, eta baita ere zerbitzu horien kalitatea bermatzea udalonen ardura dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Álvaro González. Bueno, parece que ya entramos en la etapa de la legislatura donde se puede decir lo que se quiere independientemente de lo que los datos digan. Dirudienez, datuek esaten dutena ari gara aztertzen legealdi honetan. Lorategien egoera ona da, zerbitzuen emakida ona da. Eta hain da ona atzo bertan 7,7 batekin puntuatu zuten zerbitzuerik herritarrek. Eta urtez urte, mozioak aipatzen dituen zerbitzuak bikainerekin edo 7 puntutik gora kopuntuazioa eman zaie zerbitzu horiei. Eta zergatik gertatuta hori, zergatik ematen zaiolako puntuazio ona, erreza da esatea eta zaila da egitea. Kontrol metodikoa ezartzen zaiela udalerriko zerbitzuei. Eta enpresek erabat betetzen dituztelako beren obligazioak. Denok dakigu, obra publikoek eragozpenak sortzen dituztela eta obrak amaitzen direnean mundu guztiak hazten ditu eragozpen horiek. Beraz, ni bakarrik esan behar dut, gobernu talde honek teknikarien zerbitzura eta eskuragarri jarri behar dituela baliabideak kontrol hori egiteko eta jarraipen hori egiteko, eta hori da egiten duguna. Gracias. Sí, gracias, señor alcalde. Pues vale, empezamos. Si alguien... Eskerrik asko. Eskerrik asko alkate jauno, gobernuan dagoenak pentsatzen badu, dena ondo dagoela eta dena perfecto dagoela, oso zaila da hobetzea, hori kezkagarria da. Alde batera guztea edo ez ikusi egitea komentatzen dena herritarren kexai ez erantzutea sare sozialetan salaketa asko daude, hori ikusita ikusi daiteke getxon gauzak gaizki funtzionatzen dutela. Eremu batzuetatik ezin da pasatu ere, bedarra gero eta gehiago hasten ari da eta ezin da pasatu hortik. Lorazainak non daude, ez dute inok, lorazainak ez dute belarra mozten. Hori, astebetean egon da parke bat, belarra hasita, eta ezin izan dugu zeharkatu. Eta herritarrek kexatu egiten horren gainean, eta herritarrek kexatzen direnean, zaborrak biltzeko kamioia ez delako pasa, edo kamio basatan norbaitek zaborra atera duenean, eta zaborra bertan geratzen denean, eta inok ez duenean jasotzen, edo zaborrontziak ez direnean ustean, edo arratoi bat kalean hilda geratzen denean, eta zabortzaileak ez duena jasotzen, ordu ze gertatzen da. Uskeria dago eta kontrolik ez da esartzen, eta gure ustez hori kontrolatu behar da, eta inor kontrolatzen ez bada, ezen izango da, hobetu. Gure ustez, tasa eta zerga oso altuak ordaintzen ditugu getxon, eta guk zerbitzu, maila bereko zerbitzu altuak nahi ditugu getxon.
Getxoko zergarik altuenak baditugu, Euskadiko zerbitzurik zergarik altuenak baditugu, Euskadiko zerbitzurik onenak nahi ditugu. Osea, norbaitek ibilgailua ezin badu aparkatu, tokitxerren aparkatzen badu, eroizuna jartzen bazaio, toki batean kotxea jarri duelako, hori ez da onargarria. Eskerrik asko. Bozketara pasten gara beraz, mozioaren Alderdi Popularra, EH Bildu, GUK, Getxo eta Ciudadanos, mozioaren aurka, jeltzaleak eta sozialistak beraz, onetsita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 150. puntuan hain zuzen, PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa udalerriko haur parkeetako segurtasunari buruzkoa. Miguel Ibabe, zurea hitza. Gracias, señor alcalde. Buenos días. Moción del Grupo Municipal Popular sobre la seguridad en los parques infantiles del municipio. Udalerriko haur parkeetako segurtasuna. Aurrentzako parketa lorategi ugari ditugu gure udalerrian. Etengabe jasotzen dira reklamazioak, horien mantenu eta gokitasun ezagatik, nahiz eta enpresa batek duen horiek mantentzeko ardura. Erreklamazio horrek dagozkion batzordeari helara zaizkio batetan. Mozio honetan baina ez dakaztagu horiek mantentzetik eraturri daitezkeen arazoak, baizik eta udalerri honetan parke batzuek segurtasun handiago zornitzeko beharra. Izan ere, seri errepideetatik oso gertu daude. Gure iritziz, errepideetatik gertu dauden parke horietan hesiak jarri behar dira, haien perimetroan, esparru horiek erabiltzen dituzten aurrak seguruago egon daitezen. Popularrak udal taldeak, uste du oso garrantzitsua dela arazorik konpontzea udalerriko bestalde askori eragiten baitie. Hori dela eta berriz aurkeztun dugu mozio, jatorriz 2015ko irailean aurkeztu dena, udalerri honetako arazo batzuk ez dira konpondu ere indik eta berriz saiatuko gara, ez delako arazo txiki bat, baizik eta eguneroko errealitate bat gure parkeetan. Horregatik guztiagatik, PPren udal taldeak osoko bilkulari honako erabaki proposamena aurkeztu dio. Udalerriko parke guztietako segurtasun elementu guztiak berri guztia, egoera horretan dauden udalerriko parkeetan jartzea eta mozio honen berri mamandadia udal edabideetan. Joseba Arregi. Bueno, estas dos mociones... Mozio bi hauek, nire kideak Alvarok esan duen moduan, ez dute inolako daturik ematen eta epaitu egiten dute bakarrik egoera eta ez daude dokumentatuta arrazoi horiek. 40 jolaserako eremu dugu eta 8 eremu ariketak egiteko. 43 jolaserako eremu ditugu eta mantentze lan batzuk egin behar dira eta jarraipen kontratu bat egin behar zaie. Enpresa adjudikazioak bere obligazioak betetzen ditu, esan arren, oposizioko taldek esan arren, ez dituela mantentzelanik egiten. Prebentziozko mesua, prebentziozko lanak egiten zaizkio, defektuozko piezak ordezten dira, eta urtero segurtasun jarraipen bat egiten zaie ekipamentu guztiei. Gainera, konpontzeko mantentzelanak ere egiten zaie, zerbitzuari guztiei, eta horretarako 83 milioi euro erabiltzen dira Getxon zerbitzu horiek mantentzeko. Eta horrez gain, jolas berriak jartzen dira, berrikuntzak, nire ustez, kanpaina oso bat egin dugu udalerriko jolas guztiak eraldatzeko, eta datuei dagokienez, 2017ko berritzapenak aurretzako jolasetan 34 izan dira eta udal zerbitzuak jolas eremu bakoitzean irtenbide bat behar izaten dute. Arrisku gehiago dauden eremuetan babesteko elementuak jartzen dira. Ekipamentu teknikoek ikusten badute ez dagoela arriskurik, ez da jartzen babesik, hainbat lekutan jarri dira babeserako elementuak.
eremu bakoitzak bere irtenbidea du. Orduan, deskalifikatzea oso horraza da. Baina, zehatzmeaz nahi boduzue hitz egin aipatzen duzuen parkearen gainean, hitz egingo dugu, zeren ez duzu aipatzen, zehatzmeaz zein den zuzendu beharreko parkea. Guri zalantza sortzen zaigu errepide ondoan dauden Getxoko parke guztietan horrelako neurriak hartzea, ez? Egia esan, umentzako kulunkak dituzten Getxoko parke gehienak horrelako egoeran daude. Kasu batzuetan, oinezkoentzako errepide baten ondoan daude eta beste batzuetan aldiz autoek lehentasuna duten errepideen ondoan. Baina esan bezala ez daukagu argi mozioan emandako konponbidea egokiena denik. Parkeak esiez inguratzeak espazioa segregatzea eragiten du, erabilera bakarra emanez. Gure ustez, interesgarriagoa litzateke hirigintza inklusibo baten bidetik joatea eta elementuak integratuak eta erabilera anitzak eman. Noski, segurtasuna bermatuz. Eta horretarako oinezkoek espazioak handitzen jarraitu beharko dugu eta abiadura moteltzen eta bestelako mugikortasunak sustatu ere bai. Baina kasu honetan ez dugu argi ikusten esia jartzeak segurtasun handiagoa ekarriko duenik. Pilotek errepidera ateratzen jarraituko dute eta umeek nahi izan ez gero baita ere. Guztiok lehen, orain eta ondoren egin ohi dugun bezala. Horretan gure iritziz garrantzitsuak dira beste elementu batzuk, alde batetik umeen heziketa, tutore eta edo hezitzaileen arreta eta araudi argi bat. Eta beste alde batetik gidarien heziketa. Horrela guztion elkarbizitza posible egiteko. Eta, arrazoi horiengatik gu abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Santiago Sainz. Pues nosotros no nos vamos a abstener. Santiago, guk ere honen alde bozkatuko dugu, zeren uste dugu udal honek egin behar duen lan bat dela. Hala ere, hau hobetu egin beharko litzateke, eta nik ere gauza zehatzak aipatuko nituzke, parke bakoitzeko gabeziak aipatuko nituzke, aipatuko txosten bat izan beharkagu nuke era berean emakumeentzako toki seguruak ez diren tokiekin, edo aurkeztu beharko zuten beste erabateko lan bat, zehatzagoa. Beste erabatetik esan nahi dugu gobernu taldeari, Romoren kasuan, Santa Eugenia plazan, aurrentzako parke bat dagoela, errepide baten ondoan dagoena. Eta espero dugu istripu larririk ez izatea hor, eta segurtasun neurri batzuk hartu beharko lirateke, hori istripuak saihesteko. Gracias. Beste norbait Ibai Quebrada. Eskerrik asko. Bueno, desde guk Getxo... Bai. Bai, guk Getxon mozioa onartuko dugu, xehetasunak alde batera utzita, mozioaren asmorik onenak gailenduko ditugu, eta ez dugu zalantzarik asmo onak dituela. Antzeko mozio bat aurkeztu zen orain dela uste dut 2 edo 3 urte, eta gure ustez, gai hauek logikoak dira. Jakina, gauzak hobetu daitezke mantentzen lanetan eta segurtasunean, ez dugu esango gobernu taldeak gaizki lan egiten ari dela. Gauza hobegarriak daude, jakina, mantentzen lanetan, bai, eta segurtasunean ere bai, ziurrenez, egoera txarrean dauden parke batzuetan, arriskuko egoeren ondoan dauden parkeetan, ezia jartzea, gure ustez, udal honek, proposamen horiek naturaltasunez onartu beharko lituzkela. Txostenak egin behar badira, edo xetasun txostenak egin behar badira, zenbait parken gainean
edo zien gaineko ikerketak egin behar badira, azterlanak, uste dut, haian irtenbidea izan daitekela, baina niz naiz hori esateko nor. Nik uste dut aztertu inberko lehetzatekela mantentzelanen kontua eta udal honek proposamen honek onartu beharko lituzke, ez duela egiten, baina hobekuntza moduan onartu beharko lituzke eta aztertu egin beharko lituzke eta babestu egingo dugu mozio hau. Gracias. Baitek. Libabe. Eskerrik asko, alkate jauna. Lehenik eta behin, EAJaren bozeara mailari esan nahiko nioke, mozioan azaltzen dela, eta oso argi agertzen dela, mozioan ez direla aipatzen parkeren mantentze-lanek eragindako arazoak, eta noski tradizioa den bezala, EAJan ez dute ezer egiten, edo ez dute ekintzarik egiten zentzu horretan, eta esaten dutena da, dena egin dela, dena aurreikusita dagoela, eta aurreikusita ez badago egingo da, aztertzeko bidean dago, eta uste dute onenak direla eta oso ondo egiten dutela dena. Baina gertatzen dena da, balio judizioak egiten direla, norbaitek oinarririk gabeko iritziak ematen dituenean, baina hau, herritarrek eskatzen dute, segurtasun neurriak eskatzen dituzte, beraz, ez dago balio judiziorik, hau da, pertsona batzuek arazo bat daukate eta eskatzen dute konponbide bat emateko. Hori aipatu genuen 2015ean eta osoko bilkuran onartu egin zen mozioa. Bide batez gogorarazi nahi diegu herritarrei, mozioak lekukotxakoak dira. Hau da, oposizioko talde guztiok egiten duguna mozioen alorrean ez du ezertarako balio, hain zuzen ere gobernu taldeak erabakitzen duelako noiz egin eta egoki zaionean egitea. Hori da gobernu taldeak egiten duela. Horretarako eta gainera, zentzu horretan aiboako igoerako mozio aurkeztu genuen eta 3 urte beranduago egikarituko da. Beraz, denbora pasa ahala, gobernu taldeak ikusten du zentzudunak direla gure mozioak eta bereziki alderdi popularrarenak, baina mozio honetan gure helburu bakarra da herritarrentzat zerbait positiboa lortzea. Hala, auzokideek eskatu dizkigute gauza batzuk, kezka batzuk izan dituzte eta helarazi dizkigute eta orain dela 3 urte mozio berbera aurkeztu genuen bertan eta adibide batzuk eman genituen, aur parkeak aipatu genituen, arazo hori zeukatenak eta gobernu taldeak esan zuen, zergatik parke horiek eta ez beste batzuk, eta orain guztiz kontrakoa, mozioa zabalagoa da, hain zuzen egoera osorik aztertzeko, eta esaten duzu ez dela zehazten, baina orain dela 3 urte, udalerriko puntu usatz batzuk ziren, eta 3 urte beranduago zabalago egin dugu mozioa, eta zuei eman dizuegu aukera gune horiek aztertzeko eta erabakitzeko non egin daitekeen eta non ez, eta orain esaten diguzue ez dugu zehazten, baina hori egin genuen, bai, balio judizioak dira eta ez da ezer zehazten, hori da esaten duzuena, baina ikaragarria dena benetan, eta gainera, zentzurik ez daukana da, mozioak ez honestea osoko bilkura honetan eta udalerri honetan getxon. Eta hori da, inzuzen ere guk aldarrikatzen duguna. Guk nahi dugun gauza bakarra hauze da. Oso erraza. Segurtasun arazoa daukaten parkeak hobetzea aurren onurarako. Puntu. Hori da nahi dugun gauza bakarra. Parkeak aztertzea eta ikustea benetan non dagoen arazoa. Santiago Sainz gure laguna hauteskunde kanpainan dago etengabe eta heldu zenetik edozein gauzarekin erasotzen du. Nik uste dut hori egiten duela, nahi duen egin dezake, baina hori egiten du eta esaten du babesten duela, baina esaten du ez dugula zehazten eta berak zoragarria zen lan bat egin zuela. Beno, agian ez dugu zehazten, baina berak mozioa irakurriko balu, 3 urtekoa irakurriko balu, zehaztuta dagoela ikusiko luke, eta gobernu taldeak orduan esan zigun, ez zehazteko, gainera esan zitzaigun gure guneak aipatzen genituela bakarrik, beraz, mesedez gustatuko litzaiguke, serio, hartzea mozioa arazo bat dago, ez da balio judizio bat, ez ditugu epaitze mantentze lanak, ez ditugu parke lanen mantentze lanak epaitze, baina horren inguruan ere hitz egin genezake, baina ez dugu hori egiten, beraz, eskertuko genizueke guk Podemosi batzea, moziora batzea eskertuko genizueke. Por supuesto que existen... Noski, alderdi batzuk hobe daitezke eta gobernu taldeko inork ez du aurkakoa esan gai baten inguruan.
Hala ere, bada egia gobernu taldeak aurrea hartzen diola oposizioari, iaia arlo eta gai guztieta, baina hori beste gauza bat da. Hala ere, ez naiz EAJaren boseramailea, 3 urte beranduago jakin beharko zenuke, gobernu taldeko kidea naiz, ez boseramailea. Kikek aipatu ditut zehetasunak, zehatzago, hobetu behar dela, bai, noski, argi dago, eta konponbidea ez da gukena izango, ez da gobernu taldearena ere. Izan ere, zerbitzuen eta teknikarien laguntzarekin gobernuak pentsatzen du, bale, parkeen segurtasuna hobetu behar dugu eta proposamen bat egin behar da, baina zer uste duzu, nola funtzionatzen du erakundeak, gobernu taldeak ez daki nahi guztiei buruz eta denetarik egiten du, ez, funtzionarioen egitura bat dago eta horrek funtzionatzen du eta gobernu programa batean sartuta daude jolastoki guztiak eta horren arabera egiten dituzte proposamenak. Hala, nahi baduzue, banan joan gaitezke, egun batean jolasgune guztietatik eta ikusiko dugu konponbide batzuk ezar daitezke zugatxarten, Alderdi Popularrak orain dela 3 urte proposatu zuen bezala, adibidez Santa Eugenian ere badaukagu beste arazo bat, Santa Eugenia kalean, eta bide batez esan nahiko nuke, Santa Eugenia plazan egikaritzapen fasea onartu zela, 2. fasea, eta gainera oinezko entzako bihurtuko da. Beraz, ez aipatu ez dena, eta gauzak diren bezala esan bai, noski, oraindik ez da egin, baina ez da Ciudadanos taldeari esker, Ciudadanosek ez duelako ezer babestu zentzu horretan, bale, ados, obedezakegu eta hobetzen jarraituko dugu, bai. Eta segurtasuna lehen da biziko gauza da, eta lehentasunezkoa da gure belaunaldi berrentzat noski, baina mesedez, zehaztu apur bat. Zugasartek badaukaz babesa, eta beste gune batzuek ere badaukate babesa. Ez du balio hori esateak eta sistema iraintzen duzue, edo hori ez dela egokia esaten duzu eta bozeramaileak esaten du. Enpresek ez dute ondo egiten lana eta horrek esaten du langileek ez dutela ondo lan egiten, funtzionarioek, hau da kontratua egikaritzez arduratzen direnek ez dutela kontrolik egiten, eta negligentzia maila eta ekintzarik eza oso nabarmena dela gobernuaren taldean, baina nik uste dut kontratu batzuk hemen eztabaidatzen direla, beraz osoko bilkurak badauka zer esaterik horretan. Hala, lorezaintzari dagokionez, bidaiatu egin baduzue, jakingo duzue, batez bestekoaren gainetik gaudela. Izan ere, beste hiri eta herrietan, ziurazki, askoz okerragoa izango da egoera hori. Beste norbaitek, Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Mi esker, alkate jauna. Ez aidela gustatzen baloia kanpora botatzea, esaten duzu ez dugula sistema ezagutzen eta teknikarien lana dela, esaten duzu beraz, kexa bat badaukate auzokideik eta konponbiderik proposatzen ez bada, errua ez da politikarena edo ez da politikaren ardura, baizik eta teknikariek ez dutela hildo horretako azterlanik egin. Hala, ez zait gustatzen baloia kanpo botatzea, izan ere gobernu taldearen kokapen politikoa beste bat izan beharko litzateke. Hau da, zer egin nahi duzu etorkizunean parkekin, parkeen segurtasunarekin, hori galdetu behar da, eta gainera antzeman behar dira zeintzuk diren segurtasun arazoak, konponbide zehatzak proposatzeko, eta hori da gure helburua hain zuzen ere. Bestalde, bai, ondo dago mozioa aprobetxatzea, aurreko mozioa aipatzeko, baina arazoa gaurkoa da, oso erraza eta zehatza da. Zerbait egingo dugu parkeen segurtasuna hobetzeko, mi esker. Joseba Arregi, azkenengo txanda. Por acabar, ¿qué vamos a hacer? Bukatzearen gustatuko litzaidake esatea. Zer egingo dugu Arrigunagako jolastokia hobetzea, egokitzea, aldapako gunean pinpon mahaiak eta belarra hobetzea, hobekuntzak parke desberdinetan, adibidez mesedetako kalean dagoen parkean, goma lurzoruak ordeztuz, horrez gain, proposatu da jolastokia handitzea Santa Eugenia kalean, eta horrez gain berritu egingo da, edo hobeto esan da, hobetuko da Santa Eugeniako jolastokiko segurtasun maila. Bai, Santiago Zain. Bueno, lehenik eta behin, gustatuko litzaidake, gobernu taldeari honakoa esatea. Bai, oinezkoentzako egingo da batzordean, hori esan zen hausnarketa helarazi genizuenean, baina gaur egun, plazako tabernetan gurasoek kopak hartzen dituzte, eta
bitartean umeek jolasten dute parkeetan, eurekin jolasten dute, eta alde batetik bestera gurutzatzen dutenean, gurasoen gana joateko edo zer gauza esateko, kasu batzuetan kotxeak pasa dira hortik, autoek abiadura handia hartzen dute hor, eta beraz esan genezake arriskutsua dela gune hori, eta horrez gain proiektua hor dago, baina administrazio ebazpena egikaritu behar da eta denbora pasako da hori lortu arte. Beraz, esan nizun bezala, bien bitartean trafikoa arintzeko neurriak jarri ahalko lirateke eta horrela autoen abiadura murriztuko litzateke bide horretan eta gainera zirkulazioa askoz lasaiagoa izango litzateke, segurtasuna lortzeko besterik ez, eta gainera zuhur jokatzeko proiektuak egikaritzeko orduan, hain zuzen ere, batek ez du bestea ukatzen, eta aldi baterako konponbide egokia izan litzateke. Alderdi Popularrari esan nahiko nioke guk segurtasunik gabeko puntuen inguruko txostena izan egin genuela, eta kasu honetan Alderdi Popularrak ezin du eraginkorra dela esan, ez duelako inolako proposamen zehatzik egiten, agian 2015an hori egin zuen, baina gaur egun 2018an ez du proposamen zehatzik egin, beraz, begibistakoa da ezin ditugula zoriondu. Hala ere, gustatuko litzaidake esatea, esan bezala, babestuko dugula mozio hori, hausnarketa oso garrantzitsua dela gure iritziz eta udalerri bezala egin behar dugu gainera hori, mila esker. Andrade. Eskerrik asko alkate jauna, nire azken txanda erabiliko dut, eskerrik asko Miguel Ibabe, zure txanda pasatzeagatik, Joseba Arregik ez du nire mozioan hitz egin eta orain egin du, badakielako ezin dudala hitz egin, bai, negligentzia eta desidia daukazuela esan dut, eta bai, zer egingo dugu, pista batzuk jarriko ditugu, aldapan ez, pinpon maila batzuk, ikusiko dugu, Europako parkekoak okertuta daudelako eta ezin dugulako pinpon jokatu. Zuk jakin beharko zenuke hurbil bizi zarelako. Zuk esan beharko zenioke arduradunari mesedez. Okertuta dago pinpon maila, ez dakit arduraduna bertan egon den, baina jakin beharko luke pinpon mai hori okertuta egon da, jarri zenetik eta inork ez daki, teknikari ez delako joan, eta enpresak ez daukalako mantentzen lanik eta gainera zu esarelako bertatik pasatu, agian ez du inork ikusi, baina bai, okertuta dago esan bezala eta langileak dira, kesatzen direnak. Eta esaten dute, gaizki egiten dutela lan zuen erruz, ez dagoelako garbitzaile nahikorik, ez dagoelako sabor biltegiko kamioi nahikorik, eta ez daukatela baliabide nahikorik, baina hori zuen errua da, kontratatu duzuen hori, ez duzuelako kontrolatzen, ez dakizuelako betetzen den, bai, Getxoko egoera hobea da, bai, baina Getxoko tasak altuenak dira eta Lorezaintza tasak altuenak dira. Euskadin eta estatuan beraz, zerbitzua ere hoberena izan beharko litzateke. Niri ez dit ezertarako balio leku horietan guztietan egoera desberdina izatea, baina beste leku batzuetan edukiontziak lurperatuta daude eta niretzat hori oso ona da eta enbidia ematen dit horrek eta gero eta zabor gehiago daukagu Getxo naiz eta diru gehiago eduki kalea zikin dago, zaborra leku guztietatik dago. Hori da onena, bai, beste herri txikiago batzuetan eta gainera diru gutxiago daukaten eta zerga gutxiago ordaintzen dituzten herri horietan eta herri txikia gainera esan bezala egoera hobea da. Batzuetan garbitzaileek esaten diete auzokidei, orain dela astebete ez naiz etorri, baina hori da agindu didat eta beraz nik zer egin dezaket. Eta ezi bat jarri nahi genuen errepidera esateratzeko aurrak. Baina norbait hiltzen denean deno joango gara mesara eta pentsatuko dugu zelako zoritzarra izan duen, baina konponbidea jarri behar dira. Esaten ditugula konponbide zehatzak hori da arazoa eta bestera aurkakoa da arazoa. Mila esker. Beraz, bosketa bazten gara mozioaren alde, Alderdi Popularra, guk, abstentzioak, eparkatu eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu eta aurka jeltzaleak eta sozialistak beraz bertan bera geratzen da mozio eta hurrengora pasatzen gara. 121. puntuan guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa Euskadiko airearen kalitateari buruzkoa. Ike Prada, zurea da hitza. Eskerrik asko. Euskadiko airearen kalitateari buruzko mozioa. Atmosferaren kutsaduraren ondorioz milaka heriotza izaten dira urtero gure hirietan. Osasunaren mundu erakundeak hainbat aldiz adierazi duenez.
Egoera hori ikusita, botere publikoek jarraibideak eta jarduketa protokoloak esartzeko erantzukizuna dute, bermatzeko herritarrak ahal beste babesten direla atmosfera aldian edo modu iraunkorrean kutsatzen denerako. Bereziki jarduera industrialek edo ibilgailuen trafikoak sortutako kutsadurak gehien eragiten dien udalerrietan eta eskualdeetan. Getxoren kasuan, 15 urte dira behintzat, nabarmenak direla bertako aireak kalitate txarra izan duen aldiak, eta hainbat urtetan legezko mugak gainditu egin dira. Gai horri lotuta, azken hilabeteetan hainbat protesta egin dituzte airearen kalitate txarraren inguruan Euskadiko hainbat eskualdetan, Durango, Elorrio, Muskiz, Güeñez, Zorrotza, San Ignacio, eta bar. Kasu batzuetan, foku ezagunetatik datozen kutsatzaileekin lotuta daude eta beste batzuetan, jatorri ez ezaguneko usain kimiko indartsuak egoteak sortu ditu protesta horiek. Horiek guztiak kaltegarriak izan daitezke arnasten dituzten herritarrentzat. Gure herrian, geroz eta jende gehiagok salatzen ditu sare sozialetan airearen kalitatea txarra eta usain arraroak. Ia protesta guztiek komunean dute aldik kutsakor horiek ukitutako herritarren osasunean izan ditzaketen eraginen inguruko kezka. Dena den, osasun sailaren eta ingurumen lurralde plangintza eta etxebizitza sailaren erantzunak ez ohi dira bateratuak edo koordinatuak izan. Ohiko da gainera, osasun saila kontuan esartzea osasunaren mundu erakundeak osasuna babesteko ematen dituen neurri zorrotzenak edo ingurumen lurralde plangintza eta etxebizitza sailak bere erantzunetan agerian jartzea airearen kalitatearen sarearen diseinuan helarazten diogu. 1. Bat. Getxoko udaleko osoko bilkurak uste du botere publikoek zaindu behar dutela atmosferako airearen kalitate egokia bermatzen dela, kalitate hori narriatzeko faktoren kontrol eta jarraipen zorrotzaren bitartez, eta modu errazean irisgarri egin behar diela herritarrei haiek arnasten duten airearen kalitateari buruzko informazioa. 2. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio eguneratu ditzan Euskadiko airearen kalitatearen sarearen parametroak legezko mugez gain informazioa que utilice para hacer público modu eta prozeduretan. 3. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio berrikusarazi dezan entitatea ditu independente baten bitartez Euskadiko airearen kalitatearen sarearen egungo osaketa airearen kalitatea kontrolatzeko kabina finkoen kopuruari, kokapenari eta neurketa parametroi dagokienez eta berrikuspen hori egin dadin herritarren osasuna babesteari lehentasuna eman da. 4. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio beharrezko administrazio mekanismoa garatu ditzan osasun sailak eta ukitutako udalerriek beharrezko irizpenak edo txostenak igorri ahal izateko Euskadiko airearen kalitatearen sarearen osaketan etorkizunean egin beharreko aldaketei buruz. Bai kontrol kabinei, haien kokapenari eta neurketa parametroi dagokienez. Bai, kutsadura monitorizatzeko aurreikusitako unitate mugikorrentzat aurreikusitako neurketa kanpainei dagokienez. 5. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lehenbaien beharrezko neurri teknikoak eta antolakuntzakoak hartu ditzan Euskadiko airearen kalitatearen sareak bere webgunean argitaratzeko atmosferako airearen kalitatearen neurketen emaitza guztiak denbora errealean, bai kabina finkoetakoak, bai kutsadura kontrolatzeko unitate mugikorretako kanpainetakoak. 6. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio 6 hilabeteko epean erantzun bateraturako protokolo bat aplikatu dezan osasun sailean eta ingurumen, lurralde politika eta etxebizitza sailean, aldian atmosferako kutsadurak legezko mugak gainditzen dituen edako. Protokolo horrek zehaztuko ditu sail bakoitzari dagozkion jarduketak, ari esleitutako eskumenen araberakoak eta herritarrentzako informazio jarraibide batzuk hartuko ditu barne, egondako gehieneko kutsadura mugak eta administrazioak haien iturria ezagutzeko eta errepikatzen diren saiesteko egindako jarduketak publiko egin ahal izateko. 7. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio partikula kutsaduren mailaren neurketak unitate mugikorrek egindakoak osatu ditzan partikulas osatutako materien presente dauden espezie kimikoak ezagutzeko azterketekin. 5. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lan mahai bat sortu dezan osasun saileko eta ingurumen lurralde politika eta etxebizitza saileko ordezkariek osatutakoa. Bertan, bakoitzari esleitutako eskumenei jarraituz gainbegiratzeko mozio honetan jasotako neurriak modu egokian jartzen direla abian. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio berriz abiarazi dezan airearen kalitatearen neurketa eta kontrola aretako gunean gure udalerriko herritarrek kalitate egokia duen airea arnasten duela bermatzeko.
2011an kendu egin ziren Arrigunagako, Santanako eta Portugaleteko nautikako kabinak. Horren ondorioz, Getxok kontrol puntu bakarra dago, Aizarrotan nahi zuzen, herrigunetik aldenduta dagoena. Horretarako proposatzen dugu nautikako kontrolgunea berreskuratzea edo portuko gunea, adibidez, aretako txiralekukoa, sarean sartzea. 10. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio webgunean sartu ditzan Bilboko portuak airearen kalitatean neurtzeko dituen hiruguneen datuak. Horiek ematen baitute, portua bezain foku igorle garrantzitsuaren kutsadura mailaren berri, eta litekeena da ark gure udalerriari eragitea. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Txeforanda. Bueno, egunon. Esta moción se presentó por primera vez Mozio hau lehenengo aldiz iaia berdin aurkeztu egin zen Legazpin eta gero beste leku batzuetan aurkeztu du irabazik eta gukek edo Podemosek ere bai. Eta beste udalerri batzuetan ere tipo erantzuna eman da mozio tipo bat delako. Baina hasiko naiz ebazpena irakurtzen. Esaten da kalitatea bermatzea eta erraz egitea irisgarri informazioa herritarrentzat. Eta jakin beharko zenukete, uste dut badakizuela, datuak eskura daitezkeela, Euskal Estazio Finkoetako datuak eskura daitezkeela modu irekien, eta gainera berehala, eta Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailaren webgunean eskura daitezke orain dela urte batzuk eta gainera mugikorrerako aplikazio bat ere badago datu horiek eskuratzeko. Hala, herritarrei datu horiek emateaz gain semaforo bezala ematen dira. Bertan, miligramoen araberako kutsatzaien datuak ematen dira eta legez ezarritako atalasen araberako sailkapen bat egiten da kolorekin, hau da, semaforo batekin, oso ona eta horrela neurtzen da kalitatea eta airearen kutsadura maila zein den eta webgunera sar zaitezkete eta ikusiko duzue egia dela. Bigarren mailan eskatzen duzue sarearen parametroak eguneratzeko eta horrela Osasunaren Mundu Erakundeak airearen kalitatearen inguruko gidabalioak betetzeari buruzko irizpideak betetzeko eta Osasunaren Mundu Erakundeak 2015an orientazio orokorra esarri zuen kutsatzen. El 2020. Kutsatzaile horien inguruko legeria esarri zen 2005an. Eta irizpide horiek esarri ziren lortzeke dagoen bezala, helburu bezala. Eta gainera oinarritzen dira kutsadura arazoetan. Eta arazo horiek mundu mailakoak dira. Eta aitortu behar dugu gure egoera oso desberdina dela. Hiri kontzentrazio handiak daude, beste leku batzuetan, eta milioika biztanle bizi dira leku batzuetan, eta gure egoera guztiz desberdina dela esan genezake. Gero, badaukagu gain biztanleria edo gain poblazioa, edo gaztelanez bezala, esaten den bezala, sobrepoblazion. Beraz, kalitatea, kutsaduraren arazoa eta airearen kalitatea oso gai garrantzitsuak dira, eta erreferentziak globalak hartzen dira kontuan gai honetan, eta gainera bitarteko maila erreferentzialak hartzen dira kalitatearen airea hobetzeko etorkizunera begira. Referentzia bat hartu behar da kontuan Euskadin, eta hori honakoa da. Legez ezarritako indizeak Espainian, eta hori Europako airearen kalitatearen esparrua kontuan hartuz, eta gainera hori oso zorrotza da gure esparrua eta gure lekua edo bizitokia kontuan hartuta. Airearen kalitatea aipatzen da eta adituek aztertzeko eskatzen duzue, baina badago 2008ko zuzentarau bat eta errege dekretu batek transferitzen ditu xedapen horiek. Hain zuzen ere, 2011ko errege dekretu bat dago airearen kalitatearen inguruan, eta bertan sartzen dira irizpideak kutsatzaileak neurtzeko puntuak eta horiek esartzen ditu maila objektiboak eta mugako balioak, eta esaten da kabinak egon behar direla kutsadura industriala trafikoarena denean edo funtseko kutsadurena dela. Hala, kabinen kopurua zein esan behar den ere zehazten da. Eta
kanpoko entitate batek kanpoko kontrola egin desan eskatzen duzue, baina ez da beharrezkoa, izan ere badagoelako legerian neurketa horiek egiteko modua esartzen duena, eta bareta proposamena egiten duen taldeak hori ezagutu beharko luke. Gainera, 4. puntuan aipatzen dira irizpenak eta osasun sailak eta ukitutako udalerriek beharrezko irizpenak edo txostenak igorri beharko lituzkeela, baina airearen kalitatea aztertzeko badaude legez ezarritako irizpide batzuk, beraz ez dugu ulertzen osasun sailak edo ukitutako udalerriek eskumenak dituztenik edo benetan gaitasun teknikorik duten horren inguruko irizpen nahitazkoak diren irizpenak igortzeko. Mundu guztiak nahiko nuke kabina bat bere udalerrian. 112 udalerri daude Bizkaian, beraz, horrek ez luke bermatuko informazio gehiago lortzeko aukera. Gainera, lehen esan bezala, agian ez dugu esan, baina mozioan aipatu da, egoera zehatz batzuetarako badaude unitate mugikorrak. 5. Ezagutzera ematea denbora errealean estazio finkoen informazioa, baina egiten da. Beraz, horrek ez dauka zentzurik. 5. puntuak ez dauka zentzurik egiten delako. 6. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio 6 hilabeteko epean erantzun bateraturako protokolo bat aplikatu desan, baina elkarlanean ari gara Eusko Jaurlaritzarekin eta gainera laginak aztertzen dira eta urtero egiten da txosten bat kabinetan lortutako informazioarekin eta datuekin. 7. puntuan esaten denari dagokionez partikula kutsaduraren mailaren neurketak egiteko eskatzen da, baina honelako analiziak egiten dira antzemandako problemako hori egitea gomendatzen duenean. Beraz, ez dauka zentzurik etengabe egitea eta ohiko gauza bezala egitea. Ez dago araututa eta gainera Euskadiko airearen kalitateak ez du hori eskatzen. 8. puntuan esaten da mai bat sortu behar dela, mai bat. Hola, puntuz-puntuzoaz eta oraindik... Bai, jarretuko dut. No, dio, creo que merece la pena. Nik uste dut merezi duela agian rollo bat da, baina nik uste dut merezi duela puntuz-puntu egitea. 8. puntuan aipatzen da osasun sailarekiko koordinazioa eta hori etengabekoa da, batez ere gora bera bat dagoenean eta bakoitzak bere eskumenen arabera jarduten duenean eta ingurumenak eta ingurumen sailak eta osasun sailak euren alorra kudeatzen dute eta guk gure eskumenekin dagokiguna kudeatzen dugu. 9. puntua Getxorekin lotuta dago eta 3. eta 4. puntuan erantzun dut. Hau da, kabina gehiago egoteak ez du bermatzen kontrol handiagoa egitea eta ohar bat. Eskola nautikoaren estazioa aktibo dago eta sarean dago sartuta eta ingurumen sailarekin hitz egin da, esan beharra dago inork ez dakiela areetako enbarkagailuan estaziorik dagoenik eta gauza bera gertatzen da 10. puntuan. Bai, aipatzen da ingurumen sailarekin hitz egiteko, baina eurek bidali digute erantzun hau eta eurek ez dakite Bilboko portuan 3 estaziorik dagoenik. Hori da esan behar nuen guztia. Ez dakit minuturik daukadan, oraindik denbora daukat, bai. Interesgarria da eta positiboa da indartzea, noski airearen kalitatea oso gai garrantzitsua da, baina nik uste dut Euskadiko egoera udalerri batetik bestera oso desberdina dela. Eta esan bezala, kontrola ez da bermatzen estazio gehiago egoteagatik, izan ere, estazio horien kokapenak baldintzatzen du eta gainera puntu batzuetan aipatzen da kutsadura industriala, trafikoaren kutsadura, eta eguraldia ere aipatzen da eta funtseko kutsadura ere bai. Baina titulu horietan aipatzen dira kabinak esartzeko irizpideak eta Getxon esan bezala bat dago. Ez da inoiz egon beste kabina bat Arrigunagan, baina bai Lorenzo Arreilza Trinitarioen ondoan. Baina nik dakidala hori ez da Arrigunaga eta irizpidei dagokienez aglomerazioak aipatzen dira eta bestalde hiri funtseko estazioak, hau da, hilerrikoak kokatu beharko dira iturri guztiak islatzen diren Barrovento moduan. Zer esan nahi du horrek? Haizea datozen gune horietan eta Barroventon badago portua. Baina bide batez, portuko ekintzak eragiten dituen datu guztia jasotzen ditu bertako estazioak. Hori da guztia, mila esker. Norbaitek, Ike Prada. Eskerrik asko. Gracias.
nire lankideari esan nahi diot, informatu garela, esan duzuen guztia entzun dugula, puntuz puntu ez dute eztabaidatuko esan duzuna, baina datuak ez dira denbora errealean. Datuak ikus daiteke, 3 hilabetetan egon naiz horiek begiratzen, 3 orduko atzerapena dute. Datuak OMS-ren, Osasun Mundu Erakundearen datuak txertatzea eskatu dugu. Izan ere, kokapenak metro karratuen eremuetan esartzen da, baina jakina, gure kontrol sarea murriztu egin da. Nautikak ez du kutsaduraren daturik ematen 2011-tik. Arregunakoak eta areetakoak ere ez ditu daturik ematen. Bilboko portuak 3 kabina ditu kontrolatzeko. Eta aretara joatzen bazaretean, izango duzue kabina bat, datuak ematen dituena, kutsaduraren datuak ematen dituena. Nerbieko kabina bakarra da, eta CO2-ren legezko mugak gainditu dituena. Aizarretako kabinaren moduan, Osasun Mundu Erakundeak gomendatzen dituen mailak gainditzen direla adierazten dituen kabina da, areetakoa. Osasun kontu batez ari gara, hori da arazoa. Kontua da, EAJak eta Alderdi Sozialistak ez bakarrik hemendik, Eusko Jaurlaritzatik beratik, hau getxoko mozio bada, baina airaren kalitateak ez du administrazio muge zulertzen. Zuek hauek, gai hau, administrazio gai bat moduan kudeatzen duzu, baina hau osasun kontu bada, baina nola, osasun sailak ez duela ezer esateko honen gainean. Europa mailako erantzunak esaten du, helburua dela airearen kalitate optimoa lortzea dela osasunari kalterik ez egiteko. Ingurumen sailak, Euskal Jaurlaritzako ingurumen sailak eman duen erantzunaren zati bat irakurreko dut. Osasun sailaren kasuan atal berezi bat dago osasun mundu erakundeak ezarritako mugak gainditzen direnerako. Protokolo bat dago horretarako. Ez dago protokolo zehatz bat osasun sailean, baina osasun sailak badu eskura ditzake zer nolako datuak registratzen dituzten gure kabirak. Hau disparate bada. Gu ari gara esaten datu horiek aztertu behar direla osasunaren ikuspuntutik, ez ikuspuntu administratibotik. Beste artikulu bat, beste erantzun bat irakurriko dut, kontuan izan behar da, estazio publikoek, Bilboko portuko estazioaz gain, estazio publikoek ez dira kontuan hartzen gobernu autonomikoan airaren datuak jasotzeko. Eta ikusten ari gara, nitrogeno dioxidoaren mailak gainditzen ari direla. Azkeneko urteetan, Arrigorriagako, Nautika, Elorrieta, Indautxu, Santana, kabinak kendu dira. Azkenak Sorrosakoak izan dira, Orkesak izan dira. Nerbioi Baxuan kutsadura maila oso handiak dauden tokian ere kabinak kendu da. Eta gomendagarria da Eusko Jaurlaritzak hau kontrolatzen jarraitzea edo behintzat ez okertzea egoera hau.
nitrogeno dioksidoari dagokionez, bigarren urtez erregistratu da mugaz gaindiko maila bat, eta Eusko Jaurlaritzak ez du hau kontuan hartzen. Eusko Jaurlaritzak legezko mugen datuak jasotzen ditu, baina ez du kudeatzen. Jarraitu dezagun horrela, ez du hau inoiz hobetuko. Kutsaduraren mugak esartzen dituen mugak baino mugak gainditzen dituen 3 kasu erregistratu izan dira kabinetan. Nerbioi Baxuko industria guneetan, Algortan bertan, mugak gainditu izan dira. Bilboko 3 neurketa estazioek mugak gainditu izan dituzte. Eta horrek ondorio larriak izan ditzake airearen kalitatean edo bizilekuetan Algortako estazioan hautematen den moduan. Areetako estazioa aurreko urtean 3 aldiz gainditu zituen azufre dioksidioaren maila, osasun munduko erakundeak gomendatzen duen maila. Osasun mundu erakundearen arabera heriotzen kutsaduragatik hiltzen direnen 15% legezko eremu legaletan sartzen dira. Guk hau kontuan hartzea nahi dugu. Bueno, hemen datu asko ditut. Uda honetan, bakarrik, sartzen zara saileko webgunean eta ikusten duzu kalitatea oso ona dela. Eta ika adierazgarri hori aurreko 24 orduetakoa da bakarrik. Baina eguneroko datuetan sartzen bazara, uztailaren 7, uztailaren 8, uztailaren 17, uztailaren 18, eta uztailaren 26an, legezko mugak gainditzen dituzte egun horietako datuek. Neurketa urtekoa denez, aire ona dugu, baina hori ez da horrela. Ez dago komunikaziorik, herritarrei esai komunikatzen airearen kalitate kaskarraren gainean. Edozein kasutan nahi balduzu jarraitu dago, eztabaida zabaltzen du, bai, Miguel Ibabe. Eskerrik asko alkate jauna, Alderdi Popularraren ustez, airearen kalitatea ona izatea garrantzitsua da, eta horregatik mozio honetan abstenitu egingo gara, baina lehenik eta behin, zenbait galdera egin nahi izkiot Kike Pradari, eta hausnarketa egitea, eta bere iritzea ematean nahiko genuke, zer nahi duzue lortu mozio honekin? Zergatik geratzen zarete airearen kalitatearen neurketan, eta zergatik ez dituzue beste irtenbide batzuk proposatzen? Mozioan bertan esaten dira, foku ezagunak daudela. Hau da, borroka bat alda getxon neurtzaile gehiago izateko? Ez da hobe ingurumen politikak egitea gure arazoari aurre egiteko? Zer neurri proposatu dira administrazio eta udalerri bakoitzean? Kutsadura arazo hauek existitzen diren eremu guztietan egoera horri aurre egiteko zer neurri proposatzen dira. Ingurumen neurketak, ingurumen arazoak, Nerbioi Baxuko ingurumen arazoak konpontzen aldira Algortan neurtzaile gehiago jarraiz, eta azkenik esaten duzu gai hau herritarren osasunaren eremuaren arabera, herritarren osasunaren arabera ulertu behar dela. Baina irtenbide zehatzik ez pasaie jartzen kutsadura iturriak sortzen diren eremuan, horrela getxoko herritarren arazoa konponduko alda neurtzaile gehiago jarriz. Hau da, arazo erreal bati, airearen kalitatearen arazoari, ez diozue inolako
neurreri jarri eta egin duzuen mozio erabat populista. Hemen borroka bakarra da mozio honetan, hau da, neurketzai gehiago jartzea, baina gure ustez, Eusko Jaurlaritzarekin hitz egin eta ingurumen politika hobeago bat ezartzearen alde egin barko borroka egin barko litzateke. Betek, Oia Iturralde. Bai, eskerrik asko. Bueno, bestela ezin ziteken izan eta guk mozio honi baiezkoa emango diogu, ingurumen osasuntsu baten aldeko gure jarrera argia delako, beti izan delako eta izaten jarraituko duelako. Ulertzen dugu erantzukizunak eskatzea eta kudeak eta egokia egiten ez duen erakunde horri, egiten ez duen hori egin behar izatea egin beharreko zerbait dela, hau da, neurriak hartu behar dituztela, neurketa horiek egin behar direla, baina harago jaun beharko litzatekela uste dugu eta orain Miguel Ibabek aipatu duen bezala neurri zehatzak hartu beharko lituzketela ere sumatzen da. Gure ustez, ez bakarrik Eusko Jaurlaritzak, baizik eta udalerri honek berak ere, udal gobernutik hasita eta herritarro guztion ardura oinarri, aldaketa batzuk eman beharko lirateke eta hori guztion onurako izango litzateke baita airearen kalitatearen onurarako ere. Horregatik, aipatutako guzti horrengatik berriro ere aldarrikatzen dugu neurri zehatzak hartu beharko liratekela, baina bien bitartean neurketa horien beharra dagoenez geroz, baiezkoa bozkatuko diogu mozio honi. Eskerrik asko. Zurin? Beste norbaitek? Chef Holanda? Sí, para aclarar un par de cositas. Bai, zenbait gauza argitzeko mesedez. Lehenengoa, datuak denbora errealean dira. Zentsoren sare automatikoak datuak denbora errealean jasotzen ditu. Beste gauza bada, ondo begiratzen baduzu, pantailazoan ordu bat eta GMT agertzen da. Hau da, 2 orduko atzerapena du. Sare automatikoak datuak etengabe jarraian jasotzen ditu, baina handik ordu bira eskakitzen ditu webgunean. Beraz, 4 orduko atzerapena ez daiteke webgunean argitaratzen diren datuetan. Datorren hilabetean ordubeteko atzerapena ez daiteke. Zeren, hau esaten dut, zeren pertsona batzuek tuiteatu dute atzerapenaren gainean burla egiten. Esaten dute Amerikarrak lehenago enteratzen direla, lehenago jakiten dutela getxoko datuak getxotarrek baino, eta hori ezinezkoa da. GMT-ren arabera eskagitzen direlako datuak. Eta edozein estazioetan osasun mundu erakundearen araberako datuak argitaratzen dira. Airaren kalitatearen araudiak neurri batzuk ezartzen ditu eta ezartzen du elementu kutsagarriak argitaratzea. Beste gauza bada portuko autoritateen kabinak beste neurketa sistema batzuk izatea. Agian beste elementu batzik neurtuko dituzte, ozono fosferikoa eta beste elementu batzuk. Eta gaina, irakurri dut, ingurumenak osasunarekin jarduten duela lankidetzan eta gaina osasun publikoaren laborategia referente moduan hartzen dela eta beste gauza bada, hemen ez gaudela osasun publikoaren arazo baten aurrean zuk nahi duzu ala bilakatu. Beste gauza bada, airaren kalitatea hobetu daitekela eta ados, hobetu egin daiteke. Baina, sareetan atera duzuen eskuartze batuen arabera ere, hemen batzuk ez dute gauzak ondo irakurri, joan den betean argitaratu zuen zenbait tuiten arabera, airearen kalitatea arriskutsua zen pertsona nagusientzat, aurrentzat, eta kasik zen, gonbidapen bat denok hemendik ihes egiteko. Baina airearen kalitatea kontrolatu egiten da, hobetu egin daiteke, baina mozio honi nik ez diot fundamentu handirik ikusten, ze aipatzen diren gauza asko dagoeneko ondo egiten ari dira. Asko. Es increíble el nivel...
Sinestezina da, hemen zinegotzi batzuek adierazten duten ezjakintasuna. Sinestezina da zer nolako segitasun eta erantzukizun falta duten batzuk gai hain garrantzitsu baten gainean hainbeste heriotza eta gaixotasun sortzen dituena urtean. Nirekin ari zara hitz egiten, esan duzun guztia irakurri dut eta bildu gaitezke eta horren gainean hitz egin dezakegu eta ingurumen sailak eman digun erantzuna ere pasatu dizazuket. Sinestezina da osasun sailak osasun neurririk ez hartzea, legezko neurriak, legezko mugak betetzen dituelako bakarrik eta hor geratzen dela. Eta Miguel, tamalgarria, eta segutxe ezagutzen duzun, gai hau ez dituzu akordio honen puntuak ere entzun. Areetako kabina baten neurtzen ditu hainbat elementu, getxoko hainbat kutsadura elementu, zen hemen neurketa bi ditugu Aizerrotan eta Serantezen. Eta horiek dira, Lasarena zen, Areetan eta Erromon arnasten ditugun elementu kutsagarrien adierazgarri. Eta horiek argitaratu beharko lirateke eta jakin beharko lirateke. Proposamen zehatzen dako kionez, zure ezjankitasunak ez du mugarik. 2003 eta 2005 artean getxon legezko mugak gainditu ziren. Horren ondorioz, Eusko Jaurlaritzak 2006an azterlan bat egin zen hau, dagoeneko lantzen ari da Eusko Jaurlaritzan. Azterlan bat dago, nerbioi baxuko goeraren gainean Euskadiko eremurik kutsatuena dena. 2006an ekintza plan bat aurkeztu zen, non udalak ere zenbait zeregin zituen, portuak ere bai denok genituen gauzak egiteko. 2009an sartzaitez webgunean eta irakurrezazu dena. Ekintza plana hori burutu zen eta zer gertatu zen, getxoko aire kutsatua izugarri handitu zela. 2010an ere bai. Eta ez da alarmismoa. Abuztuaren 5ean, 4 ordutan zehar, eguneko airearen kalitate txar, eguneko 125era iritsi zen eguneko aire kalitate txarren mailan. Eta hori oso kaltegarria da aurrentzako eta pertsona nagusientzat. Zer gertatzen da, hemen dena funtzionatzen du ondo, dena ondo egiten dugu, baina horrelako gauza serio baten aurrean ez da osasunaren ikuspuntutik hartzen, horrelako kontuain larria, eta tamalgarria iruditzen zait gobernu taldeak horrela hartzea. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna, pozik nago, Kike, Podemosko zinegotzei batek esaten duenean, Alderdi Popularreko zinegotzei batek gaizki egiten duela, ondo ari gara lan egiten, eta pozik nago, egia esango dizut. Jendeari ez jakin deitzen diozu erraztasun oso handiarekin, baina jendeari ez jakin deitzen zaie, lehen aipatu dizkizudan 7 galderak erantzuteko argudiorik ez duenean, ez duzu bat ere erantzun, ez duzu inolako argudiorik proposatu, ez duzu inolako neurririk proposatu, edo Gasteizko legebiltzarkideek ez dute ezer proposatu, edo Bilboko portuan ez da ere, eta ona, zatoz, Eusko Jaurlaritzako 2005ko txosten batekin, Podemos ondegindik existitzen ez zenean. 2009ko Eusko Jaurlaritzako ekintza plana, bai, oso ondo dago, baina nik galdetzen dizut, getxoko zinegotzea garen ez gero, Podemosko zinegotze batek esaten duela, oso gaizki egiten ari garela. Eta bai, oso ondo iruditzen zait. Mikro, por favor, mikro. Errespetua betetzeko, mesedez, araudi organikoa bete eta itzaskatu. Bai, jarraituko dut. Arazo horren gainean, ez diazu neurri zehatzik esan
zer neurri zehatz ezarri diren lan egiteko, hemen irtenbideak proposatu behar ditugu herritarrentzat. Eta ni bakarrik esan dut, eta gaitzespenak aguantatu behar izan ditut gukeko zinegotziaren aldetik, baina ez dizkidazu egin dizkizudan bi galderei erantzun bat ere eman. Zer neurri zehatz planteatzen ditu guk getxok arazo honi aurre egiteko, neurtzaile gehiago eskatzaz arago, zeren neurtzaile gehiago jarri daitezke eta datu oso kaskarrak edo oso onak eman aldizkigu, baina zer beste neurri zehatz planteatzen dituzu, beraz, neurririk ez bat dugu planteatzen, ez dakit zergatik ekatzen ditugu mozio hauek osoko bilkurara, airearen kalitatea hain garrantzitsua izanik. Bai, mozioaren alde, guk Getxo EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popular eta Ciudadanos, eta aurka, jeltzaleak eta sozialistak beraz bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 122. puntuan guk udal taldeak aurkeztutako mozioa baliabide elektronikoen bitartez eskaintzak ezin aurkezteari buruzkoa. Bai? Susana Andoio, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Bueno, presentamos una moción sobre la imposibilidad de presentación de ofertas por medios electrónicos. Las disposiciones adicionales de 15ª a 17ª de la Ley 9/2017 de contratos del sector público, reguladoras respectivamente de los medios de comunicación utilizables en los procedimientos de contratación, del uso de los medios electrónicos, informáticos y telemáticos en dichos procedimientos y de los requisitos de las plataformas electrónicas de recepción de documentos, y más en concreto el punto 3º de la disposición adicional 15ª en cuanto a la presentación electrónica de ofertas dispone que la presentación de las ofertas y solicitudes de participación se llevará a cabo utilizando medios electrónicos de conformidad con los requisitos establecidos en la presente disposición adicional. A pesar de este concreto mandato legal, en el Ayuntamiento de Getxo y sus organismos autónomos es imposible la presentación de ofertas y solicitudes de participación utilizando medios electrónicos, ya que el equipo de gobierno se ha mostrado incapaz de adaptarse en tiempo y forma a la obligación legal de la tramitación de los procedimientos de contratación por tales medios. Por todo lo anterior, hacemos la siguiente propuesta de acuerdo. Punto único. El Pleno del Ayuntamiento de Getxo insta al alcalde para que de forma inmediata cumpla con la obligación legal de tramitación de los procedimientos de contratación por medios exclusivamente electrónicos y en especial con la posibilidad de presentación de ofertas y solicitudes de participación por tales medios. Con la Ley 9/2017 del 8 de noviembre de contratos del sector público que se publicó en el Boletín Oficial del Estado el 9 de noviembre de 2017, se impuso a través de su disposición adicional 15ª, punto 3º, que la presentación de ofertas y solicitudes de participación en los procesos de contratación se llevaría a cabo utilizando medios electrónicos. La referida ley entró en vigor el 9 de marzo de 2018 y a partir de ello, a día de hoy, ni el Ayuntamiento de Getxo ni en sus organismos autónomos es posible dar cumplimiento a la presentación de ofertas y solicitudes de participación por medios electrónicos, porque ni el concejal responsable de contratación, ni el alcalde, ni el equipo de gobierno han sido capaces de implantar los medios o medidas adecuados para ello. Existen dos sencillas fórmulas para cumplir con el mandato de la ley. La primera, seguir el modelo del Ayuntamiento de Bilbao, que ha optado por desarrollar su propia plataforma de contratación electrónica, o seguir el camino del Ayuntamiento de Leioa, que ha decidido integrarse en la plataforma de licitación electrónica de Euskadi. Sin embargo, en Getxo no tenemos modelo alguno, ya que a día de hoy la única fórmula para presentar estas ofertas y solicitudes de participación es en papel, y tal y como se puede comprobar en los contratos que están a día de hoy en periodo de licitación. Por ejemplo, el Servicio Integral de Estrategia Antirrumores, Servicio de Prevención Comunitaria de Adicciones, Servicio de Dinamización de la Ludoteca Municipal, etc. Esta circunstancia, ya que de por sí grave, demuestra que el equipo del Gobierno ancla a Getxo en tiempos pasados. Se ha revelado aún más perniciosa desde que el Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuales, en resolución del 19 de junio de 2018, ha anulado unos pliegos del Ayuntamiento de Ulea por permitir, como permiten los de nuestro municipio, la presentación de proposiciones por escrito directamente ante el órgano de contratación
y por correo y no, como dispone de la ley, por exclusivos medios electrónicos. La conclusión final de la resolución del Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuales es demoledora para la forma y modo que licitamos nuestros contratos, ya que deja a las claras que ni la nueva Ley de Contratos del Sector Público, Ley Especial, ni la Ley del Procedimiento Administrativo Común, Ley General, permiten amparar una interpretación que determine que la redacción actual de la cláusula impugnada es ajustada a derecho. Debe observarse además que los licitadores que actúen como personas físicas también estarían obligados a la presentación de ofertas por medios electrónicos, pues la disposición adicional 15ª les obliga a ello, que está en vigor y prevalece como ley especial sobre la Ley 39/2015, por lo que carecen de la facultad de elección que les otorga el apartado primero del artículo 14 de la Ley 39/2015 del 1 de octubre, que señala expresamente: salvo que estén obligadas a relacionarse a través de medios electrónicos con las administraciones públicas. Siendo así, parece evidente que desde el Pleno del Ayuntamiento de Guecho tenemos la obligación legal y moral de instar al alcalde para que de forma inmediata cumpla con la obligación legal de tramitación de los procesos de contratación por medios exclusivamente electrónicos y, en especial, con la posibilidad de presentación de ofertas y solicitudes de participación por tales medios. Lo contrario, además de suponer un incumplimiento de la legalidad, supondrá que los contratos que licitemos corran riesgo de ser anulados, en la medida que haya licitadores que nos exijan el cumplimiento de la ley, con lo que ello podría suponer para el cumplimiento de nuestras obligaciones para con nuestros vecinos. No queremos terminar sin llamar la atención de que, una vez más, vuelve a demostrarse que al concejal responsable de contratación le queda grande el cargo, pues ha sido incapaz de hacer que el área que dirija cumpla con la Ley 9/2017 en tiempo y forma. Suponemos, por tanto, que cuando el equipo de gobierno saca pecho en la gestión del PNV, lo hará refiriéndose al de otros municipios, porque los en Guecho no dan muestra de ello. Los hechos hablan por sí solos. Bueno. Nerea Ijarrubia. Guk zeharkakoa daukagu. Bai, Nerea Ijarrubia. Bai, bueno, mozioaren puntu bakarra ordezkatzeko sarkakoa proposatzen dugu. Bakarra, Getxoko udaleko osoko bilkurak alkateari eskatzen dio kontratazio prozedurak bitarteko elektronikoen bidez ere izapidetzeko legezko betebeharra bete bezala. Bereziki eskaintzak eta parte hartzeko eskaerak bitartekoien bidez aurkezteko aukera emanez. Getxoko udaleko osoko bilkurak alkatari eskatzen dio kontratazio prozedurak bitarteko elektronikoen bidez ere izapidetzeko legezko betebeharra bete dezala. Bereziki eskaintzak eta parte hartzeko eskaerak bitarteko hoien bidez aurkezteko aukera emanez. Ere hori gehitzea da. Beraz, gukeri dagokio erantzun ematea, zuzenketa honi dagokionez. No podemos aceptar la enmienda porque la ley... Ezin dugu zuzenketa edo zeharkako emendakina onartu, legeak esaten duelako soilik bitarteko elektronikoak izan behar direla eta soilik salbuespenak daudenean egin ahaldela bestelako gauza bat. Ahalbidetzen den kasu horietan paperezko formatuan aurkez daitezke. Kasu horretan gainera, kontratuen arduradunak txosten bat igorri beharko luke arrazoiak emanez. Mila esker. Aurkeztua izan den bezala geratzen da eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek. Álvaro González. Bueno, de hoy cumplimos
Gaur egun betetzen dugu bete beharra, izan ere kontratazio prozedura guztiak argitaratzen ditugu Eusko Jaurlaritzaren bidez. Aldi berean Eusko Jaurlaritzaren plataformak estatuko sektore publikoko kontratazioen webunean jakinarazten ditu datuak, eta Eusko Jaurlaritza kontratazio elektronikoko sistema bat dauka eta oso aitzindaria da sistema hori estatuan gainera. Ogasun informazio batzordean horren berri eman nuen ala, bitarteko elektronikoen sistema esartzen da lege berrian eta horretara atxiki ahalko gara eta bermeak eskaini ahalko dizkigu zerbitzuak ematen bai badago merkatuan software zehatz bat eta hori eros genezakeen, baina pentsatzen genuen gehiegi zela, izan ere badaukagu ospe honeko baliabide publiko bat eta horrek abantaila bat dauka hornitzaile gehienek ezagutzen dutela, hain zuzen. Gaur egun fase batean gaude, hain zuzen espedienteak egokitzen ari gara elektroniko sistema hori erabilia izateko eta gerora pertsonak prestatuko ditu, hau da trebakuntza emango diegu barneko langileek, hau da tresna erabiliko dutenek prestakuntza jasoko dute, baita nahi duten erabiltzaileek ere. Hala ere badaukagu eredu bat eta Eusko Jaurlaritzaren plataformak eskaintzen du eredua eta bai atzeratuta gaude eta aukera geneukan kanpoko plataforma erosteko, dirua gasta genezakeen eta aurrera jarraitu, bai, noski, baina ezin dugu Bilboko udaleko eredua kopiatu, begibistakoa den bezala gure arlo informatikoa eta Bilbokoa ez delako berbera. Beraz, uste dugu apustua egokia dela, beste udalerri batzuetan ere egiten ari dira gauza bera eta euren egoera eta gure antzekoa da gainera. Besterik gabe guk uste dugu epea ez dago zehaztuta, baina gutxi barru preste egongo gara lizitazio elektronikoa eskaintzeko legeak esartzen duen moduan. Mila esker, Nerea Gijarrubia. Egunon guztioi, eskerrik asko. Oraingoan legen inguruan hitz egitea tokatzen zaigu. Eta, gukek azaldu duen bezala 9/2017 legeak azaltzen du bide elektronikoak erabiliz egingo dela eskaintza eta eskarien tramitazioa, baina jarraian ere legeak aurreikusten ditu salbuespen batzuk eta salbuespen horiek batzen ditu nahiko egoera, ez? Kontratuen legeak modu orokorrean bide elektronikoen erabilera eskatzen duen arren salbuespen batzuk esartzen ditu. Beraz, esklusibitate hitza mozioan erabiltzea, gure ustez, ezaigu oso komenigarra iruditzen, da horregaitik egin dugu zeharkako hori bakarra erabili beharrean ere formula erabili alizateko. Hala ere, ados gaude funtzarekin edo kasunetan mozioaren zentzuarekin, udalak bere funtzionamendua egokitu beharrarekin ados gaude, lege berriaren esanetara jarrita eta martxoaren 10-etik aurrera aurkezpen elektronikoari eman bertzaiola lehentasuna. Aitzitik udalaren azken lizitazioen arabera proposamenak modu presentzialean aurkeztu daitezke edo posta arrunt bidez, beraz, argi dagoena da ez dagoela legea betetzen udala. Baina legetatik aparte, uste dugu udal mailan egunero egiten diren tramitazioen sistemaren eguneratzea ezinbestekoa dela. Hau da, ezinbestekoa dela tramitazio guztiak jendartearen beharrei egokitzea eta gaur egun jendarteak erabiltzen dituen bide elektronikoen erabilera ohikoa izanik horretara ere egokitzea. Gure ustez bide hori ez da izan behar bide bakarra, esan bezala salbuespen batzuk aurreikusten dira aipatutako lege horretan, baina gure ustez ere garrantzitsua da aukera ematea eskura edo aurrez aurre tramitazio prozesu hori guztia egin ahal izateko. Udaletik jendartearen beharrei erantzun behar dizkigu, alere arestian ezan bezala ez dugu uste bakarrik bide hori eskaini behar denik, arrazoi ezberdinak direla medio, askok oraindik ere ezinezkoa izan dezaketelako edo zailagoa izan dezaketelako tramitazio hori guztia modu digitalean egitea. Izan daiteke ere hurbiltasun kasuak, ez jakintasun arrazoiak edo baliabiderik ez izatea besteak beste. Hortaz guk proposatzen dugun bidea analogikotik nolabaiteko analogikotik digitalerako
trantzizio horretan, murgilduta gauden trantzizio horretan proposatzen dugun aukera da bi bide horiek posible egitea. Eguneratzea eta aukera eskaintzea jendarteari tramitazio digitalaren bitartez egin ahal izateko, baina baita ere aurrez aurre egin ahal izateko aipatutako arrazoi guztiengatik. Beraz, ados ez gaude mozio horretan ez egiten den eskariarekin. Beste norbaitek, Susana Andoio. Bueno, nosotros en el punto único de... Guk puntu bakarra aurkeztu dugu gure proposamenean eta bertan aipatzen ditugu kontratazio prozedurak. Aipa genitzakeen bestelako puntu batzuk non edabideak anitzagoak lirateken, baina guk aipatu dugun gauza bakarra izan da lizitazioen aurkezpena eta kontratazio prozeduren aurkezpena udalak eskaintzen dituenak, hain zuzen. Ez dakit, baina iruzkin bat entzun dut, Arregiren eskutik, teknikariak aipatu ditu, eta ez dakit. Baina Álvaro Gonzálezi dirudienez teknikariek ez diote esaten legea urratzen duela. Egungo pleguetan, indarreko pleguetan, kudeatzen ari dira orain, eta ez da plataforma hori aipatzen, ez da Euskadiko plataforma digitala aipatzen plegu horietan, eta gainera ez da txostena agertzen. Eta txostena aurkeztu beharko litzateke non arrazoiak jaso beharko lirateke, hau da, zergatik ez den aurkezpen hori albidetzen. Guri iruditzen zaigu aurkezpen telematikoak gardentasuna areagotzen duela eta horregatik gaude aurkezten den legearekin ados. Horregatik errepikatzen dugu berriz ere lizitazioak aurkezten dituzten pertsonek akats bat egin zezaketela, izan ere udalak ez du aukera hori ematen eta eurek ere bete behar dute legea. Beraz, hori da esan nahi dugun guztia, guk pleguetan ez ditugu horiek ikusi, kudeatzen ari dira orain, eta esan bezala ez da plataforma elektronikoa aipatzen, ez da hori aipatzen, ez dakit zein den gobernuaren beldurra, eteek aurkezteko aukerarik ez izatea, hori da beldurra, udal askotan garatzen ari da, besteak beste legeak eskatzen dielako, eta ideia bat izan litzateke hori beldur badira, udalak berak sustapen ekonomikoaren bidez enpresei trebakuntza eskaini ahalko lieke hori albidetzeko. Bosketara partzen gara bera, inork ez baldin badu eskatzen, mozioaren alde, guk gehitxo, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos aurka, EH Bilduk, behaz bertan bera, geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara, Hogeita amairugarren puntuan gehitxo EH Bildu Alderdiko Udal taldeak aurkeztuako mozioa lehen sektoreko jakien azoka. Nerea, ijarro bea, zurea daitza? Bai, kaixo, egunon berriro be. Hamarkadak baita mendeak ere igaro dira Getzoko baserritarrek euren bendejak astero herriko plazara eramaten zituztenetik. Aretako plaza edota San Nikolas, Txikiotegiko 19. mendeak ekainak 16 izena zeukana, plaza Getzoko nekazarien produktuen lekuko izan dira aurreko mendetan zehar. Egia da baina, garai modernoen garapenarekin batera, ohitura horrek hainbat urtetan indarra galdu duela. Aitzitik, azken urtetan badira getzostarrak lehen sektorearen aldeko apustua egin dutenak, lurra lantzea eta bertoko produktuak ekoiztea helburu daukatenak. Horrekin batera, batzuk bendejaren eta kalean bertoko produktuen salmentaren tradizioa berreskuratzea eskatu dute sarri. Gure herrian, lehen sektorea eskazabada ere bizirik dago. Ikuspegi sozioekonomikotik interesgarria eta beharrezkoa da herri gisa lehen sektorea sustatzea. Horretarako hainbat neurri martzan jarri behar dira. Asko baitira lehen sektoreak dakarren onura ekonomiko eta sozialak. Eta horietako bat, zalantzari gabe, ekoizlei euren produktuak saltzeko espazio propioak eskaintzea da. Lehen sektoreko jarduerak suspertzeko bidean ezinbestekoa da konpromisoak eskuratzea. Norabide horretan, herri mailako balizko azoken azterketak eta erregulazioak berebiziko garrantzia du. Eta horretarako nekazari eta abeltzainekin elkarlanaz gain, herriko merkatariekin ere adostasunak erdietzi behar dira.
Ikusi denez, egungo ordenantza ez da momentuz nahikoa jarduera ekonomiko-sozial hau posible egin eta erregulatzeko. Beraz, urratsak eman beharko ditugu. Egun, Getxostarrek bertoko produktuez, 0 kilometroko jakiez eta bere onurez goza dezaten, eta era berean jarduera ekonomiko berriak sor ditzagun. Horregatik guztiagatik, udalbatza honetan honako akordio proposamena eskatzen dugu. Lehenengoa, lehen sektorean ari diren nekazari eta beltzain, herriko merkatari, teknikari eta udal ordezkarien arteko maila osatzea. Osatzeko konpromisoa datozen hilabeteotan. Getxon kaleko azoken bideragarritasuna aztertu eta urratsak emate aldera. Eta bigarrena, mahai hori osatze bitartean, behin-behinean, udalak ekoizlekin adostu bezala euren produktuak saltzeko egutegi eta baldintzak, ohiko azokez gain. Eskerrik asko, beste norbaitek. Inesio Uriarte. Eguardion. Katia hona, eskerrik asko. Mozioaren sarrerarekin nahiko ados gaude eta proposamenean ekartzen diren bigarren puntuarekin bat gatoz. Egia da gainera, biztanleen eskaera nabarmena dela, gure datuen arabera bintzat, bertoko ekoizleen, lurraldeko ekoizleen produktuak erosteko erraztasuna eukitzea nahi dutela. Eskaera horren atzean, elikadura osasungarria eta iraunkortasuna daude. Eta horiekin ere, erabat ados gaude. Egia da, internetek aukera hori eskaintzen duela, baina ez da nahikoa. Kanal hori beste kanalekin, betiko kanalekin osatu behar da. Bezaletik, udazken honetan turismo eta merkatari mailak erabat dituko ditugu, biak elkartuko ditugu, eta parte hartzea ere zabalduko dugu. Hori bai. Ez gara lehen sektoreari mugatuko bakarrik, baizik eta turismo, merkataritza, kultura industria, kirol industria, ingenieritza eta bar zehatz bati ere. Y sí, el gobierno está... Eta bai, gobernua lidergoa da topaketa horretan eta bilatu nahi dugu konponbide bideragarri bat, aukera bideragarri bat, eta gainera gain hartzeko gai izan behar dugu, eta hori egiten ari gara tokiko, Getxoko ekoizleekin eta Bizkaiko ekoizleekin. Horiek gehiago dira, eta gainera horiek gaitasuna daukate herritarren eskaera erantzuteko, izan ere, herritarrek kilometro zeroko eta tokiko produktuak erosi nahi dituzte eta hurbil izan nahi dituzte erosi ahal izateko eta arrastasun handiagoa izateko horiek erosteko. Eta esan bezala, gobernua badago lan egiten merkatariekin eta ekoizleekin hori Bizkaiko mailan eta talde teknikoarekin eta juridikoarekin ari gara lanean ere bai erantzun bat izateko. Erantzun bideragarria eta onargarria ahalik eta lasterren eta partekatu egingo dugu konponbide hori prest daukagunean eta adosten dugunean eragile nagusiekin. Lehendik aipatu ditudanak izan ere gobernuari dagokio lan hori egitea. Mi esker. Enrico Laso. Egunon berriro, duda bereik gero eta gehiago honelako gauzak indartzen ari dira, gero eta kontsumo talde gehiagotan gaude, gero eta erlazio edo harreman gehiago daukagu lehenengo sektorearekin eta eurek ere esaten digute aurrera pausoak ezinbestekoa direla. Gaur egun indartzen ari diren aire zabalean egiten diren azokak eta feriak eta indartu behar dira. Kontsumitzaileak gero eta gehiago baloratzen ditugu lurralden nortasunarekin lotutako produktuak eta ingurumena errespetatzen dutenak. Eta bide berriak bilatzen ditugu nahi ditugun produktuak eskuratzeko eta hauek dira bide egokiak. Euren artean onura pilo bat dakarte honelakoek. Ingurumenarentzat batez be adibidez zuzeneko klima aldaketak eragiten dute elikagai eta garraio beharra txikitzen delako. Adibidez, nekazari beraientzat oso onuragarria da, diru sarrera zuzenagoak heltzen zaizkielako. Adibidez, konsumitzaileentzat gero eta produktu hobeak. Orokorrean
udalean sortzen diren harremanak askoz udal modelo politagoa. Irakurtzen ari naizena dago Euskadin tokiko azokak eta feriak antolatzeko gida baten barruan. Eta dudabarik proposamena hildo horretatik dator. Getxoko bidesalmentarako udal ordenantzan 1986an, bere laugarren puntuan agertzen du behinbanako merkatuak leku jakinetan agertzen da bere bigarren puntuan irakurriko dut, Getxoko udalbarrutian halako bide salmentarik ez denez gero, ez da baimenik emango honelako merkaturako. Udal biltzarreak aurkako erabakirik hartu ez balu. Argi dago erabakiak hartu behar direla, hemen jartzen du hartu behar dela eta momentuak eskatzen du. Guk galdetu dugu hortik eta adibidez, pasatu egin digute mungikoa. Esaten dute, interesgarria dela, beste eredua da, beste udala da, baina baditugu modeloak hortik, eta aurrera pausoak eman behar dira, ados gaude alde egingo dugu. Eskerrik asko, beste norbaitek, bosketara pasat, bai. Santiago Sain. Nosotros vamos... Guk ekimenaren aurka bozkatuko dugu, ez gaizki iruditzen zaigulako, ondo iruditzen zaigulako eta funtsarekin ados gaudelako, baina aurka bozkatuko dugu gaur ezinezkoa delako eta horregatik EH Bilduk inposatu nahi duelako bere Getxorako hiri eredua. Hain zuzen ere, Getxoko EH Bilduk tokiko ekoizleak babestu nahi ditu, edo hori esaten du, baina horrela bere hiri eredua inposatu nahi du, eta gogorarazi behar dugu, prozesu batean gaudela Getxoko apo berria onartzeko, eta Ciudadanosetik ez dugu hori onartuko esan dudan bezala. Lehenik eta behin, teknikariek eta herritarrek esan behar dute pentsatzen dutena, eta gero guk politikariok esango dugu zer nahi dugun, eta zer egin nahi dugun horretarako dauzkagun lurralde eta lurzoruekin. Horrez gain, legeari joz, badago gune bakarra, urbanizagarria ez dena, eta lehen sektoreko jarduerak egiteko, eta hori izango litzateke bolueko gunea. Urbanizagarria ez delako, baina Andramariko guneari dagokionez, urbanizagarria da eta ezin dira lehen sektoreko jarduera garatu. Getxoko apok esartzen duen bezala, alegia. Hala ere, gune horretan lurzoruak badaude hortuak izan daitezke eta gure produktuak ekoiz ditzakegu etxerako eta gure kontsumorako. Hala ezin da nekazaritza edo abeltzaintza ustiatu modu intentsiboan, eta hori nik ez dut esaten, apok esaten du, niri asko gustatzen zait planoak ateratzea, hemen daukagu Andramariko gune hau denok ikus dezakegu, eta horia urbanizagarria da, beraz lehen sektoreko jarduerarik ezin da garatu bertan, eta gune bakarra horretarako izango litzateke golfeko gunea, baina begibistakoa da bertan ez dela eser egingo, eta gero daukagu hemen bolueko gunea, eta erandioraino heltzen da gune hori, beraz. Abeltzaintza eta nekazaritza intentsiboak ezin dira garatu, ezinezkoa da gaur egun ez da bideragarria, baina beste kontu bat da, zer egingo dugu gero, zelako konponbideak ezarriko ditugu gure apon. Hala ere, Andramariko gunea, jabe asko dituen gunea da, bokas estiloko gunea da, eta beraz esan dezakegu oso zaila izango litzatekela lurzoru hori guztiak batzea, eta horrela tokiko abeltzaintza eta nekazaritza produkzio eraginkorra lortzea. Zergatik ez, bolue oso interesgarria izan liteke, baina zer egingo dugu, zuaitz guztiak kenduko ditugu bertan nekazaritza abeltzaintza guztiakuntza bat esartzeko zuen apetengatik, ez, Ciudadanosetik esango dugu, ezetz, sentitzen dut. Hala, jakin behar dugu, nekazaritza merkatu bat jarri nahi bada, Gakoa aipatu duela EAJak oso produktu gutxi daude Getxon, hain da eskasa non. Kalera ateratzen badugu, oso gutxi hartuko luke Algortako geltokian, oso leku gutxi beharko luke.
goiz erdian bukatuko lirateke eta Inazio Uriartek berak esan du egin beharko litzatekena izango zela Bizkaiko beste eskoile batzuen presentzia izan eta Euskadiko beste ekoizle batzuk ekarri ez ditugulako abeltzaintza eta nekazaritza ustiakuntza nahikorik etengabe hornitzeko merkatu horri modu jarraian eta aldizka gainera esan bezala. Horregatik guztiagatik ezagutu egin behar dugu gure udalerriko realitatea eta egia esan erruduna, benetako erruduna, hemen dago gaur osoko bilkuran eta EAJ da erruduna. Izan ere 40 urte eman ditu erakunde honetan eta lehen sektorea hiltzen utzi du. Eta seriotasuna eskatuko nizueke mesedez pasatzen ari zaretelako egoera eskutik kanpo joaten ari delako. Eta EAJari eskatu beharko genizkioke azalpenak. Orain esaten du lehen sektorearekiko konpromiso handia daukala eta gauza asko egingo dituela, baina ez dugu sinesten lehen sektorea hiltzen utzi duelako eta oso zaila delako gaur egun berreskuratzea eta gainera diru asko inbertitu beharko dugulako lehen sektorea aurrera ateratzeko. Eta urrengorako mesedez ordena eskatuko nizueke. Mila esker. Nerea Ijarrubia. Bueno, pare bat gauza komentatzeko, posten gara nola baiteko erantzuna EAJak emandako erantzunarekin, zinegotzi arduradunak emandako erantzunarekin, horretan dabiltzala lanean, baina aldi berean ere kezkatzen gaitu eperik ez izateak, helburu epe ertain edo labur baterako plantamendu eta konponbiderik ez izatea. Eta uste dugu azken finean, horrek adierazten duela nolabaiteko borondate nahikorik ez dagoela gai honi heltzeko. Esan bezala ez da lehen aldia ere horrelako eskaria egiten dugunik, eta uste dugu bideak badirela, eta lehen aipatu ditu Enrikek batzuk, baina badaude adibide asko Bizkaia mailan ikus daitezkenak, Bilbotik hasita, Bilboko areatzan orain dela gutxi berrartu dute Azoka zapaturo, Mungian ere barikuetan egiten dabe, herri askok topatu dute bidea eta hor daukagu pendiente irakasgai hori Getxo mailan. Uste dugu bere biziko garrantzia duela epeak jartzea eta horregaitik bigarren puntu horri garrantzia eman nahi genion, bitartean lanean gauden bitartean, mailak eratzen ditugun bitartean, guazen behin-behineko konponbideak eta neurriak hartzera. Izan ere, aditzera ematen dena da, udal gobernuak hitzonak badituela, baina gero ekintza gutxi, ez? Duela hilabete batzuk udalegoitzako elikagaien lehiaketan ezen loteka atera komplikatu egia zelako, adibide bezala, eta hor ere bageneukan aukera bat ere, bertoko eta inguruko ekoizlekin elkarlanean lehenengo sektoreari ere bultzada bat emateko. Hori izan zen gure proposamena, gero orain dela aste batzuk ere, Erromon barazkiak saltzen zegoen gazte bati udaltzainak joan zitzaizkion, bendejak endezala eskatuz. Beraz, uste dugu momentua dela hitzetatik ekintzetara pasatzeko, epeak zehazteko, eta epe horiek errespetatzeko, eta behin-behinean esan bezala neurri batzuk martzan jartzeko eguneroko errealidadei erantzungo diena. Eta, gainera uste dugu ere hor badaukagula akuilu bat, nolabait azterketa bat egin dena lehenengo sektorearena, eta azterketa horren emaitzek ere horretara bideratu dute. Beraz, badaukagun nondik hasi, badago abia puntu bat, eta uste dugu garrantzitsua dela lehen pausu hori ematea, azokaren proiektuari heltzea, Getxon kontsumitzeko, Getxokoa zein ingurukoa. Eta, hori alde batetik, gero bestetik, ez dakit merezi duen Santiagori erantzutea, ez dakit argi ulertu duen mozioaren zentzua, baina, eskatuko nioke berriro irakur dezala eta eskariak oso argi aditzera ematen dute, badala azoka baten, lehenengo sektoraren azoka baten martzan jartzeko prozedura bat eskatzen duguna. Noski Getxokoa zein ingurukoa, baina uste dut ez duela merezi, uste seriotasun gutxi erakutsi duela bere interbentzioan, beraz ez naiz horretan zartuko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bozketara pasten gara beraz, mozioaren alde,
EH Bilduk eta guk getxo, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, eta aurka, Ciudadanos, beraz, honetxita geratzen da mozio, eta hurrengora pasatzen gara, egun eta 34. puntuan, getxo EH Bildu alderdiko daltaldeak aurkeztuako mozioa, Loiuko aireportuaren segurtasuna. Oia Iturralde. Bai, eskerrik asko. Urte honetako uztailaren 29an, Bilboko aireportuaren inguruan putre baten eta hegazkin baten arteko talka gertatu zen. Aireontziaren turbinak putre irentzi egin zuen aireratzeko maniobra egiten zuen bitartean, eta horren ondorioz aireportura itzuli behar izan zuen ezinbestean motor bakar batekin hegaz eginez. Zuhiltzaileak pistan bertan zain egon behar izan ziren, hegazkineko tripulazioak hala eskatuta. Hau guztia getxo gainean gertatu zen, 600 metro inguruko altueran. Antzeko gertakaria eman zen Zamudio gainean maiatzaren 6an. Oraingo honetan lurreratzen maniobra egiten ari zela hegazkina. Kasu honetan hegazkinaren motorraren karkasa zatiak erori ziren herrigunetik hurbil dagoen etxe batzuetako espaloi baten gainera. Bi gertakarietan erasandako motorrak aireportuan bertan aldatu behar izan zituzten, konpontze lanetan egunak eman ondoren. Sats egin jazen duten. Urte batzuetatik ona, aireportuaren inguruan putren presentzia ohikoa bihurtu da, eta arriskua dakarki hegazkinei maniobra garrantzitsuenak egiten ari diren momentu berean, hau da, aireratzean eta lurreratzean. Urtero, ehunka dira begiztatutako putreak. Getxo inguruan gertatutako talka hau, abiazio komertzialeko pilotuen elkargo ofizialeko bozeramaile batek larritzat jo zuen, eta gaineratu zuen neurriak ez badira hartzen istripu bat gerta daitekela. Kontuan hartu behar da, Getxo eta Zamudioko gertakari hauek herriguneen gainean gertatu direla, oraindik larriagoak bihurtuz. Istripu batek hegazkinean doazenen gain, Loiuko aireportuaren inguruan bizi garen hori ere eragingo ligukeelako. Getxo eta Zamudio gainean jasotako gertakari larriak, lehenago ezagunak ziren datuak ikusita, argi zegoen gerta zitezkela eta zoritxarrez hala gertatu da. Horre guztiak agerian utzi du baliabide falta putren begiztapenek erakusten zituzten arriskuak saihesteko edo gutxitzeko. Egoera honi aurre egiteko, arduradunek gaur arte probabilitatearekin jolastu dute. Beharrezko neurriak hartu beharrean, eta onartu ezin den arduragabekeria erakutsi dute. Gertakari larri horien aurrean, udalok ezin gara izan begirale hutsak. Gure auzokide guztien segurtasuna dago jokoan. Hori dela eta, egora aldatu dadin derrigorra da eraginkorrak bihurtzea. Getxoko udaleko osoko bilkurak, erabakitzen du lehenik, AENari eta udal administrazioei exigitzea, egoerari aurre egiteko eta biztanleriaren segurtasuna bermatzeko neurriak behingoan hartzea. Bigarrenik, AENari eta dagozkien administrazioei exigitzea hegazkinek egiten dituzten altura basuko maniobren eragina dugun udalerrien ordezkaritza izan dadila arriskuei aurre egiteko erabakiak hartuko diren kudeaketa zentro guztietan. Hirugarrenik, gaur egunera arte, Bilboko aireportuaren inguruan putrek sortutako arazoei aurre egiteko erantzukizuna izan dutenei ardurak eskatzea. Argi gelditu baita, egoera honek arriskuan jarri duela biztanleriaren segurtasuna eta ez direla beharrezko neurriak hartu. Eta azkenik, akordio hau jakinaraztea Bilboko aireportuko zuzendaritzari, AENako zuzendaritzari, Sustapen Ministerioari, Bizkaiko Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari. Bai, Txifu. Bueno, proponemos una moción, no es alternativa, es prácticamente lo mismo, pero con algún detalle. Y paso a leer. Dugu, xetasuren batekin.
Aurtengo uztailaren 29an talkaba gertatu zen Bilboko aireportutik hurbil putro baten eta hegazkin baten artean. Hegazkina berala itzuli behar izan zuen aireportura, motor bokarrarekin egan eginda, horrek ere egiten dituen arrisku guztiekin. Antzeko gora bera bat gertatu zen maiatzaren 6an, orduan ere altuera baixoan aireportura hurbiltzeko maniobra egiten ari zen beste hegazkin batek talka egin zuen putro baten aurka. Dirudienez, azken urte hauetan hasi egin da putrek lurralde osoan duen presentzia, eta horrek biztanleentzako arriskua eragiten du aireportutik hurbil dauden lekuetan. Udalukituok errealitate arriskutsu horren berri izan behar dugu, eta konponbidea aurkitzen jardun behar dugu, eta horregatik osoko bilkurari honako proposamena aurkezten diogu. AENari eta Euskal eta Estatuko Administrazioai agintzea, bakoitza bere eskumenen barruan putren eta hegazkinen arteko ustezko talken emaitza izan daitezkeen ondorioi aurre eginez, biztanleriaren segurtasunan bermatzeko lankidetzan eta koordinazioan jardun dezaten eta berrazkoak izan daitezkeen neurriak har ditzaten. 2. AENari eta eskumenak dituzten administrazioai agindua ematea hegazkinak egiten dituzten altura baixuko maniobrak egiten diren tokietako udalek putren eta hegazkinen arteko ustezko talken emaitzako arriskuen kudeaketan jarduten duten organoetan parte har dezagun. 3. Erabaki hau Bilboko aireportuko zuzendaritzari, AENako zuzendaritzari, Sustapen Ministerioari, Bizkaiko Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari jakinaraztea. Iturralde? Gure mozioaren zentzuarekin erabat bat atorrenez, bai esko emango diogu, bai, onartzen dugu. Horrela geratzen da mozioa eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, beste norbaitek. Kike Prada? Eskerrik asko. Bueno, nuestro posicionamiento... Gure jarrera aldekoa izango zen, zenbait zalantza izan ditugun arren, izan ere gaiaren funtsa zein den argi da lehen Alderdi Popularraren mozioarekin egin duguna egin nahi dugu, fondoa zein den jakin eta horren aldegin ez dugu emendakinaren aurka egingo. Txefolanda, ez da Alderdi Sozialistaren emendakina, gobernu taldearen emendakina da. Ni ez dita xolago Alderdi Sozialistakoa naizela esatea, edo Alderdi Sozialistakoa dela esatea. Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Getxo eta Ciudadanos. Abstentzioak, Alderdi Popularraren aldetik, ikusita 3 bakarrik daudela, zinegotzi bat kanpora jundela. Beraz, honetxita geratzen da mozioa eta urrengora pasatzen gara, eta 35. puntuan, Getxo EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztuako mozioa erakunde autonomoetako artezkari batzordeak irekiak izan behar direla adierazi. Ibon Rodríguez? Bai, Getxoko udalean badaude gai batzuk zuzenean osoko bilkuran edo batzorretan lantzen ez direnak. Hala nola, kirola, kultura, musika eta udalegoitza. 4 gai hauek gutxienez erakunde autonomo desberdinen eskumenak izatera pasatu dira, bere osotasunean. Agian, arlo esanguratzuenak kirola eta kultura izan daitezke. Musika eskola eta udalegoitzaren kasuan, bi erakunde autonomoiek nagusiki bi ekipamendu horien funtzionamendua arautzen dute, baina Getxo kirolak eta kulturretzearen kasuan, erakunde autonomoen egin beharra ez da soilik ekipamenduen kudeaketa, arlo horietako ardura eta politika guztiak erakunde autonomoen gain baitaude. Epatu duguna gauza jakina da eta gainera Getxoko udaleko barne egitura onartzen duen 3042/2018 dekretuak argi uzten du egoera hau dela, dekretu horretan ezbaitira inondik inora aipatzen kultur eta kirol eskumenak. Nolabait ulertu dezakegu arloiei buruzko politiken eztabaida eta erabakiak osoko bilkuratik atera direla erakunde autonomo bakoitzeko artezkari batzordera eramateko. Honek gardentasuna eta herri partaidetzarako lagungarria ez den zuzendu beharreko ondorio bat ekarri du. Kontseilu artezkariak ezbaitira era publikoan gauzatzen. Artezkari batzordeak osoko bilkuraren parekoak dira ala batzorde informatiboen parekoak. Hori da mozio honetan zuzendu nahi dugun utxunea, eta gainera, pentsa dezakegu utxune hori indefinizioan dagoela oinarrituta. Maiatzeko Getxo kirolakeko artezkari batzordean, presidenteak, Consejo Rector es lo mismo que pleno, erantzun zion gukeko bozeramale bati.
Aldiz, ekaineko artezkari batzordean, Euskal Herria Bilduk eginiko galdera bati erantzunez esan zuen: se ha tratado en el Consejo Rector como si fuera una comisión. Las comisiones no son públicas y el Consejo Rector tampoco. Beraz, zein da artezkari batzordean parekidea? Osoko bilkura ala batzordea. Gu osoko bilkura delakoan gaude. Erakunde autonomoetako estatutu guztietan esaten da artezkari batzordeari dagozkiola tokiko araubidearen legediaren arabera udaleko osoko bilkurari dagozkion eskurantza guztiak. Eta udalirazkariak 2014ko otsailaren batean egin zuen txostenean dio: tokiko erakunde autonomoen kasuan kontseilu artezkariak udaleko osoko bilkurekin pareka daitezke. Artezkari batzordeak publiko ala irekiak eta ala itxiak, publiko eta irekiak ala itxiak, baina udaleko osoko bilkurekin parekatzen badira, artezkari kontseiluak zergaitik azken hauek ez dira publikoak. Arestian ikusi dugunez, Getxo Kirolakeko presidenteak ez direla publikoak esan du, eta hori da orain arte udal honen jarduera. Dena den jarduera horrek, gure ustez, ez dauka inolako oinarri juridikorik. Edozein tokiko erakunde autonomoetako estatutuak aztertzen baditugu, ikusiko dugu artezkari batzordearen bilerak arautzen direnean, ez dela zehazten bilera hauek nolakoak izan behar diren, publiko ala pribatuak, ez da ezer esaten. Bestalde, gogora ekarri nahi dugu Euskadiko tokiko erakunden legeak ere gardentasuna eta herri partairetza indartu nahi dituela. Bide horretan dio, organo osagarrien bilerak irekiak izan daitezkela plenoak hala erabakitzen badu, baina Getxoko udalaraudi organikoak ez bezala gobernu batzordearen bilerak publikoak izango direla dio. Gai batzuk eskatu dezakete publikotasuna bertan bera ustea, baina legea bera oso argia da esaten duenean edozein kasutan publikoak izango dira gobernu batzarraren bilkurak beti ere errespetatuz herritarrek ohorerako, intimitate pertsonal eta familiarrerako eta irudi pertsonarako duten oinarrizko eskubidea, noiz eta organo horrek jarduten duenean osoko bilkurak esku ordetutako ahalmenak baliatuz, eta tokiko gobernu batzarrean lehendakariak baimentzen duenean gai jakin batean, gai hori hobeto ebazteko lagungarriak izan daitezken pertsonen presentzia edo parte hartzea. Eta neurri handi batean uler daiteke. Gauzak horrela, gure ustez, erakunde autonomoetako ardizkari batzordeak publikoak izan behar dira. Osoko bilkura publikoa den bezala. Eta hori egun gertatzen ez den zerbait da. Beraz, honako akordio proposamena luzatzen diogu osoko bilkura hori. Getxoko udalbatzak, Getxoko tokiko erakunde autonomoetako artezkari batzorde guztiak publikoak izan behar direla aldarrikatzen du. Getxoko udalbatzak, Getxoko tokiko erakunde autonomoetako presidentei eskatzen die, hilabeteko epean artezkari batzordeak publiko eta irekiak izan daitezen beharrezko neurriak hartu ditzatela, izan arauen ikuspegitik, izan egitura edo baliabideen ikuspegitik. Getxoko udalbatzak, Getxoko tokiko erakunde autonomoetako presidentei artezkari batzorden herritarren eta herri elkarteen parte hartze eraginkorra ahalbidetzeko beharrezko neurriak hartu ditzatela eskatzen die. Getxoko udalbatzak, Getxoko toki erakunde autonomoetako presidentei bakoitzak bere interesarloko elkartei gutuna bidal diezaietela artezkari batzordeak irekiak direla azalduz eta euren parte hartze bideak zehaztuz. Getxoko udalbatzak, Getxoko alkateari eskatzen dio hemen hartutako erabakiak betearazi ditzala eta hartutako erabakien berri emango duen prentsaoharrak kaleratu dezala sare sozialetan eta udal komunikabideetan informazioa zabaltzearekin batera. Eskerrik asko, beste norbaitek. Koldo Iturbe. Bai, egun hon guztioi. Mozionen aurrean nire erantzuna zehatza eta laburra izan zitekeen. Mozio bat aurkeztu beharrean, dagokion tokian aurkeztu, proposamena, eta sustatu itzazue aldaketak dagokion organoan. Baina oso gauza eztabaidagarriak esaten dituzu zure mozioan, eta gure aldetik azalpenak esan behar dira eta eman behar dira. Lehenengo gauza bat da zeintzu diren eskumenen banaketak, eta beste bat oso diferentea zein da egitura horren barne jarduerarako araubidea. Gauza desberdinak dira. Zuk zeu zure idatzian esaten duzu, erakunde autonomo desberdinen eskumenak izatera pasatu dira, bere osotasunean. Legearen arabera,
organismo autonomoak instrumentalak dira. Beraz, plenoak beti ere kontrolaren eskumena dauka. Are gehiago, estatutuen arabera, plenoak bera bakarrik dauka ahalmena erakunde autonomoetako erabaki batzuei balioa emateko. Nik hobetoen ezagutzen dituanak kulturetxeko estatutuak dira, eta bertan, 8. artikuluan, F, G eta I ataletan aurrekontuak, plantilla organikoa eta estatutuen aldaketari buruz azkenengo hitza beti ere plenoak dauka. Bestalde zuk zeuz esaten duzu, ez ditugula landu osoko bilkura honetan erakunde autonomoetako gaiak. Eta esan bezala, bai aurrekontuek plantilla organikoa etorri direnean ona, aurrekontu proposamen batekin, bertan eztabaidatu izan dira, beste gai askoren artean erakunde autonomoei dagokienez. Bigarrenik esaten duzu, musika eskola eta udal egoitzaren kasuan bi erakunde autonomo horiek nagusiki bi ekipamentu horien funtzionamentua arautzen dute. Arduratzeakoa da horrelakoak entzutea hemengo plenoan. Nik errespetuagaitik, batez ere erakunde horietako langileganako, nik neu balorean jarri nahi dut bi erakunde hauek egiten duten lana. Ez da ekipamentu baten kudeak eta haien helburua. Eta estatutuetara bagoaz, beraien estatutuetan, musika eskolako estatutuetan, aipatu egiten dira helburuak eta sedeak. 3. artikuluan, Getxo udalerrian musika kultura suspertzea eta bultzatzea, musikaren inguruko bestelako erakundeekin batera jardutea, musika edatzeko eta musikarenganako zaletasuna zabaltzeko lanetan, zor daitezke musikari gazteak estea, unean uneko baliabideen arabera lagunduko die, helburu orokor horrien barruan lan interesgarria egiten duten edo asmo hori duten musika taldei eta bezbatei laguntzea, eta musikaren meseetan al beste jarduera antolatzea. Eta udal erresidentzaren kasuan, 3. artikuluan baita ere, esaten du, udal egoitzan sartzeko beste behar diren baldintzak betetzen dituzten, eta egoitzan sartzen diren adineko pertsonei, egoitzako harreta ematea da erakunde honen funtsezko helburua. Helburu orokorren artean daude pertsona nagusi horiei bizitzeko giro egokia ematea pertsonalki gara daitezen, euren ongizate fisiko, psikiko eta soziala mantendu eta hobetzen laguntzea, eta gizarte bizitzan integratzen eta parte hartzen laguntzea. Beste batzuen artean, beraz nik uste dut, zuzenean herriko bizitza kalitatean ondorio nabarmenak dituztela bi erakunde hauek. Gardentasuna eta parteditza aipatzen dituzu baita ere, eta zalantzatan jartzen dituzu, nik bakarrik balorean jarri nahi dut baita ere, erakunde autonomoak egiten duten alegina gardentasunaren inguruan, ez dago besterik webgunean sartzea eta bertako gardentasunaren atalean ikusteko aktak, gai zerrendak, gure langileen lanpostuen zerrenda, egindako hitzarmenak eta bar luze bat hor daudela. Baita ere, erakunde bakoitzak bere barnean antolatu eta bultzatu egiten dituen foroak eta lantaldeak besteak beste nire arloan, kulturretxean, 9 jai batzorde, herrikoi eta ez da gauza gitzi. Eta egunerokoan, erakunde autonomoek herriko elkarteekin, herriko eragileekin duten harremana. Baina hainbat argudio legal erabiltzen dituzu plenoa batzorde artizkariekin parekatzeko. Baina zuk ondo dakizu, elkarte autonomoak plenoaren kontrolpean daudela. Ondo dakizu erakunde autonomoak direla eta ez independienteak. Eta lehen esan dudan moduan, eskumen importanteetan plenoaren onarpena behar dute. Lehen esan dudan moduan, aurrekontuak plantilla organikoa estatutuen aldaketak besteak beste. Baina hori horrela bada ere, zuzeuk epaitzen duzu batzorde artezkariak osoko bilkurak direla, eta beraz publikoak izan barko luketela, eta horretarako ere beste argudio batzuk ipatzen dituzu, eta horien artean, eskumen batzuetan parekatu egiten dira plenoari, baina horrek ez du esan nahi plenoak direnik. Bertan, espaitago estatu eskuetan, azteko aukeratutako zinegotzi guztiak. Batzorde informatiboen inguruan, beste organo osagarri bezala ez dira publikoak udal araudi organikoak, bere 122tik 125erako artikuluetan, parte hartzaileak zehazten dituenean, ez du espreski publikotasunik adierazten. Iturbe jauna, nahi duzu hurrengo txanda agortzea, bai? Aurrea. Beraz, une honetan, batzorde informatiboak publikoak izateko udal araudi organikoa aldatu beharko litzateke.
toki gobernu batzordean espreski 117. artikuluan ez direla publikoak aitortzen du. Legediak orokorren ez du baimentzen publikotasun hori. Eta amaitzeko udal legea aipatzen duzu baita ere, baina ez duzu lege hori eta 30. artikulua osorik aipatzen. Egia da, udalaren osoko bilkurak publikoa direla, eta egia da esaten duela tokiko gobernu batzarraren bilkurak publikoak izango direla. Baina, eta zuk ez duzu aipatzen hori zure mozioan, salbu eta kontrakoa esartzen badu osoko bilkurak berekiden legezko kopuruaren gehiengo osoz edo ordenamendu juridikoak. Hori izkutatzen duzu zure mozioan. Organo osagarrien bilkurak baita ere, eta hori esaten du udal legeaz, batez ere osoko bilkuraren erabakipean jarriko diren gaiak aztertzeko, publikoak izan ahalko dira. Hala erabakitzen badu erakundearen osoko bilkurak bere legezko kideen gehiengo osoaren erabakiz. Edo hala ikusten badu udalaren erreglamendu organikoa. Beraz, publikoak direnak berez plenoak dira. Beste organo guztiak gaurko udal araudi organikoaren arabera ez dira publikoak. Publikoak izateko udal araudi organikoaren aldaketa, hau da plenoaren erabakia behar da. Horretarako, erakunde autonomoetako estatutuen aldaketa eman behar da, espreski aipatu behar dalako publikoak direla. Horretarako, gaia, elkarte autonomoetako batzordetan aurkeztu behar da, eta bertan hasiera eman prozesuari. Beraz, zuek ondo dakizue zein dan bidea horretarako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Bueno. En esta moción, EH Bildu... Mozio honetan, EH Bilduk egi erdiak esaten ditu. Edo ez dago ondo landuta, eta gero bestalde batetik oztopo bat da lantaldearen zat. Parte hartzearen arabera, herritarren parte hartzenaren arabera, esaten dute, erakunde autonomoak, artezkari batzordeak, erakunde autonomoetako artezkari batzordeak publikoak izan behar direla. Baina, gure ustez ez dute ezer ulertu. Legeak esaten du, saioak, batzorde osagarrien saioak publikoak izan daitezkela, baina osoko bilkurak ala erabeketzen badu, edo romek ala jatzotzen badu. Guri ez inposatu zuen irizpidea, Erakunde autonomoen aktetan hitz egiten denaren gaineko akta interneten jartzen da, herritarrek ikus dezaten, eta gero nahi dute publikoaren alderdi publikoa lantzen jarraitu dezagun, eta erakunde autonomoez hitz egiten duzue, baina ez duzue gobernu batzordeaz hitz egiten. Eta iturriak deitzeko arauen arabera hori errespetatu egin beharko litzateke. Beraz, Ibon, okerrari zara. Gero paralelismoa esartzen da artezkari batzordeen eta osoko bilkuraren artean. Baina eskumenen, organoak dituen eskumenak dira funtsezko gaia. Organoaren beraz, organoaren eskumenen gainean ari gara hitz egiten. Eta horrek ez du zer ikusirik gure herritarrekin. Eta gainera, gai hori idazkaritzako txosten batekin lotzen duzu. Beraz, eskatu nahi dizuet, errealitatea ez dezazuen aldatu, eta guri zuen irizpidea ez inposatzea hori ez delako jarduteko formoa, ez da errespetagarria, eta berriz esaten dut, Ibon, nire ustez, mozio hau ez da zuzena. Urte bi daramatza da sonelako lanetan, eta harritu ninduen lehenengo gauza bat izan zen zelan funtzionatzen zuen kultura de funtzionamiento esaten dena, ezta?
bai erakunde autonomoen artezkarikatza konseilloak eta baita komisioak oso erakunde ezberdina dira, baina funtzionamendua nahiko antzekoa. Nik eta nahiko presidenzialista, nik suposatzen dut partido politiko bakar batek agintean, beti laguntzekin, baina PNV-ek urte pilo darama eta horrek sortzen du kultura bat eta kultura horrek dauka pisu bat eta gauzak doaz eta batzutan ez gara gelditzen eta gauzak jarraitzen dute. Orduan batzutan eskertu egiten da hiritarren ikuspegia, apur bat atera, begiratu eta zer egiten ari gara. Zelan doaz erakundeak eta zelan zuzentzen ditugu. Zelan doa demokrazia gure udalean. Eta oso nabarmena da, kasu honetan erakunde autonomoen kudeaketan demokraziak baduela aurrera pausoak egiteko beharra handia. Eta dudabarik EH Bildu proposatzen duen gauza zehatz hau hildo horretatik doa eta gu ados gaude horrekin. Eta baita ados gaude koldok esandako gauza batzuekin, gauzak planteatu behar dira bere lekuetan, eta bakarrik ez da publikoak izateala ez, askoz gauza gehiago daude atzean. Adibidez, nor dauka eskubidea gauzak proposatzeko? Honelako erakunde baten. Hiritar batek entzuten badu, bakarri lehendakariak proposatu aldituela eztabaida gaiak, geratuko litzateke harritu, eta zelan gerta daiteke hori 21. mendean. Aurrera pausoak eman behar dira dudabarik. Eta askotan, aurrera pausoak gogorra dira eta eztabaida askorekin. Hau, EH Bilduk gaur dakarren proposamena egin da, eta egingo da, eta beharrezkoa da, baina beste asko ere, epaiketa baten gana joan behar izan dugu, gai orden punto bat, epaile batek esan du, gai orden punto bat gure, beste zinegotzi batek proposatu alduela bai estatzeko. Hori ezestatua izan dela aurten bertan. Horrek ez daukainolako zentzurik, aurrera pausoak eman behar dira. Eta dudabarik legeak jarraitu behar dira, baina legea eta demokrazia batera joan behar dira, bilatu behar dugu, zelan egokitu legea, eta horretarako gaude hemen. Gaude hemen proposamenak egiteko, eurek egiten dute proposamena. Niri ustez, proposamen horrek ez dauka kutsu orokor bat, hartzen du partaidetza eta erakundea zabaldu egiten du, baina proposamen egokia da. Zergatik ez dira izango publika batzar horiek. Guztiz ados, Ivonne Rodríguez. Santiago, voy a empezar por ti, pero más corto. Zurekin hasiko naiz, laburrago egiteko, ez duzu ezer ulertu, baina pare bat gauza esango dizut mozio honetan hitz egin dugu, artezkari batzorden, erakunde autonomoen artezkari batzordez, eta agian ez duzu gogoratuko, baina ez nahi harritzen Romeko lantaldea adibide moduan jartzea 3 urtetan ez duzuelako ezer lortu. Eta ez nahi harritzen ere artezkari batzordeak itxiak izatea, ikusirik zure zenbait esku hartze, ulortzen dudalako, ez duzulako nahi, zenbait gauza publikoa, zenbait gauza argitaratzea edo publiko jartzea. Horretaz gain, bueltak emanda, txiri bueltak emanda, batzutan zaila daiteke benetako eztabaida zandan, baina ez da beti lortzen, koldo. Beitu, nahi baduzu eman dezakegu bueltak zenolako desberdintasuna dauden musika eskolak eta adibidez getxokirolak dauzkan eskumenen artian. Baina nik bakarrik bat aipatuko dizut. Nagusien elkarten diru laguntzak aztertzen dira batzordean. Kirol elkarten diru laguntzak pasatzen dira artezkari batzordetik.
Beraz, egia da, musika eskola eta nagusien etxeak, kasu honetan, ez dutela bakarrik euren eraikinaren kudeaketa egiten, baina ez daukate bere gain euren arloko eskumen guztiak. Bai ordea, kulturretzea eta Getxo Kirolak. Eta berriro ere, bestela, joan zaitez, uda aurretik, udal honetako organigrama dekretu horretan agertzen diren eskumen guztiak, hor ez da aipatzen ez kultura teknikaririk, ez kirol teknikaririk. Hor ez da aipatzen. Beraz, baina dena den, hori ez da gauza erabakigarria. Beitu, guk ez dugu esaten, guk ez dugu asmatzen artezkari batzordeak plenoarekin parekatzen direnak. Gu ez gara izan. Hori 2014 urtean, esan dudan bezala, 2014 urtean idazkariak, Getxoko alkateak, gaur egun ere Getxoko alkatea dana, idazkariari eskatutako txosten batean, EH Bilduk eskatu ziolako alkateari, idazkariak hori esaten du. Artezkari batzordeak plenoarekin parekatzen direla. Hori da esaten dana. Bestela, orain arte artezkari batzordeak itxiak izan badira, ez dugu jakingo zergaitik izan diren itxiak. Ze artezkari batzordeko estatutuetan ez du jartzen itxiak izango direla. Ez du jartzen publikoak ez direla izango. Ez du jartzen ez bata edo ez bestea. Beraz, interpretazioa aldebietara egin dezakegu. Eta interpretazioa aldebietara egin dezakegunez, pleno honek erabaki dezake eta aldarrika dezake, hoiek zabalak izan barriela. Gardentasuna ez da bakarrik datu zaparra bat botatzea web batean edo prentzaurrekoa. Gardentasuna hortik prentzaurreko batetatik aratago doa. Eta hori dago benetako nahietan. Eta gauza hau da, artezkari batzordeak publikoak izango direla aldarrikatzeko ez da behar inolako aldaketa legalik. Ez talako ezebez esaten artezkari batzordeko estatutuetan. Ez musika eskola, ez Egoitza, ez Getxo Kirolak, ez kulturretxea. Ez da tutik ere esaten. Baina zuk esaten diguzu, hori egin nahi baldin badugu, jo gaitezen estatutuetara. Bale? Baina nola egiten dugu hori? Zezu jakin barko zenuke, orain, azkenean kulturretxean, puntuak proposatu ditzakegula, Enrikek esan bezala, sententzia baten ez, sententzia biren ostean. Eta puntuak ala eskatuta ere, ez dira sartzen guk eskatu dugun bezala sartzen diran presidentearen interpretazioaren arabera. Baina adibidez, gauza hori gertatzen da kulturretxean eta gertatzen da beste egoera batzuetan, Egoitzan, baina Getxo Kirolean ezin dugu, ze Getxo Kirolean naizta guk puntuak proposatu gai ordenerako, presidentearen eskudagu puntu horiek onartzea ala ez. Beraz, bakarrik presidentea abia dezake estatutuen aldaketa. Orduan, gauzak botatzen dituzunean, nola esan da, hau aztertu dagokien tokian, bota benetan esaten den bezala. Eta nik aipatu dut, tokiko erakunden legea, eta onartu dut, batzordeak ez direla publikoak, eta tokiko erakunden legeak esaten du publikoak izan daitezkeela, plenoak ara erabakitzen badu, eta egia da, tokiko erakundeen legeaz batzorden izaera Romak arautzen du, baina artezkari batzordeko bilerak eta hori ez du Romak arautzen ditu artezkari batzorde bakoitzeko estatutuetan. Eta estatutu horietan ez da ezer gertatzen. Zer gertatu da artezkari batzordeetan? Zuek erabileraren usadioz edo ez dakiz zergaitik, ontzat eman duzue itxiak direla. Baina ez dira itxiak. Osea, ez que Getxo Kirolakeko presidentak be ez daki itxiak ale irekiak diren. Ze batzutan esaten du batzorden parekoak direla eta beste batzutan esaten du plenoa parekoak direla. Batzutan esaten du A eta beste batzutan esaten du B. Segun zein den bere naia. Orduan, gauzak esan behar dira diren moduan. Beraz, hemen eskatzen oso garbia da. Ez dago inolako oztoporik artezkari batzorde horiek publikoak izateko. Inolakoa, bakarrik zuen naia. Orain, erabaki, zein da zuena. Beste norbaitek? Enrique Olaso? Atzean dagoena da zelan datoz aldaketak edo bekuntzak. Nik orain galdetzen dut. Hemen jartzen duena da Getxoko kultur... O sea, la interpretación de conjunto
que se haga de... Baterako interpretazioa egiten da manuen gainean, adibidez, artikulu batzuen gainean, eta beti ere Getxo kultur taldearen estatutuen gainean. Eta horrek ezingo du inoiz eragin pertsona bakarreko arteskaritza batzarrak beste horren eskumenak bere gain arditzan. Aitzitik, bere eginkizuna bete arazlea da, eta gainera ordezkaritza batzordearen presidentea izango da, eta bertan zinegotziak egongo dira, 11 zinegotzi zehazki. Deitzeko, presiditzeko edo saioak bukatzeko eskumena eta eztabaidak zuzentzeko eta kalitatezko botoarekin berdinketak basteko gaitasuna izaera instrumentalekoa da, eta gainera estatutuetan esan dezakegu organoa kolegiatua dela. Teko da, arteskaritza kontseilu bakar batean edo honen atzean dagoen ideia beteko da guztietan. Eta gauza bera esan daiteke eurek egiten duten proposamenaz. Hau zelan, hau da, argi dago mozio bat onartu ala ez dela kontua. Hau da, arteskaritza kontseiluak ez dira publikoak izango, mozio hau aurrera ateratzen delako. Izango dira, ez dakiz zeren aldaketa baten araberan. Eta argi dago, bide hori egiteko urratsak eman behar ditugu, baina galdera nik alderdi guztiei egiten dietan galdera da, zuek fondoko bidea egin nahi duzue, hau da, indertu nahi duzue partaidetza gardentasuna eta demokrazia, edo sasi joku batean jauziko gara. Bestela, egiten dugu lege eztabaidak, baina fondoko eztabaidak egin behar dira, eta gero bideratu, zelan bideratu. Kode Iturren. Ez dakit nik edozein gauzataz hitz egin dezakegun bilera honetan, ez dakit zerta datorrezuk esan dakoa, hori argituta dago eta garbituta dago. Eta berdan tokian, esan behar zuenak esan zuen. Eta badago, argituta dago, baina hori ez da mozio hau. Ez dauka zerikusirik mozio honekin. Eta bakarrik gogoratzearren, nahaztu egiten dituzuela gauzak. Nahaztu egiten dituzuela, bauza bat dala zelako eskumenak dituen egitura bakoitzak, eta beste gauza bat dala zindan funtzionamentuaren araudia. Edo zelan arautzen dan funtzionamentua. Gauza desberdinak direla. Hori argi eta garbi dago, eta egiozu gure nahi duzunari eskatu txosten bat horren inguruan. Esango dizu ez dela gauza berdina. Eta ez gintekele parekatu hori. Eta ez duzu entzun nik esan dudana. Espreski ez du esan beharko luke. Estatutuak publikoa direla batzorde artezkariak. Espreski izan behar du, eta ez du esaten. Espreski izan behar du, eta araudia aldatu beharko litzateke estatutuetatik hasi eta udal araudi organikora amaitu. Eta aldatu beharko lirateke. Eta hori esan dut nik. Eta zu daukazu zure interpretazioa, eta ni daukat gurea, eta gurea oinarrita dago oinarri juridikoetan, eta hala adierazi dut nire adierazpenetan. Eta zuk esaten duzu gure ustez, eta nik argudiatu dizkizut argudio juridikoak. Baina, eztabaidatzeko prest, behar dan lekuan hitz egiteko prest, eta adostasunetara heltzeko prest. Baina momentu honetan araudiak ez du baimentzen hori. Ez du baimentzen, eta aldatu beharko litzateke horretarako, eta hori da adierazi nahi dudana. Ibon Rodríguez. Koldo, zaila zaitezke berriro, baina ez dugu esebez nahazten. Hala ere, azalduko izut nondik nora doan mozioa eta zelan dagoen idatzita. Hasieran jarri ditugu hainbat adibide ikusteko tokiko erakundeen legearen espiritua zein izan daitekeen, horrek ez du esan nahi tokiko erakundeen legeak zehazki arautzen duen artezkari batzordeak, eta hortik abiatu gara. Oso desberdinak dira bai eskumenak eta funtzionamendua, arrazoia daukazu, baina eske funtzionamendua estatutuetan arautzen du. Eta zuk esaten duzu espreski jarri behar duela
publikoak direla. Eta hori esango diazu zergaitik, ze legeak beste bide batetik doazenean, estatutu zahar batzuen interpretazioa lege berrien arabera interpretatu daitezke. Baina eske, idazkariak egin zuen txostena, ez zuen eskumenen inguruan egin zuen funtzionamenduaren inguruan. Idazkariak txostena egin zuen gai ordenean puntuak sartzeko eskumenen edo bideen inguruan. Horren inguruan egin zuen txostena. Bestela, irakurtzazu, argudio juridikoak epatze dituzu, baina antzadenez, txosten hori ez duzu irakurri edo ez duzu buruan. Eta gero, uau aldatu inbardala. Nik uau edo Roma udal honetan es como el Santo Grial. O sea, 3 años de equipo de ROM y aquí no hay ROM. 3 urtez oraindik ez daukagu udal barne araudirik, araudi organikorik, eta araudi hori 1980koa baino lehenagokoa da, eta gainera estatuko legeak aldatu dira, tokiko erakundeen legea aldatu da Euskadin, eta dena aldatu da erabat. Beraz, txotiza baino zaharragoa da ROM hori. Eta ROM araudiak ez du arautzen organismo edo erakunde autonomoen funtzionamendua, eta estatutuek arautzen dute, eta ez dute esaten bilerak irekiak edo itxiak diren, hori ez da esaten. Eta Enrikek gogoratu duen bezala ez eman lekziorik, izan ere interpretatu da hori, eta de facto interpretazioak egiten ari zarete, eta zuen historia, gardentasuna aipatu arren gauza desberdina da, izan ere Getxoko kulturetxean zehazki, orain dela urte batzuk, urteak dira ja, baina alderdiek bazuten ordezkaritza, eta alderdien ordezkaritza hor zegoen, baina kendu zenuten oso deserosoa zelako, eta esaten zenuten herritarrak hautatzen zenituela, baina zuek aukeratzen zenituen, baina utzi zenioten hori egiteari. Hori historia da, ez dut nik asmatzen, eta horrela sortu da Getxoko kulturetxeko ordezkaritza batzarra, bere izaera juridiko desberdina. Ez duzuela publikoak izatea? Ba esan, beldurri gabe. Gauza hau, herritarrei eskutatu nahi diezu. Esan, eta kitxo. Baina gero ez asmatu gauzak eta ez eman hainbeste buelta egiaz ezateko. Santiago Sainz. A mí me gustaría tomar... Niri gustatuko litzaidake azkenik hitz egitea eta gauza batzuk zehaztea. Besterik gabe, Ibon, nik esan nahi dut demokrazia sistema aipatzen dugula, ordezkaritza demokrazia sistema ez publikoak izatearen aurka nagoela, hori zuk asmatu duzu, ez dut nik esan. Bestalde, mozioan akats asko daude, tokiko gobernu batzarra aipatzen da publikoa dela esaten da, eta legez ez da publikoa, baina hori akatsa oso handia da. Osoko bilkura parekatzen da artezkaritza batzarrekin, eta eskumenak aipatzen dira, soilik, baina hori lotzen duzu jarraien, eta esaten duzu publikoak izan behar direla, beraz nik uste dut nahazten ari zarela legalitatea, eta ordenamendu juridikoaren errealitatean hasten ari zarela, eta hori zuek egiten duzuen interpretazioa da EH Bildurena, eta ez dago legeera egokituta, sentitzen dut. Zuek beste gauza bat eskatzen duzu, eta gardentasuna eta parte hartzea eskatzen dituzue, baina gauza guztietan eskatu beharko zenukete, ez geratu erdibidean adibidez, ideia bat izango litzateke, informazio batzordeetan parte hartzea herritarrek, eta hori eztabaidatu beharko litzateke hemen, osoko bilkura honetan. Baita ROM araudiaren lantaldean ere hori delako lekua, eta gogoratu behar da zuek hori utzi zen dutela. Horrez gain, beste akats bat egin duzu orain. Tokiko erakundeen legea berria da, ez da aldatu, berria da berez. Hortaz, hitz egiten duzunean, berriro ere, akatsak egiten dituzu, bai, legeari dagokionez, bai, akats simpleak ere, bai, gobernuan zaudetenean, publikoak egin ditzakezue, eta ez dugu arazorik izango horren inguruan. Azkenengo txanda? Azkenengo. Bai, nik argudio juridikoak gainera interpretazio ezberdinak ikusten dira hemen. Orduan, ni jakin nahi izango nuke, igual momentu honetan ez, baina partido politiko bakoitzak zelan egiten dio aurre ez argudio juridikoari, ze egin duzu defensa itxia, ez da, de retención, baina galdera da. Eure proposatzen dabe zabalak izatea. Etorkizunean zelan ikusten ditugu batzorde hauek. Zabalak edo itxiak, eta nahi izango nuke
zure partidoaren iritzi politikoa horreta, zelan ikusten du etorkizuna. Zelan ikusten du etorkizuna adibidez, lehen azaldutako gaiaz eta erabat lotuta daude. Haude, publikoak izatea eta nork egin aldituen proposamenak eta nork hitz egin alduen eta guztiz lotuta daude. Guztiz lotuta daude. Eta jakin nahi dut, ez bakarrik zelan dagoen legea orain, baizik eta jakin nahi dut, Partido Sozialistak zer pesatzen duen horretaz. Zelan ikusten du etorkizuna. Eta gero legeak aldatu behar badira ikusi beharko da zelan aldatu. Aldatu behar badira. Ze agian ez gaude ados eta esaten dugu. Ez. Nahiko zabaldu dugu eta era honetan jarraitu behar dugu. Hau da, erakunde autonomoen azterkaritza konseilloak dauden moduan mantendu behar dira. Niri ustez, hiritar normal batek 21. mendekoa eluke hori esango. Baina horretarako ikusi behar da zelan antolatzen diren, nork hitz egiteko eta proposatzeko gai den, nork entzun alditu, hombre, bideo daude aktak ez daki zer, baina hiritar batek egin alditu proposamenak, erabateko zailtasunak izan genituen guk, hiritar batek orain dela 3 urte edo 4 urte getxokiloaken egindako proposamen bat, heldu zitzaigun holan, baina hiritar horrek idatzi zuen Kristonako txostenan, artezkaritza konseillu horretara esen heldu. Esen heldu proposamen politiko hori. Zagatik, lehendakari bateko lan erabaki zuelako. Nire ustez hori holan ez da izan behar etorkizunean. Gure ustez zabaldu behar dira erakundeak. Hola, Sojona. Bosketa, batzen gara beraz, mozioaren, bai, jarraitzen dugu. Txeforanda? No, es completamente de acuerdo con... Guztiz ados nago Koldorekin, baina Enrikek nire iritzia eskatu dit, nola ikusten dut etorkizuna, beltz iluna ikusten dut, baina parte hartzeari dagokionez zehazki, gai zehatz honetan zehazki sartu gabe, eta aurrekariak aipatu gabe, nik ez dakit nola sortu ziren artezkaritza batzarrak, baina alderdiaren iritzia eman dezaket eta gobernu taldearen iritzia eman dezake legegintzaldi honetan ardura hori hartzen dut nik, ez aurrekoa, baina bai oraingoa, eta gobernu taldearen iritziari dagokionez ez dut eztabaida luzatu nahi, baina alderdi batzuek erakusten dute parte hartzearen eta gardentasunaren alde gaudela, noski. Eta datuak daude, 2 datu adibidez. Berritasunak daude eta legegintzaldi honetan ezarri dira, adibidez aurrekontu parte hartzaileak eta bigarrenik osoko bilkurak streaming bidez ematen dira zuzenean, eta hori da egiten ari garen bidea. Horrez gain, bai, tokiko erakundeen legea berria da, bestelako legeria berria ere badago, eta lantalde bat dago, eta ez dut uste legegintzaldiaren amaieran romori idatzita egotea, eta espero dugu eudelek bere eredua helaraztea, ez dugu edukiko, baina horretan ari gara. Beraz, parte hartzearen filosofiari dagokionez, bai, horren alde gaude eta ez dakit zalantzarik daukazuen horren inguruan, eta ez dut abusatu nahi azkena naizelako, baina hori uste dut nahiko argi dagoela. Bai, guztiz ados nago Enrikerekin, azken finean guk hemen ekarri duguna da gauza bat azaltzeko, baina asmoa da benetan partaidetzaren alde gaude. Enaz hasiko txefoaren hitz egiten Romaren igorpen publikoa nola lortu zen, edo ze nolako ikuspegia daukazuen aurrekontu parte hartzaileen inguruan. Guretzako parte hartzea erabakitzea da. Elkarrekin erabakitzea. Parte hartzea ez da erabili behar gobernu taldearen lanak legitimatzeko. Santiago, creía que tenías problemas de lectura y de... Uste nuen, esen nuela irakurtzen edo ulertzen, baina ematen du ez duzuela entzuten. Bai, aurkeztu genuen hori eta eskatu genuen informazio batzordeak publiko izateko, zakitzar boskatu zenuen, zuko goratuko duzu, baina hala egin genuen. Eta etengabe utz egiten duenaren humiltasunetik, zu pertsona bakarreko taldea zara eta gauza asko proposatzen dituzu eta gauza asko eztabaidatzen dituzu, baina gustatuko litzaidake esatea tokiko erakundeen legea, indarrean dagoena Euskadin, agian alergia daukazu, Albaceten beste bat dago, baina tokiko erakundeen legea hemengoa da, eta informazio batzordeak publikoak direla, esaten du lege horrek beraz, irakurtzera gonbidatzen zaitut. Mozioaren alde.
Guk Getxo eta EH Bildu. Berandu egi, ja, gindoa zen ja zuzenean, mesedez. Abstentzioak, Alderdi Popularra eta aurka Jeltzaleak, Sozialistak eta Ciudadanos. Parkatu Santiago urrengo baterako harinago esaten badiazun eta ze bestela, bai, eskerrik asko. Urrengo moziora pasatzen gara, 126. garren puntuan Ciudadanos Udaltaldeak aurkeztutako mozioa gazteen prestakuntza sustatzeari buruzkoa. Bai, Santiago Sainz, zurea da hitza. Moción para fomentar la formación juvenil. Exposición. Gazteen prestakuntza sustatzeko mozioa. Gaur egun gazteentzat gero eta zailagoa izaten da lan merkatura sartzea ikasketak amaitzen dituztenean. Hori dela eta oso garrantzitsua da besteengandik desberdintzeko espezializazioa lortzea. Alabaina, jende askoren kasuan, enpresa pribatuetan lan egin beharrean, lan eskaintza publikoan lanpostu bat lortzeko trebatu nahi dituzte beren buruak, eta publikoa den hori kudeatu, hala herrikidei laguntzeko. Hori dela eta hizkuntzak oso garrantzitsuak dira, baina batik bat ingelesa enpresa publikoan jarduteko zein atzerrira joateko oso garrantzitsua dena, ikastera joan zein praktikak egitera joan. Gogoratu beharra dago halaber ingelesa tresna garrantzitsua dela milaka argitalpen akademiko erabili ahal izateko, ezin baitugu ahaztu ingelesak zientzietan duen eragin handia. Hori dela eta 18 eta 35 urte bitarteko gazteei haien prestakuntza hobetzeko diru laguntza batzuk ematea proposatu nahi dugu. Hain zuzen ere, honako hauetarako erabiliko dira. Honako hauei dagozkien irakuskuntzarako edo matrikularako urteko gastuak, graduko ikasketak, bigarren zikloko graduondo ofizialak edo propioak, masterrak, hirugarren zikloko graduondo ofizialak, doktoretzak, prestakuntza zikloak, oinarrizko lanbide heziketa, lan eskaintza publikorako prestakuntza eta atzerriko hizkuntzak baldin eta Eusko Jaurlaritzaren administrazio baimena duen zentro homologaturen batean ikasten badira. Onuradunak egingo dituen ikasketekin zerikusia dute liburuak eta material didaktikoa eskuratzeko urteko gastuak, lan eskaintza publikoetarako gaietakoak barne. Onuradunak egingo dituen ikasketekin zerikusia duten informatikako materiala eskuratzeko urteko gastuak, hardware edo software. Komenigarria litzateke oinarri arautzaile batzuk sortzea, zeinetan bizikidetza unitateko kideak eta bizikidetza unitatearen urteko diru sarrerak hartuko diren kontuan diru laguntzak eskuratu ahal izateko. Hori dela eta Getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamena egiten diogu. Bat, 18 eta 35 bitarteko gaztei haien prestakuntza betzeko diru laguntza batzuk ematea, hain zuzen ere, honako hauetarako erabiliko dira, eta ez dut errepikatuko lehen esan dudalako. Bueno, pues desde nuestro... Gure taldetik aurka bozkatuko dugu. Zehaztapen falta dago mozioan eta gauza asko nahazten dira, informazioa nahazten da eta adintarte horretan ez da sartzen oinarrizko lanbide heziketa besteak beste eta gainera eskumen asko nahazten dira mozio honetan eta ez dakit baina informatikako materiala eskuratzeko dirua ez litzateke hartuko mailegu batekin, ez da ere beraz oso nahaztuta dagoen ez eta informazio hori zaigu iruditzen gainera egokia ona ekartzea. Gainera, esaten du egokia dela oinarri arautzaileak sortzea bizikidetza unitateko kideen kopurua eta diru sarrerak kontuan hartzen dituena, baina gero ez da proposamenean sartzen. Beraz, ez dakit zer den hau. Doakoa guztiontzat ez dugu ikusten eta horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Irantzuriarte. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, hasteko esango nukena da, Ciudadanos taldeak bere azalpenean, lehenengo parrafo 2 horretan esaten da bonagaz, nahiko ados egon geiteke zela, baina errealitate bat da, baina ez bakarra. Beraz, errealitateak hainbat eta hainbat dagoz. Getxoko udalbatzarrari aurkeztutako mozioa danez gero, Getxoko datutara joango gara. Getxotarren 133ak goi ikasketak daukaz. Bizkaia kostera 1,6,6 eta Eusko Autonomia Erkidegoak biztanleriaren 15,8 baino ez dauke. Erdi goi maila gehi goi mailako ikasketak kontuan hartuta,
Bizkaiko biztanleriak 24,9 daukaz, Eusko Autonomia Erkidegokoak 24,10 eta Getxokoak ostera 40,3. Beraz esan genke, horre eskatzen dozuen edo esaten dozuen besten gandiko berizitasun hori Getxotarrok badaukagu. Formakuntza mailan bataz bestekoak datuak dira eta argi dago formakuntza mailan Getxok nahiko potente dagoela. Puntu honetara helduta, puntualizazio edo parentesis bat egin gurako neuke eta horretarako era literalean irakurriko dut. Pero también tenemos... Horrez gain, badaude pertsona asko, enpresa pribatuaren txat lan egin ordez, oposaketa batean plaza bat eskuratzeko prestatzen dute euren burua eta publikoa kudeatzea erabakitzen dute herrikidei laguntzeko. Arraro egiten ja komentario hau, ayudándose a sus conciudadanos, enpresa pribatuaren defendatzailea amorratua agertu danean hainbat estatu mailako politiketan. Baina, bueno, enpresa pribatuak gizartean bere papel auki badauka. Gizarte egintzan be jarduten dabe. Era baten edo bestean, hainbat familik be hor, bertan, egiten daben lanagitik jan egiten dabe egunero eta. Hainbat enpresa pribatuk be euren fundazioa daukiez, euren enpresa gizarte arduratuzuna jarduteko. Alkartekintza be pribatua da, eta hainbat alkartetan egiten dabe lan. Hainbatek alkartetan egiten dabe lan. Euskadin edo estatu mailan dagozan enpresa pribatu handi zein txikik euren persianak sarratuko balebez ez nuke jakingurako zer gertatuko litzateken. Azken urteotan, jasan dugun krisian adibide bat eduki genduan. Beraz, enpresa pribatuak, ekintzaile pribatuak ez balegoz batek daki. Beraz, ayudando así a sus conciudadanos, enpresak, alkarteak, fundazioak be apur bat, ez dabe leku larronean izten komentario horregaz. Gero, inglesa dinozu oso garrantzitsua dela, baina opetara aurkeztu gura dabenak, Euskal Herrian behintzet, euskera jakitea oso garrantzitsua da. Beraz, euskeraren aldeko keinutsu bat horbe ez litzateke lartzartu egon dugu be. Mozinoaren arira utziz, erabitako lana baino ez da itatzen. Enpresa pribatua eta enpresa publikoa. Hau da, inoren kontuko lanbideak. Norbere kabuzko lana, ekintzailetasuna, enpresa sorkuntza alde batera itzita edo taiztuta. Beraz, alde batetik, gobernu egoteak arduratuzuna eskatzen dau. Era berean honek baliabideen kudeaketa eskatzen dau. Eta baliabideak murriztuak finituak diranez gero, lehentasuna jarri behar dira. Danari laguntzak emotea, dirua eta postasuna banatzea oso polita da eta kasu batzutan guztiz beharrezkoa. Baina tamaleaz, baliabideak murriztuak diranez, kudeatu behar dira dagozan baliabideak. Lehentasunak ezarriz. Legealdi honetarako lehentasunak aspaldi jarri genduzan, eta apurkan lan aurreratzen joan gara, berau aurrera joan ahala. Adibidez, udalak badaukaz eskola materialak erosteko 150.000 euroko diru laguntza gaur berton, diru hori sartu dugu poltsara, banandu alizateko diru hori. Gazteriak eta Getxolanek alkarregaz lan egiten dabe guantet programan. Berton trebetasunak ideia proiektuak lantzen dira, ekintzailetasuna sustatuz. Aurten, guante programak hainbat barritasun dakarz, balibideak bikoiztuz, epe murriztasunak kenduz. Holan gazteek aukera gehiagukiko dabez, euren ideak aurrera ataratzeko eta euren baliabideak aurrera erabiliz, proiektuak eta lanbideak aurrera ataratzeko. Sustapen ekonomia arlotik be, hainbat eta hainbat diru daukagu sartuta edo kudeatzen dugu, bai gurea zein beste instituzioetatik etorritakoa, 2.500.000 eta 2.000 euroko dirua daukagu, ekintzailetzako, formakuntzarako, eta bai inoren kontura lan egin gura dabenako prest, herriko ekonomia sustatu ala izateko. Norberak bai bere kabuz lan egiteko, beste batzuen kontura egiteko, formakuntza, aholkularitza eta beraz, sustapen ekonomian, elkartegian, 2.000.000 kudeatzen dira honetarako, formakuntzan eta bar. Era honetan, herriko enpresak be handitu egiten badira. Jun zaitez amaitzen, mesedez. Era honetan, Getxoko enpresako beto baduaz, Bertoko enpresa be jentea kontratatu izango dabe. Eta bestetik, Susanak esan dauen moduan, guzti hau diru laguntzak hezkuntzan, unibertsitate eta Eusko Jaurlaritzaren konpetentzia da. Beraz, ez dugu baliabideak bikoiztuko.
Esker, Nerea Ijarrubia. Bueno, mozionan inguruan uste dut egokiena litzatekela Barakaldorekin hitz egitea, zen ere bertako udalak diru laguntza hauek atera ditu, igualak, beraz, kasu honetan argi dagoena da, Getxoko Ciudadanosek kopiatu egin duela. Kasu honetan hori Barakaldoko udalak ataritan jarri du 90.000 euro bideratu ditu. Ez dakigu oso ondo honen helburua, baina bitzea iruditzen zaigu orain masterrekin eta doktoratutza ikastaroekin gora eta bera aritzea udalbatza honetan. Batzuen kurrikulumen gutxikorra eta beste batzuen master berezituak ekartzen dizkigu gogora. Baina, dena den ikusten denez ohituratzarrak ez dira aldatzen eta egia zan, kasu honetan ere, Espainiar eskuina plagiokin gora eta bera dagoenean ona heltzen zaigu beste plagio bat. Argi dagoena da, gauza interesgarriak eta kopiatzea badala aukera bat, eta bide egokia izan daiteke, baina beti ere aipatzea nondik jaso den. Zure akordio proposamena eta Barakaldoko gazteen prestakuntzarako diru laguntzak arautzen duen ordenantzaren 3. puntuaren arteko desberdintasunak oso txikiak dira, txikiegiak izango genuke, subtitulos propios gehitzen duzu ezaguna egin zaigu termino hori, batzutan masterrak titulos propios no habilitantes bihurtzen baitira, eta azkenez Barakaldoko udalak ez dituela sakelekorik diruz lagunduko zehazten duela, eta zukorik kendu egin duzu. Bitzia be, kasu honetan ekartzea olako mozioa eta ez aipatzea. Guk Barakaldon baiezkoa eman genion proposamenari. Kontuan izan behar dugu Barakaldo eta Getxoko gazten egoera ezberdinak izan daitezkela. Baina horrek ez du ezan nahi noski Getxoko gazteek ez dutela laguntzarik behar. Eta uste dugu gauzak ezin direla mimetikoki ekarri udalerri batetik beste batera. Eta zuk hori egin duzu. Ona ekarri duzu modu populista eta propagandistiko batekin, eta uste dugu, gainera, are eta seriotasuna gehiago kentzen dionek ere kopia hutsa denean ikusten dugunean. Uste dugu badauzela beste bide batzuk, gauza hauek lantzeko, badaudela beste bide bat politika egiteko, eta kasu honetan uste dugu ere garrantzitsua zela ezatea Barakaldon PSek lortutako akordioari esker eraman zituztela diru laguntza horiek aurrera. Ez dugu ukatzen garrantzitsua den formakuntza jendarte kritiko eta aldundu bat eskuratzeko bidean. Formakuntza diogunean akademikoa izan daiteke, lanbide formakuntza edota ez formala, formakuntza oso zabala baita. Kontua da, eta ere aipatu duten bezala, gure ustez udalari ez dagozkion eskumenak asaltzen dituzu hemen, noski laguntza ematea garrantzitsua da, baina uste dugu hemen planteatzen dituzun zereginen artean Eusko Jaurlaritza eta Euskal Herriko Unibertsitatearen zeregina handia eta garrantzitsua dela alor honetan. Beraz, uste dugu marko hau behar handia eta beharrezkoa izango balitz agian landu ahalko litzatekeela, baina kasu honetan uste dugu bestelako bide bat jarraitu behar dela. Eta, nahiz eta Barakaldon baiezkoa eman genuen, egoera ezberdintasuna eta udalerriaren errealitatea eta bidea ere ezberdina izan dela kontuan hartuta, ezeskoa bozkatuko dugu hemen. Raquel González. Muy buenos días a todos. Desde el Partido Popular... Egun on denoi, Alderdi Popularra ados dago mozioaren kontzeptuarekin, hezkuntza gure ustez laguntza oro gutxi izan daiteke eta gaztei animatzea ikasten jarrai dezaten beti positiboa izaten da, baina zergarik gabe hau burutzea ezinezkoa da. Beraz, gukeko lankideak esaten zuen moduan, ez dakigu zenbat matrikula ordaintzen ditugun, pixkat dena nahaztuta agertzen da.
Baina, kontzeptu moduan ona da. Eta ikasturte hau dagoeneko hasi denez, gian ikasturte hau aprobetxatu dezakegu zerbait firmeago ekartzeko, finkoago ekartzeko datorren ikasturterako, eta bilduko kideek esan duten moduan, Barakaldon dagoeneko garatzen ari badira hau, kopiatu edo berformulatu dezakegu, han egiten ari direna. Zeren EAJ-ko zinegotziak esan digun moduan, gauza asko egiten dira, baina olako erako gauzak udalak ez ditu egiten. Gogoratu nahi dut, ekimen hau, 18 eta 25 urte arteko gazteentzat dela. 17.000 gazte baino gehiago dira, multzo horretan sartzen dira. Eta honek harri dugu, hezkuntzak gizarte mailan gora egiten laguntzen duelako. Bitxea da, ezkerreko alderdiek baztertu izatea, mozio hau, ideia oso kaskarrekin, eta sentitzen dut, EAJ-ari esan nahi diot, bai, Getxoko biztanleria nahiko espezializatuta dagoela, bai, baina araberean esaten dugu hori ez dela udal honi esker, beren gurasoen ahaleginari esker da hori. Egunero gazte horiek egiten duten ahaleginari esker, beren ikasketak ordaindu ahal izateko, beren matrikulak 6.000, 10.000, 20.000 euro balio esaten dute. Beren ahaleginari esker daude espezialitatuta. Bestetik, hainbat laguntza eman dira eskolarako, orduan, gazteentzat zergatik ez da laguntzarik emango, 18 eta 25 urteko gazteentzat, izan ere, beren bizitzako, hezkuntzako une giltzarri batean, une oso garrantzitsu batean daude. Era berean, esan nahi dugu, Ciudadanos taldea enpresa publikoaren alde dagoela, zerbitzu publikoen alde dagoela. Eta bitxea da, esatea hemen zerbitzuen privatizazioaz hitz egitea. Izan ere, hemen esaten da, udaleko gobernu taldea, udaleko zerbitzuen privatizazioa ari dela bultzatzen. Eta bitxea iruditzen zait, zuk niri esatea, hemen ez zaizula egokia iruditzen nik mozio honetan aipatzea alderdi publikoa babestu nahi dugula. Euskarari dagokionez, badakizue hemen laguntzak daudela euskara ikasteko eta lan eskaintza publikoak ateratzeko laguntzak daude, eta beraz hori sartzea mozioan niretzako errepikakorra izango litzateke, eta dagoeneko gitxon egiten ari den lan bat bertze errepikatza izango litzateke. Eta orain dela hilabete asko esan nuen, osoko bilkuran, ekintzaileen gainean esan nuen, babestu egin behar zirela, eta guk denbora luzean lan egin dugu ekintzaileak babesteko, eta hemen gure proposamenetako bat ere ez da gauzatu osoko bilkuran. Beraz hori guri ezin diguzu aurpegiratu. Eta gukeko zinegotziari esan nahi diogu, lanbide profesionala ez dugula aipatzen esan diguzu, baina lanbide profesionala beste adintarte batean sartzen da, eta horretarako beste eskumen batzuk behar dira. Eta ja amaitzeko, penagarria iruditzen zait, EH Bildu arazo nazionalekin edo beste arazo batuekin, autonomia erkidegoko beste arazo batzuk aipatzea, zeren gure ustez hori errespetu falta bada gure ikasleen aurrean, eta hemen beste gai batzuei buruz ari gara hitz egiten. Bueno, como veo que... Ikusten dudanez, Santiagok ez duela jartzen pinganilloa aldibereko itzulpena ulertzeko eta euskera
ez duenez oso ondo ulertzen eta agian euskara ikasteko diru laguntzak erabili beharko dituen, nik inoiz ere ez dut hitz egin zerbitzuen privatizazioaz, baizik eta enpresa pribatuek gizartean betetzen duten zereginaz. Zuk zerbitzuen privatizazioaz hitz egin duzu. Para tomar... Hemen turnote kanpo eta akabo. Zeres jarraitu... Yo no he hablado de que tu partido... Yo no he dicho que su partido, Ciudadanos... Ai, nik ez dut... Sino en su nik ez dut esan zure alderdiak zerbitzuak privatizatu dituenik, edo... Ni bakarrik esan dut, ez dut zerbitzua privatizatzeaz hitz egin. Ni bakarrik enpresez hitz egin dut. Eta ja amaitzeko, ditugun baliabideak ditugu, lehentasunak ezarri behar dira, eta erakunde bakoitzari esleitzen zaizkion eskumenen arabera jarduerak ezartzen dira. Beraz, lehentasunak ezarrita daude eta eskumenak ere bai. Beraz, Eusko Jaurlaritzak unibertsitatearekin batea, beren lana burutzen dute, eta guk gure baliabideak ezartzen ditugu zenbait ekintza burutzeko. Nik hemen luze eta zabal hitz egin dezaket gauza bakoitzari zer nolako laguntzak ematen zaizkion. Eta getxok ez baitio laguntzarik eman goi mailako ikasketentzat, hain zuzen ere horregatik da. Bakoitzak dituen eskumenengatik. Era berean, ez dugu eskumenik azpiegitura askotan, estatu mailan edo trenbide mailan. Beraz, Renferi ere ez diogu inolako ekarpenik egin, bakoitza bere eskumena ditu. Eskerrik asko, Susana Andoio. Eskerrik asko alkate jauna, nik ez nuen aukera hau aprobetxatu nahi nuen hitz egiteko, zaiteagok esaten duen moduan oinarrizko prestakuntza, Santiago aipatzen duen oinarrizko prestakuntzaren gainean. Getxoko udalean oinarrizko prestakuntzaren zerbitzua dugu hitzartuta HSekin hitzartuta eta Leioako udalarekin lankidetzan, eta udalak ikaslei laguntzak eman aldie arazoak dituzten ikaslei. Zeren mundu guztiak ez du gauza bererako balio, eta eremu oso zabal dago arazoak dituzten ikaslei laguntzeko. Hezkuntzaren arlotik ikusten dugu baliabideak urriak direla, eta ikusten dugu ikasle horiei lagundu alzaiela. Baina oinarrizko hezkuntzako ikastetxeetan tamalez arazori bizi izan dugun gurasoentzat azkenean zentro pribatuetara joan behar izaten gara, zentro publikoek gaur egun ez dute bermatzen arazoak dituzten ikasle horiek ikasketak modu egokian gauzatuko dutela. Beraz, aukera aprobetxatu dut hori izateko. Chef Holanda. Sí, una cosita. Chef Holanda, bai, gauzatxo bat bakarrik. Santiago esan duen moduan, ekimena, onak herri duzun ekimena, erabat kopiatu duzu, Barakaldoko alderdi sozialistaren ekimen bati kopiatu duzu. Eta esan zenidanean, bizkat harrituta geratu nintzen, batez ere, jasotzen dituen taulengatik, diruz lagundu daitezkeen atalengatik. Egia da alderdi sozialistak ekimen hori hartu zuen, eta irantzuketan ere ondo esan duten moduan, realitate soziologikoak oso ezberdine dira Barakaldon eta Getxon. Hori hemen ez gara txapeldunak, baina ezberdintasunak daude. Eta nik ere gehituko nuke hemen lehentasunak ezarri behar direla. Nik hemen norbaiti masterra diruz laguntza interesgarra izan daiteke, ez dakit zenbateraino premiazko izan daiteke, zuk espezializazioa hitz egiten duzu,
zen edo superespezializazioa hitz egiten duzu, eta horrek lan merkatuan txertatzea baino nire ustez kontrakoa egiten du, ez? Eta hemen aipatzen duzu, derrigorrezko, hemen gauza oso ezberdina azaltzen duzu, derrigorrezko hezkuntzari laguntzaren aldean. Da gure ustez, Euskadin zifra, eskola lagatze zifra oso txikiak daude beste autonomia erkidegoen aldean, baina edozer eskola uste sistemaren porrota adierazten du. Beraz, hori lagundu beharko litzateke. Eta orain, dirudienez, pentsiodunen artean nahiko zabalduta edo nahiko modan dago prestakuntzak egiten jarraitzea, eta ez nago hemen inorrepaitzen ari, baina nora arte iritsi gaitezke, non gera gaitezke, gure ustez lehentasunak ezarri behar dira. Beste norbaitek, a la una. Santiago Sainz. No, básicamente. Bai, bakarrik zehazteko pixka bat, eta zentratzeko irantzuk esan duenean Ciudadanos publikoaren aurka dagoela, ukatu egin dut. Sindikatuk beste aldarkapen batzuk dituzte, eta Ciudadanosek bere iritzia du, hemen udalean egin nahi duenaren gainean. Bai, hau irizpide politiko bat da, 40.000 euro ematea presoen zenidei, beren zenideak ikustea juteko espetxeetara, guk hori ez dugu babesten, baina irizpide politiko batzuk erantzuten die hori, eta etorkizuneko estrategia batzuk sarri behar dira, eta horregatik ekarri dut nik mozio hona. Gracias. Bozketara pasatzen gara, inork ez baldin badu itxaskatzen, beraz, mozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, aurka, beste guztiak, beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 127. puntuan, Ciudadanos udal taldeak aurkeztutako mozioa tutoretzapeko pisuei buruzkoa. Sí. Moción pisos tutelados. Exposición de motivos. Como todos sabemos, los ayuntamientos son la administración pública más cercana al ciudadano. Esto implica que los vecinos nos tengan como institución de referencia para la cantidad de cuestiones del día a día a las que debemos dar una respuesta, siempre en base a nuestras facultades. En cuanto a las necesidades del colectivo de la tercera edad, uno de los más vulnerables de nuestra sociedad está en el de tener un lugar digno en el que vivir. Por ello, este ayuntamiento ha llevado a cabo iniciativas que conjugan competencias de índole social y de vivienda para ofertar una serie de apartamentos tutelados a nuestros mayores que lo necesiten. A día de hoy contamos con 39 pisos tutelados en la zona de Algorta y Las Arenas Romo, unos apartamentos para personas mayores de 60 años que pueden valerse por sí mismas. Todo ello con el objeto prolongar el mantenimiento de la persona mayor en el municipio donde reside sin necesidad de internamientos, con un estilo de vida lo más similar posible a su ambiente habitual, respondiendo de esta forma a los principios de normalización e integración de la persona. Horrela, adinekoak normalizatzeko eta integratzeko printzipioak beteko dira. Alabaina, gaur egun pisu orientazei buruzko araudia erabat zaharkituta dago, tasei buruzko araudiaren erreferentzia ekonomikoai dagokienez. Izan ere, ez dira 80ko hamarkadatik aldatu. Pesetetatik eurora aldatzea izan da aldaketa bakarra konbertsio soil batekin eginak KPI kontuan izan da gabe. Hain zuzen ere, erreferentziazko dirusarren askundeari dagokion kalkuluaren ataleko 5.000 pesetako dirusarren mugari buruzari gara. Izan ere, gizarte zerbitzuak ematearen eta osasun publikoaren tasen arautzen duen udal ordenantza fiskal berrian zehazki 30,05 euroko kopurua da.
Beste alde batetik, orain existitzen ez den tasa kalkulatzeko formula bat sort dezakegu, askore progresistagoa eta bidezkoago dena, eta honako hauek kontuan izan da, erabiltzaileen kopurua, etxebizitzaren metro karratu erabilgarriak, erabiltzaileen gaitasun ekonomikoa, desgaitasun maila eta etxebizitzari aparteko zerbitzu bat gehitzeko aukera etxebizitza horiek eskain ditzakeen trastaleku eta beste zerbitzuekin, hori dela eta getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamena egiten digu. Lehenengoa, udalak konpromiso hartzea urtero eguneratzeko gizarte zerbitzuak emateran eta osasun publikoaren tasa arautzen duen udal ordenantza, hain zuzen fiskaleko referentziasko diru-sarreren hazkundearen tasa kalkulatzeko atala eta KPI-aren arabera. Bigarna, lehenengo puntua aitzat hartzen ez bada, diru-sarrera bermatzeko errenta erabiliko da zerbitzuaren eskaintzagatiko kontraprestazioa sartzeko irizpide gisa, eta gaur egungo pentsioen erreferentzia sistema. Hirugarrena, aztertzea tasa kalkulatzeko formula bat sortzea, askoz ere progresistagoa eta bidezkoa dena, danako hauek kontuan izan da, erabiltzaileen kopurua, etxebizitzaren metro karratu erabilgarriak, erabiltzailearen gaitasun ekonomikoa, desgaitasun maila eta etxebizitzari aparteko zerbitzu gehitzeko aukera etxebizitza horiek eskain ditzaketen trasteleku eta beste zerbitzuekin. Gracias. Bueno, nosotros... Gure taldeak mozio honen alde bozkatuko du, hala ere batzuk jarri ditugu. Gizarte zerbitzuak ematen eta osasun publikoaren tasa arautzeko puntuan ez dago oso argi geratzen konbertsio hori 5.000 pesetatik 50,05 eurorako konbertsio hori ez dela hor gehiagikari, ez da argi geratzen hori gehiagikeria den, ero ez, eta hori hobeto azaldu beharko litzateke. Gu eguneratze horren alde gaude, ze ikusten dugu, 50 euro bakoitzeko eguneko bat gehitzen badugu, biztan geratzen da, egune kopuru hori KPI-aren arabera ez bada egokitzen, hori erabiltzaileentzat erabiltzaileen aurka doela. Gero, oinarrezko rentaren diru-sarrerak eren puntuari dagokionez, uste dugu, langile sozialen baldintzak hobetu behar direla eta sarritan oinarrizko diru-sarren errenta erabili behar izan dutela. Hirugarren puntuan, zalantza gehiago dugu, ez da azaltzen teknikariak erabiltzearen egokitasuna, hau da, teknikariek formula honen kalkuluan esku hartzearen egokitasuna. Eta ez dugu ulertzen ere, aipatzen diren puntuan, gu badakigu getxon tutoretzapeko hainbat epizu daudela, eta baina ezberdinetakoak batzuk bikotentzatira eta beste batzuk giza bakanoentzat, eta beste batzuk egoera berezietan daude, udalak alduen tokian jarri baititu tutoretzapeko pisuak, eta ziurrenez, gizarte zerbitzuko zinegotziak erantzungo dien da moduan, esaten da, getxon ratioaren goitik garela esaten da. Gure ustez, 39 tutoretzapeko pisu gutxiegi dira. Getxoko biztanleriaren 130 60 urte baino gehiago ditu, eta gure ustez, ez bakarrik tutoretzapeko pisuen gaiai dagokionez, beste ekimen, pertsonen nagusientzako beste hainbat gairi dagokionez ere, etxebizitza komunitarioa, egoitzan egingo dena, baina baita etxebizitza komunitario pribatua zergatik ez da suspertzen hemen getxon. Ekimen irtenbide bat izan daiteke pertsona nagusientzat. Beraz, guk mozionen alde bozkatuko dugu, hala ere hauekin guztiekin, eta nabarmentzen, erabat sinesten dugula, ez dugula guretzat existiten diren tutoretzapeko pisuak gutxiegi direla, getxon. Susana deko. Espera, ya está. Egunon.
nire ustez, mozio hau ez dakit nahi zenuen moduan zentratu duzun edo ez. Esan dituzun 3 puntuai erantzungo diet. Lehenengo eta behin, jakin barko zenuke, 2/2015 legea existitzen dela desindexazioaren buruzkoa. Horrek esan nahi du, Getxoko udalean ezin ditugula tasak eguneratu KPI-aren arabera. 5. artikuluan lege horrek esaten du, tasa horiek egokitu daitezkela, baina horretarako txosten ekonomiko-finantzario zehatz bat egin beharko litzatekeela hori justifikatzeko. Tasa hori handituko balitz. Beste era batera, beste dekretu baten arabera, Euskal Sistemaren diru laguntzen kartera arautzen duenak, tutoretzapeko apartamenduen puntuan esaten du pisu horiek koordainketaren araberakoak dira. Eta hori jakin beharko zenuen moduan ordaindutako elementuak KPI-tik salbuesten dira. Botiken koordainketari gertatzen zaio moduan. Eta zuk gorapen hori esarri nahi diezu pertsona ahulenek gehiago ordaindu dezaten, ez dut ondo ulertzen. 2. puntuan, gehiago zehaztuko dut. Pertsona batek pentsio ez kontributibo bat ordaindu jasoko balu, jasotzen duen kopuruaren 8% ordaindu beharko luke tutoretzapeko pisuagatik. Pertsona horrek hilean 500 euro inguru kobratuko balu, hilean 97 euro ordaindu beharko lituzke. Horrek esan nahi du, 98ko hazkundea ezarriko litzaiokeela ordaindu behar duen kopuruari. RGI erreferentzia moduan hartu nahi baduzu, beste adibide batzuk emateko, kopuru ertain baten arabera hilean 52 euro ordainduko lituzken. Nire ustez, aldaketa horrek ez dakit nori egingo lioken mesede. Eta gero, 2. puntuari dagokionez, gure araudian esartzen den moduan, eta ez dakit denbora izan duzun hori begiratzeko, tutoretzapeko pisuak eskuratu ditzakete, soilik egoera fisiko eta psikiko hobezinan dauden pertsona nagusiek. Eta menpekotasunaren legean agertzen den moduan, beste pertsonentzat, daukaten menpekotasunaren araberako beste baliabide batzu daude. Hori, aipatu legearen 26. artikuluan aipatzen da. Era berean, beste gauza bat esan nahi duzut. Ez dugu hizkuntza bizkat findu beharko zenuke. Ez dugu desgaitasunez hitz egiten, baizik eta ezintasunez. Guk hemen esaten duzu, tasa KPI-aren arabera eguneratu beharko litzatekela, 2,2koa dela, eta zuk hori hemen aurkezten duzu, eta zure buruzagiak Madriden esaten du, hori jaitsi egin beharko litzatekela. Koherente edo eskoherente, guk egia esan ez dugu babestuko mozio hau, ez dugu aurki ikusten, baina argi utzi nahi dut Alderdi Popularrak lan egin dugula eta lanean jarraituko dugula, Gasteiz dugu adibideen moduan, gure pertsona nagusiek ahalik eta denborari gehien izan daitezen beren ohiko ingurunean bizitzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Bozketara pasatzen gara, mozioaren alde. Ciudadanos eta guk, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak aurka, EH Bildu eta Alderdi Popularrak, beraz, bertan behera geratzen da mozioa. Bai, Elena Coria, bozkaren
arrazoiak azaltzeko. Bai. Sí, nos hemos abstenido en esta moción. De motivos, bai, abstenitu gara bi arrazoirengatik. Alde batetik, dagokionean udaleko tasak berrikusiko dira eta ematen diren zerbitzuak ere berrikusiko dira eta era berean Eusko Jaurlaritzako koordainketaren dekretuaren zain gaude gai hauek guztiak arautuko dituena. Horregatik abstenitu gara. Puntura juten gara, galdezken esparrura eta zinegotxei dagokien nahi baldin badute alkateari zuzentzea galderen edo eskeren bat. Beaz, nahi baldin baduzu ese da momentua, edo bestela amaitu ematen dugu osoko bilkura. Bai? Amaitu ematen dugu osoko bilkura. Auzokideen txanda zabaltzen dugu orain, jakin bakizue egiten dugula tartetxo bat beti, ez dakite aurretik beti egiten duan moduan, galtzen dut norbaitek nahi baldin badu hitza hartu, horrela baldin bada, altzatu mesedes eskua, si alguien quiere tomar la palabra, que levante la mano, haremos un receso de 10 minutillos y tomaremos entonces la palabra, ¿de acuerdo? 10 minutuko deskantzua egingo dugu eta orduan hitza emango diegu.
Alguna prueba ya verás.
Ese es el tema, los porcentajes. La volveré a Sí, le doy el correo mejor. Sí, prefiero. Bueno, es simple, pero bueno. Pues sí. Eta datorra la ¿entiendes usted? Yo no lo entendí y no me presento entendido. Es JMG. Eso es casa. Hotmail.com. Lo pones con tu letra bonita. No, ahora lo voy a poner porque vale, pues gracias. Les doy información mía de cuántos estamos, entre los que estamos allí. Vale, vale. Similar situación y otras peculiaridades de la comunidad. Pasatu indira esandako 5 minutua, beaz, hitz emango diogu auzokideari. Le pediría, por favor, que se presente. Eskatuko nizuke mesede zure burua aurkezteko eta esateko zure izenean edo elkarteren batean edo erakunderen batean zauden eta horren izenean zatozen. Jakin behar duzu, txanda honetan alkatearekin hitz egin dezakezuela, udal araudi organikoak esartzen duen bezala. Beraz, ezin duzu alderdi politikoekin hitz egin, horiek ezin dutelako erantzun. Beraz, hausnarketaren badu helarazi nahi badiozu talderen bati, ziur nago beste uneren batean arreta emango dizutela. Hasiko naiz, ezta? Bai, esan behar diguzu nor zaren. Jose Maria Gil naiz. Jose Maria Gil Pondal naiz, eta nire izenean nator, baina adostu egin dut ona etortzea auzokide batzuekin. Soilik adostu egin dugu gai hau ona ekartzea. Hala ere, nire ordez nator, nire izenean bakarrik. Beraz, hasiko naiz, ezta? Bai. Irakurriko dut, idatzita daukadalako Jose Maria Gil Pondal naiz, eta getxoko herritarra naiz, eta tutoretxapeko apartamentu batean bizi naiz orain dela 2 urte. Apartamentu horretara eraman ninduten, Lope de Vega 12 edo 12 zenbakiko beste leku batetik, 2012tik bizi nintzen bertan. Eta lekuz aldatu ninduten eraitziko zituztelako apartamentu horiek eta Ibar Nagusien etxearekin partekatzen genituen apartamentu horiek. Hortik gutxira, hau da lekuz aldatu eta gutxira, auzokide guztiok izan genuen arazo berbera, hau da, azaldu ziguten kopurua aldatuko zela, hau da, etxe bizitza horretan egoteagatik ordaintzen genuena aldatuko zela, eta nire kasuan bikoiztu egin zen ordura arte ordaintzen nuen kopurua eta ados ez negoela adierazi nien. Izan ere, egoera bidegabea eta desegokia iruditzen zitzaidan, eta alegazioi erantzunez, esan zidaten zenbateko hori formula baten arabera kalkulatu zela, eta formula hori erabiltzen zela 1985-tik hain zuzen ere, eta formula hori zehatz mehatz eta beren beregi esarri zen tutoretxapeko apartamentuak kobratzeko Lope de Vega 12ko apartamentuetan. Izan ere hori ziren existitzen ziren bakarrak eta 1982an inauguratu ziren. Formulari dagokionez, esan beharra dago, formula hori aplikatzen zela unitate familiarraren tamainaren arabera, hau da, apartamentua okupatzen zuen familiaren arabera eta prezio publikoa eta tasa esartzen zen formula horren emaitzarekin. Eta formula horrek esartzen zuen
familia unitatearen diru sarreren arabera, zein izango zen familia horrek ordaindu beharreko zenbatekoa kasu bakoitzean. Hala formulak esartzen zuen zenbatekoa zen kopuru hori bat aldakorra eta bestea alda ezina. Eta 100% aplikatzen zen, 100% diru sarrera guztien gainean eta bestea gehitzen zitzaion aldagarria gehituz eta 100% igotzen zen 5.000 pesetako frakzio bakoitzean. Eta soldata oinarri bat esartzen zen eta gutxiengoa esartzen zen segokion gizarte laguntzailearen arabera. Eta hori esaten dut kasu bakoitzean beste bat izan zitekeelako. Hala formula hori erabili eginda azkenengo 20 urteotan eta aldaketa bakarra egonda. Hasieran 5.000 peseta ziren eta orain 1.000 euro ingurukoa da laguntza hori zati bakoitzeko eta progresibitate maila asko areagotu da eta zenbatekoa nabarmen handitu da eta ez dauka inolako mugarik eta hala badagokio urteko 12.000 euroko diru sarrerak baditu 8 euro ordaintzen ditu metro karratu bakoitzeko eta babes ofizialeko etxe bizitzetan alokairu araubidean 8 euro ordaintzen dira. Baldintza hauetan alokairua esen egokia, bidegabea zen eta bere helburuaren aurkakoa egiten zuen. Horregatik guztiagatik udalari jakinarazi nion eta berrikusteko eskatu nion joan den urtean eta hemen daukat eskaera berrikuspena oso erraza zen. 30 euro horiek aldatzeko eskatu nuen. IPCA hasi zen eta 60 igo zen, beraz berakada nabarmena zen eta oinarria diru sarrerak bermatzeko errentaren araberakoa zen. Hala, eguneratzeko aukera aipatu zidaten eta ona etorri naiz eguneraketa horren eskaera berriz egiteko oso simplea da, keltxe egureni bidali nion, ez dakit orden, baina suposatzen dut hemen egongo dela, eta eskatu nion formula berrikusteko eta berrikuspena harin egiteko eskatu nuen eta eskatzen dut. Espero dut nire interesen aldekoa izatea berrikuspen hori, baita nire usokideen aldekoa ere. Izan ere, negatiboki ukitu gaitu horrek, igoera horrek eta azalpen bat eskatu nahi dut. Gustatuko litzaidake ukitutako pertsonei azalpen bat ematea. Izan ere, ahultasun egoeran eta baztertzeko arriskuan gaude eta uste dut diligentzia falta egon dela eta horregatik barrokamena eskatzea gustatuko litzaidake. Hauze da gaia eta gutuna eman ahal dizuet baita eskaera ere. Bai, jesar zaitezke eta berehala erantzungo dizut. Nik ez daukat inolako arazorik eta saldutako kasu zehatza jorra dezaket, baina beste goera bat ezagutzen dut eta hemen daukat, zuzenean imeiez bidali didatelako eta zure aldarrikapenak zilegi dira, errespeta daitezke noski, baina udalak ezagutzen ditu, gainera arartekoak horien berri ditu eta ez hori bakarrik izan ere, epaitegietara ere jo duzu eta prozedura judiziala eskatu duzu eta ebatzi egin da. 2018ko ekainaren 14ko epai baten bidez ebatzi egin da eta epai hori daukat hemen aurrean eta apur bat aztertu ahal izan dut eta ematen du oso sakon sartzen dela zure egoera pertsonalean, zeintzuk diren zuen diru sarrerak, nolakoa den bizi zen apartamentua eta batez ere egiaztatzen da ordenantza ondo aplikatzen dela tutoretzapeko apartamentuei dagokienez, izan ere gai horren inguruan eztabaidatu dugu hemen eta esan bezala epai horrek sakonki aztertzen du kasu zehatz hau, aplikazioaren sede den objektua oso sakon aztertzen da eta azkenean ezetsi egin dira zure reklamazioak. Beraz, bai udala, bai erabiltzaileak, bai gizartea oro har, aplikazioa bete behar dugu, dagokion ordenantza bete behar dugu eta irakurketa eta interpretazio bat egin dira ordenantza horren gainean eta gainera epaitegiek, auzitegi batek, zehazki berretsi egin du. Beraz, hortik aurrera nik ez daukat inolako arazorik zure kasua aztertzeko, baina epaia irmoa da eta hemen dago, eman da, epaia zuk errekurtso bat aurkeztu duzu horren aurrean, zilegi da eta eskubidea daukazu. Baina epaiak esaten duena oso argia da. Udalak behar bezala aplikatu du ordenantza
apartamentu horiek arautzen dituen ordenantzaren tasari dagokionez eta hortik aurrera presnago entzuteko, beste uneren batean bil gaitezke, baina oso argi dago gaia, eztabaidatu egin da eta behar den tokian argitu da. Gainera, ezin da harago joan eta auzitegiek esaten dutena oso argia eta irmoa da eta ezin gara harago joan. Baiesten badira, hau da reklamazioak baietxiko balira, udalak bete beharko lituzke, nola ez? Mikrofonoa erabili beharko luke interpreteok interpretatu alizateko, mesedez. Sí, yo lo escucho. Bai, entzun dezakete esaten duzuna. El juez no entra en la cuantificación. Epaileak ez du zenbaketa egiten eta abokatuak ohartarazi zidan ezin nuela asko lortu eta bihotz-bihotzez esaten dut arartekoak ez zuela ondo ulertu, baina epaileak esaten du epaileak ez duela zenbatekoa eta kontu ekonomikoa aztertuko, hau da, ez duela aztertuko behar bezala aplikatuko den edo ez arartekoak hori egin zuen eta epaileak irakurri behar dira, epai guztiak bezala zen, noski, eta osorik irakurri behar dira, hau ez dizut leporatzen, baina nik uste dut ñabardura hori garrantzitsua dela, hau da, esan bezala, ezin da apelatu, epaia horrela bukatu zen, baina beste kide batek aurkeztuko du eta espero dut emaitza onuragarriagoa izatea niretzat. Mila esker.